publikoaren eskubian edo ezkerrean? Eskubian. Esaten diazuna. Zul diabro, zara. Bederatzi terdiak, hasiko gara, puntual, ongi etorri guztioi. Lehen ostiralean egin genuen Udako Euskal Unibertsitateko udako ikastaroen hasierako jardunaldia, hau da, lehenengo ikastaro jardunaldia. Ongi etorri Iruñara, ongi etorri Udako Euskal Unibertsitatearen izenean. Nire lehenengo aurkezpen honetan, nik 3 gauza markatu nahi ditut. Lehenengoa, UEUk apostu egiten duela presentzialitatearen alde. Momentu hontan, Mariluz Estebanek esaten duen bezala, presentzialitatea politikoa da. Argi daukagu, harreman presentzial honetatik komunikazioa osoagoa dela, elkarrekintza beteagoa, gure ikastaroetan, presentzialitate honetan, irakasle eta ikasle paperak lausotu egiten direla eta ikasle bihurtzen da irakasle eta irakasle ikasle ere, badakigu trukerako, elkartrukerako eta gogoetarako plano berezia dela hau. Horregatik antolatzen dugu hau, honela presentzialean, eta horrela leiho guztiak zabalik, distantziak markatuta eta bar, presentzialen egiten dugu, emaitza onak lortu nahi ditugulako. Azpimarratu nahi dudan bigarren puntua da kontestualizatea, kontestuan jartzea. Ikastaro hau Udako Euskal Unibertsitateko jarduerarekin. Udako Euskal Unibertsitatean landu du gai hau, euskalgintza eta ekonomia soziala, eta orain bertanik egon gara ikusten, inguma eder horretan, bilatu dugu ekonomia soziala eta azaldutu zaizkigu 21 ikastaro, liburu, artikulu eta bar. Bilatu dugu gizarte ekonomia eta azaldu zaizkigu beste 22. Horien artean 4 liburu. Ez da lehenengo aldiz honetaz hitz egiten dela. 1975an bazegoen liburu bat gizarte ekonomia aritzen zana, ekologia eta ez dakiz zer, gero beste liburu dut azaltzen da 2001an eta hirugarrena 2010an. Ekonomia sozialari buruz daukagun lehenengo liburua 2004koa dela. Orduan, bagoaz, 2021an beste urraz bat egiten dugu jardunaldi honekin. Eta jardunaldi hau ere lotuta dago Udako ikastaroekin. Udako ikastaroan dauzkagu 23 ikastaro. Eta horietatik 5 dira jardunaldi. Bat hizkuntzalariekin, beste bat dokumentalistekin, baina beste 3 lotuta ikusten ditut nik. Lehen ostiralean ikusi genuen herrigintza eta akademia. Herrigintzatik akademiara eta akademiatik herrigintzara. Hor, gogoeta politak egon ziren, eta adibide onak praktikan eramateko ekonomia herrigintzara, unibertsitatera, eta baita teorizazio mailan ere gauza politak esan zituen Ekai Txapartegik, eta Ekai Txapartegik aipatzen zituen 4 familia egon direla gure historia hurbilean euskara eta herrigintza, euskara eta akademia lantzeko. Polita izan zen, definitzen zituela Jose Azurmendiren liburu batekin azaltzen zuen horietako bakoitza, eta horietako bakoitzan jartzen zuela persona bat. Aipatzen zuen Txillardegi, Santa Maria, Arizmendiarreta eta Gandiaga. Hor bazegoen berarentzat
gure lan hildo hau lantzeko, Arizmende Arrieta, ekonomiaren inguruan, ekonomia interesa, ekonomia soziala, badaukala zer ikusirik ere Euskal Unibertsitate sortzeko prozesu honetan. Baina lotu nahi dut ere jakin jardunaldiarekin. Hori izango da, udako ikastaroen azken jardunaldia, uztailaren 15 eta 16an, Usurbilen, eta gaia izango da krisi klimatikoa, krisi soziala, eta desaskuntzaz hitz egingo da hortan. Ona da, ikustea UEU modu dinamikoan gizarteratzen dituela gaiak, benetako kezka direnak gizartean, eta lantzen ditugula akademiatik, metodo zientifiko, unibertsitatearekin, eztabaidarekin gogoeta eginez. Horregatik oso gustora gaude. Hori izan da, horrela kokatuta jardunaldi hau, nik bukatzeko 3. puntua eskerrak emotea. Eskerrak emotea, Gezki institutuari, Gezki ikerketa taldeari, kontseiluari, eta honen atzetik ibili zareten antolatzaile nagusiei badakit ibili zaretela, Aitor, Enekoitz, baita Unai ere ibili dela fuerte, zuei esker eta UEUko langilei ere. Lehenko ostiralean ere azpimarratzen genuen, etorri gara denok 9:30, dana prest, baina matrikulazio kontua eta hau dana prestatzea eta bar, ikaragarria da. Nik uste dut baldintza egokia dauzkagula gogoeta horri patxadaz egiteko. Mila esker guztioi. Eta orain, hemen mailan ezaguna gara danok, Aitor Bengoetxeari emango diotitza. Hor daukazu edo? Bai, eskerrik asko. Aitor Bengoetxea, Gezki Instituto, Gezki ikerketa taldearen dinamizatzaile nagusia da bera. Bai, eskerrik asko, Kepa. Bueno, egunon guztiei, hitz gutxi batzuk, lehenik eta behin postasuna adierazteko ekitaldi honen inguruan, gaur elkartzen ditugun bi elementu horien artean, ekonomia soziala eta euskalgintza, formalki gatoz bi alde horietatik, ekonomia sozialetik, Gezki institutokok, baina baita ere euskalgintzan ari garain bat, gure instituto honetan, gizarte ekonomia edo ekonomia soziala aritzen gera ikerketan eta irakaskuntzan, gera 25 bat kide, gutxi gara bera erdi bana ekonomilariak eta juristak, eta orduan, aspalditik geneukan mai gainean gure gogoeta hasten zanak konstatazio batetik, hain zuzen ere, euskalgintzako hainbat eta hainbat eragilek, ia denak, erabiltzen zituztela beraien ekonomi geruza, nolabait, zala gizarte ekonomiakoa, ezta? Hori, esaten dudan bezala, jaetzan balorazio bat, konstatazio bat baizik, ezta? Euskalgintzan aurkitzen ditugu, fundazioak, elkarteak, kooperatibak, lan sozietateak, gainera ez bakarrik gizarte ekonomia, baizik eta gizarte ekonomiako figura desberdinak, ez? Bueno, orduan horrek, eramaten gintuen urrengo galderara zen, zergatik, ez? Zergatik gizarte ekonomiak zergatik euskalgintzako agentek aukeratzen dituzte gizarte ekonomiako formula desberdinak, beraien euskalgintza, beraien ekimena, aurrera eramateko ikuspegi ekonomikotik, ezta? Ekonomikotik eta baita ere juridikotik ekimenen forma juridikoa aukeratzerakoan, ezta? Bueno, ikusten genuen, azkenean, gizarte ekonomiaren idea nagusia izan da, publiko eta pribatuen artean hor sortzen den hirugarren aukera bat edo nolabait, ikusten genuen nabarmena zan, euskalgintza izanik funtsean
herri ekimena edo gizarte ekimena, ez zuela ondo enkajatzen sektore pribatu ortodoxoan, irabazi asmoak bultzatzen duen sektore pribatuan ez zuela ondo enkajatzen, hain zuzen ere bere helburu nagusia izanik soziala euskalgintza, eta baita ere ez zuela ondo enkajatzen, guztiz ondo enkajatzen sektore publikoan, gehiago arrazoi politikoen gaitik, esan nahi dut, euskalgintzako ekimen bat aurrera eramaten bada, eta bere asmoa baldin bada Euskal Herri osoa besarkatzea, une honetan geruza publiko batekin ezin da. Euskal Herriak ez dauka aitorpen juridiko, Euskal Herri osoak bere osotasunan ez dauka aitorpen juridiko publiko bat, une honetan beraz geruza publiko bat Euskal Herri osoko ekimen batean ezinezkoa da. Orduan, nahiko nabarmena zen, ondo enkagatzen zuela maila teoriko horretan herri ekimen bat aurrera eramateko gizarte ekonomiak, ezta? Eta planteatzen genuen bideo hori jorratzea interesgarri iruditzen zitzaigun eta gainera askotan landu gabeko ikuspegia, ezta? Euskalgintzaren muina noski da, euskararen sustapena, hor dago hizkuntza bera eta herri izaera eta identitatea eta kultura. Aldiz, ekonomi ikuspegitik, euskalgintzako agentek ekonomi ikuspegitik zer motako geruza ekonomiko edo ekimen ekonomikoa diren, ikusten genuen hori ez dela inbeste aztertu, ez dela inbeste landu. Eta horrek animatu gintuen antolatzera duela 2 urte jardunaldi bat UEUn bertan eta gaur hau bera. Duela 2 urte egin genuen kooperatibak, ikastolak eta kooperatibak bi elementu horiek uztartu genituen, uste dugu aberasgarria izan zela ekitaldi hori, egin genuen ariketa bat 7 printzipio kooperatibo unibertsalak jarri mahai gainean eta ikastolei eskatu bakoitzaren inguruan erretratatzeko nolabait, ezta? Euskalgintzak nola praktikatzen duten 7 printzipio kooperatiboen artean banan eskatu genien eta egin genuen. Orduan, gero pentsatu genuen jauzi bat egitea ikastoletatik euskalgintzara eta kooperatibismotik gizarte ekonomiara. Eta puzleak oso ondo enkajatzen zigun, esan bezala gizarte ekonomiako eragile iaia guztiak, euskalgintzako eragile iaia guztiak gizarte ekonomiako formulak dituztelako, eta ideia horrek ekarri gaitu nolabait gaurko ekitaldi honetara, ezta? Orduan, guretzat, oso pozgarria da, Kepak eskerrak eman ditu, kasu honetan, ekimen hau josi dute batez ere, Iker Salaberriak, Unai del Burgok eta Ekoitzetxe Zarretak, eskerrak bereziki Iruroi, eta bukatu nahi dut, esan dut oantxe, euskalgintza trinkotzen duen edo euskalgintza komunean duen ikuspegi ekonomiko hori gutxi landu dela, gizarte ekonomiak baita ere batutzen du, nolabait elkartzen du euskalgintza, hori gutxi landu da, baina oraindik gutxiago landu den beste elementua jarri nahiko nuke mahai gainean, eta da, gaurko idea nagusia izanik eta gaurko jardunaldiaren leloan ere hori dago, gizarte ekonomia euskalgintzari laguntzeko tresna bezala, edo gizarte ekonomia euskalgintza garatzeko lanabes bezala, baina baita ere buelta eman nahi nion norabide horri, hain zuzen ere euskalgintzak baita ere laguntzen dio eta elikatzen du gizarte ekonomia. Euskalgintzak laguntzen dio euskal gizarte ekonomiari. Guri gizarte ekonomiaren ikuspegitik laguntzen digu baita ere Euskal Herria mapan kokatzen. Gaudenean adibidez kooperatibismoari buruzko topagune topagune zabal batean, baudela gutxi gertatu zitzaigun, mundu mailakoa, adibidez, oso ondo datorkigu aipatzea adibide bezala, eta ez nola nahiko adibide, Europako kooperatibak, Europa mailako kooperatibak, Europako estatu bat, baina gehiagotan implantatua duen kooperatibak, momentu honetan bakarrik 12 inguru dago, eta Europako kooperatiba sortzeko aukera zabaldu zen 2003an. Ia 20 urtetan sortu dira 12 inguru bakarrik. Eta bat da Euskal Herriko ikastolak kooperatiba. Esan nahi dut,
euskalgintzaren dinamika horrek gizarte ekonomia bezala guri ere laguntzen digu ditugulako bertan adibide oso onak eta erreferentzialak, ezta? Beraz, euskalgintzak gizarte ekonomiak balio baldin badu elikatzeko euskalgintza, baita ere euskalgintzak balio du elikatzeko eta bultzatzeko euskal gizarte ekonomia, bai? Eta bukatzeko, hasien izen moduan, esatea, guretzat oso pozgarria dela hau, euskalgintza eta gizarte ekonomiaren artean, nahiko genuke jardunaldi honek laguntzeko euskalgintza eta gizarte ekonomiaren artean zubi hori sendotzen, bi norabidetako zubia izan dadila, bi norabidetakoa, aipatzen nuen ideiaren hildotik, eta horretan lagundu nahiko genuke, bai? Zubi hori sendotu eta zubi horretako trafikoa suspertzen euskalgintza eta gizarte ekonomiak elkar laguntzeko nolabait, bai? Mi esker guztiei. Hanka bada gizarte ekonomia, beste hanka da euskalgintza. Eta gurekin daukagu euskalgintzaren kontseiluko Paul Bilbao. Egun guztioi eta mi esker gaur hona bertaratzeagatik. Lehenik eta behin nola ez, zorionak UEuri. Beste urte batez, euskaraz biziren komunitateari alako ikastorak eskaintzeagatik, ez? Pandemia, aurten ere komunitatea sendotzeko, trinkotzeko eta aberasteko egin diguzuen eskaintzaren gatik, eskerrik asko. Eta zorionak ematetik, eskerrak ematera, gaizkiri, bidaia honetan bidaide izateko aukera eskaini diguzuelako, eta zuekin ikasten usteagatik. Dute, elkarren gandik ikasi dugula, baina guretzat bai aukera izan da zuekin ikasteko. Aipatu du Xabierrek, eta egia da ez, euskalgintza baduela ekonomia sozialaren nolabait berezko ezaugarri, ez genean euskalgintzatik sortzen ditugun ondasunak edo proiektuak pertsonen beharrak asetzeko diela. Gure kasuan gainera, egoera gutxituan dagoen hizkuntza komunitate bati beharrak asetzekoak. Eta horrexegatik hori ere aipatu da, gainditzen dugu publiko-pribatu dikotomia hori, ez? Beste esparru batean kokatzen dugu euskalgintza. Eta agian hori da bere ezaugarri nagusietako bat, ezta? Eta horregatik ere badugu berezkoa gure izaera komunitarioa. Egia da, gaurko topaketen helburua ez dela horren beste gurea berezkoa izan daiteken ezaugarri horretaz gehiagitz egitea, edo hori berrestea baizik eta nik uste dut hori da gaurko jardunaldiek, egin dezaketen ekarpena, barrunazko begirada bat lantzea ekarriko dutela jardunaldiek. Gure antolaketa ereduen inguruan gogoeta egitea, praktikak partekatzea, praktikaneko desberdinak bai eremuen aldetik, bai izaen aldetik izango dela, eta nola ez, balio dezala honek ere aurrerantzean, sor litezkeen ekimene bateratuik begira, nola baiteko ernamuina izatea. Kontseiluaren ere esploratzeko eremua da honakoa, eta guretzat ere oso baliagarria izango da gure erronkei aurre egiteko ekonomia sozialaren tresnak identifikatzea. Gaina kontseilua hitz egiten da, ez bakarrik kontseilua erakunde bezala, baizik eta parte hartuko duten eragile gehienak ere bazkide ditugu, orduan kontseilua beranitasun horretan horretarako izan daitezke baliagarriak, edo izango dira baliagarriak gaurko jardunaldiak. Amaitzeko, badakizue, orain dela bilaste, kontseiluak hildo berri bat, fase berri batekin zion, orduan esaten genuen batu zaldatu, alako filosofia batekin hasi garela lanean. Esaten genuen, gizarte kohesionatu, justu eta berdinzalea lortzeko nahitaezkoa dela hizkuntza politiketan modu bateratua jokatzea eta hizkuntza erdigunera ekartzea. Eta iruditzen zaitonek, trabentzia bada ere, badakan nolabaiteko antzekotasunik, ez da, nik ez duarako zalantzarik hori euskara ardatz izango duen gizarte kohesionatu, justu eta berdinzali horrek nahitaezkoa izango duela ekonomia soziala, horre beste izen ondo jar diezaiokegu, ekonomia soziala eraldatzailea,
beste ardaz bat izatea. Eta horre euskalgintzak badu zer esan eta noski badugu zer egin. Hortuaz, balio dezala gaurko jardunaldiak elkarrekinez batu aldatzeko, alegia eraldatzeko. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Paul, eta bai argi dago hori batu aldatu aplikatu daitekela oso ondo. Eskerrik asko, eta bueno, besterik gabe pasatzen gara ja programarekin aurrera, eta 10:00 daukagu beste hitzaldi bat, eta venga. Zer garbitu behar da, maiak, balkiak, demostrado contactos desde la denbora kontrolatzen ez du? Ba, alkate, Bai. hartu daukatu, eratxita daukatu zek. Nik eskatuko izut, kontrolatzeko, neria, hala. Egunon, guztioi, entzuten da? Ekonomia sozialaren tresnak euskalgintzaren erronken aurrean. Ekonomia sozialaren norabidea euskalgintzaren bidegurutzetan. Provokazio hutsa da, aitortuko didazue nolabait hasi behar eta termino hauetan hastea. Nik Euskadin rock'n'rollak ez duela dirurik emanen esaten hasi nahi nuen. Baina adorea falta. Eta erronkez eta tresnez aritu behar. Euskalgintzaren erronkez zer ote dakigu ba gezkiko kideok. Eta ekonomia sozialarena salbamendurako taula bat ote da ba euskalgintzarentzat. Barkatuko diguzue berriz gure torpezia. Eta hala ere, hain gaizki hasita ere, zer nolako harrera beroa jaso dugun zue guztien aldetik. Nolako prestutasuna eta animoa sumatu dugun zuei egindako gonbite deien erantzunetan. Gaia agian guk aurreikusi baino gertukoago duzuen seinale. Asmatu ote dugu ba, zuetariko asko eta askoren burutan zegoen ideia bat mahai gaineratzen. Jardunaldia irudikatzen hasi ginenean abia puntuko intuizio batek bultzatzen gituen. Ekonomia soziala eta euskalgintza eta ekonomia soziala hain gertu eta hain urrun posible alda. Ekonomia sozialaz jardutean nor oroitzen da euskeraren biziraupena eta biziberritzea helburu herri honetan abian jarritako ehundaka eta ehundaka ekimenez. Eta alde erantzira ere, euskalgintzak inoiz sentitu aldu bere identitate ikur gisa ekonomia sozialeko ekimen izatearena. Inoiz galde egin ote dio bere buruari, berak eusten duen jarduera ekonomikoa ekonomia sozialekoa ote den. Hobe genuke agian bideari hasieratik berrekitea berriz. Ekonomia sozialaren norabideaz eta euskalgintzaren erronkez baino jardun dezagun ba bi horiek egindako bideen gurutzaketez, bat egin duten unez, elkar topatu duten okazioez. Pentsatzen jarri orduko zenbaezinak dira kasi bat egite horiek. Zenbat euskera, kultur eta hizkuntza ekimen izan dira lagunduak herri edo eskualde mailako kooperatiben aldetik. Zenbat kooperatiba izan dira halaber aitzindari lan mundua euskalduntzeko estrategien aplikazioan. Zenbat eta zenbatean eutsi diete garaizailei kooperatibek elkar harturik, eta zenbatean aritzen zarete horrela euskalgintzako eragileak. Eta elkartez zer esan?
Ba al da euskalgintza osoan enpresa bakar bat, elkarte bat izaten hasi ez dena. Intuizioak utxik egiten ez badigu, elkarren oso gertuko esperientziak izan direla esan behar genuke aurrena. Baina nola liteke orduan, elkarrengandik horren gertu izanik, elkarri bizkar emanda aritzea. Utzidazue ausardia handia ez bada, lehen hipotesi bat mai gaineratzen. Ez da bai izango hizkuntza ezberdinetan hitz egiten dugula euskalgintza eta ekonomia sozialako eragileek. Gaur arte bederen. Euskalgintzak euskeraz diharduela esan da, ez dut deskubrimendu kolosalik egingo biztan denez. Maialenek ordea, euskeraz egitetik, euskeratik egitera gonbidatu gintuen. Zerbait egitik esan izango zuen. Ekonomia sozialak berriz guk nahi baino gutxiagotan egin izan du eta egiten du oraindik ere euskeraz, dana esan behar bada. Tira, ekonomia sozialaren baitan ahots asko eta askotarikoak direla ere aitortu behar genuke lehenik. Baina askotariko ahots horiek bat egitea lortu dute nolabait, oinarrizko sinfonia edo letra batean. Pertsonak eta komunitateak ekimen ekonomikoen erdigunean jarri nahi izan dituen proposamena da ekonomia sozialarena ezer izatekotan. Euskal Herriko ekonomia sozialaren kontakizuna oso loturik agertzen zaigu kooperatibismoari. Bereziki azken mende erdi pasatxoan arrasateko mugimenduak gorpuztu duen finantza, industria eta zerbitzuen sektoreko esperientziari. Baina gureak dira oro bat, jendarteak integratzen asmatu ez eta egoerarik zaurgarrienak bizi dituzten pertsonak ahalduntzeko abian jarritako laneratze enpresa edo enplegu babestuko ekimenak ere. Mozkin asmorik gabekoak gehienak. Badira gainera elkarte eta fundazio milaka batzuk ere gure herrian, milaka batzuk esan dut. Elkartegintzaren paradisua baita gure herri hau. Hainbeste ze erregistroak berak ere ez daki horietako zenbat dauden bizirik eta zenbat hilik. Mutualitatez eta arrantzalen kofradiez ahaztu gabe, noski, inork arrantzarik egin nahi balu ur horietan. Izaera juridiko ezberdinak har ditzakete ekonomia sozialeko eragilek, baina funtsean partekaturiko balio definitu batzuk bereizten dituzte bestelako kapital enpresetatik. Finean zertaz dihardugu. Lehenik, pertsonak eta helburu sozialak kapital pilaketaren aurretik lehenesten dituzten ekimen kolektiboez ari gara. Ideia bikoitza ari gara uztartzen, argi gerabedi, pertsonak eta beren duintasuna erdigunean jartzen duten ekimen kolektiboak. Taldetasuna eta norbanakoaren arteko oreka osasungarri bat helburu dutenak. Bigarren, ekoizpen eta kontsumo komunitatez ari gara. Elkartasun eta berdintasun mekanismo landuen bitartez indarturiko komunitatez. Eta komunitate horiek beren ingurune eta herriarekiko agertzen duten konpromisoaz. Derrigorrezko konpromisoaz, ez borondate hutsean oinarriturikoaz. Pertsonak edo helburu sozialak erdigunean jarri, komunitateak sendotu eta ahaldunduz. Horrela mintzo da ekonomia soziala bere buruaz. Eta izan da berau enplegu sortzaile eta modu horretan aukera emaile. Eta izan da bide beretik aberastasun sortzaile eta aberastasun banatzaile. Eta modu horretan aukera berdintzaile. Eta izan dira horiek beren xumean lankidetza eta demokrazia eskolak ere. Beren aurrerapen eta irakaspen handiekin, baina baita beren desbideratze are handiagoekin ere. Izan direlako ere bide mortuetara heldu diren zenbait, eta saiakera horretan hilik edo guztiz itxuraldaturik geratu diren beste zenbait ere. Izan direnez, herri mugimendu edo elkartegintza logikatik abiatu eta merkatuak irentsita edo estatuak bere eginda, kasi indargabetuak geratu diren ekimenak ere. Denetik dagoela gurean. Baina badira halaber, azken urtetan herri honek duen lankidetzaren lur ongarritutik sorturiko esperientzia gazteak, eraberritzaileak, eraldatzaileak.
Ekonomia soziala merkatu logikak irenste bidean zela salatu eta bizitza jarri dutenak erdigunean, bide gurutzearen erdi-erdian. Kooperatibismo zaharrak ebatzi nahi zuen dilema ez hain zaharrura, lana versus kapitalarena, kapitala versus bizitza terminoetan bir formulatzen asmatu dutenak, ur berria dakarten olatuak. Eskatu digutenak gure eguneroko praktiken gaineko ardura har dezagun, hoiek berrikusi eta gizarte eraldaketaren lorratzean jartzeko. Eta bide horretan laguntzeko kudeaketa erraminta konkretuak garatu dituztenak. Ekonomia sozialeko eragileen eginkizun politikoa berrindartu nahi dutenak. Enpresak antolatzeko bestelako moduak proposatzeaz harago, jendarte eredu berri baten ernamuin izan nahi duten praktika konkretuak plazaratu dituztenak. Ekonomia sozial eta solidarioa edo eraldatzailea izendapenak hartuta, kezka, erronka eta kontakizun berrituak agertu zaizkigu azken 10-15 urteetan. Eta hor gaude. Bide gurutzean, seinalei errotulu berria jarri eta lehen pausoak ematen, pauso baldarrez, baina txerrik itxarraga. Euskalgintzak ordea nola hitz egiten du ba euskeraz eta euskaratik. Topagunez diarduzue, hizkuntza eskubideez, arnasgunez, euskaldunez, hezkuntza eraldatzaileaz, kulturgintzaz, auzolanaz, balioen transmisioaz, berrikuntza sozialaz, komunitateaz, plaza berreskuratzeaz, euskarari puzka aritzeaz, hegoaldeko uzta, euskeraz egituratutiko proiektu eraldatzaileak sustatzeaz mendebaldeko faktoria. Egun apur batean. Itzultzailerik baldao zuen artean. Kontakizun horiek ekonomia sozialaren itzulpengintza zerbitzutik pasaz gero, zein litzateke geratuko litzaigun testua. Hizkuntzaren biziberritzea helburu nagusi edo ia bakar duten ekimenok, ez aldute ba pertsona eta helburu soziala kapital pilaketaren aurretik lehen esten. Jakina, rock'n'rollak ez duela dirurik ematen esaten hasi nahi nuela abisatu dizuet eta horretaran entorren. Euskal hizkuntz komunitatea txikia baita merkatu globalen garaian, ez gara, ez high-tech, ez fintech, ez foodtech, baina komunitatea gara. Komunitate errotua, sentitua, irudikatua eta engaiatua. Eta komunitateren beharrak asetzea gailentzen zaigu beti merkatu kuotak handitzearen aurretik. Esan gabe doa, euskalgintzako ekimen ekonomiko guztien erroan, euskararen aldeko gizarte mugimendu antolatua dagoela beti. Eta esan beharrik ez dago, hortik datorrenak, lezioa, ikasita dakarrela, konpromisoaz, lan militanteaz, kolektiboki pentsatzeaz eta antolatzeaz, elkartasuna sustatzeaz. Esan gabe ere, agerikoa baita, ekonomia mota honen helburu nagusia ez dela mozkin asmoa. Ezpada galera asmorik gabekoa izatea, alden kasu guztietan behintzat. Baina egon beste apur batez, eta esan gabeko hiek esaten hasiko bagina, eta rock'n'rollak azkenean dirurik emango balu. Utzi dazue bigarren eta azken atrebentzia batekin amaitzen nire hitzartzea. Eta ekonomia sozialarenak diren errelatoak, legitimazio diskurtsoak, baliatuko bagenitu euskalgintzaren ekimen ekonomikoei zentzu berritua emateko. Eta hori eginez, zentzu berri bat emango bagenio ekonomia sozialari berari ere. Dena ez dira hitzak ordea, ekintzek halako pisua duten herri honetan. Euskalgintzak berezkoa du zen ekintzailea, zen berritzailea. Eta ekimen berriok ekonomia sozialeko formulen bitartez antolatuko bagenitu, areago oraindik, ekonomia sozialarenak diren interkooperazio logiken bitartez ureztatu eta indartuko bagenitu. Euskalgintzaren baitako merkatu sozial moduko bat lehen etxiz, elkarri alik eta
gehien erosi eta salduko bagenio, eta gainera lankidetza honen izaera politikoan indarregin, eta uztartuko bagenu euskalgintza ekonomia sozialarekin, beronen baitan erreferentziazkoak diren egitasmo ezberdinekin, dela energia berriztagarrien ekoizpen eta banaketarako kooperatibetako kide eginez, edo gure aurrezki eta inbertsio almena finantza etikoetara bideratuz, gure elikadura premiak ekoizpen agroekologikoari lotuz, edo zaurgarritasun egoera larrienean diren kolektiboak ahalduntzeko lan egitasmoak eskainiz. Euskalgintza subjektu aktiboa balitz bere jardute esparru ezberdinetan, herritar ororen integrazioa ahalduntzea eta burujabetza maila hobetuko luketen dinamikak sustatzen. Hau ote da Maialen ekonomia euskeratik egitea. Eta gure erakundetara itzulita, zenbat lan egin dezakegun oraindik taldetasuna indartzeko, gardentasun, berdintasun eta elkartasun mekanismoak finduz. Eta zenbat lan dugun egiteke oraindik erakunde ez patriarkalak bilakatzeko bidean, edo gure eragin ekologikoa murrizteko bidean. Hainbeste dira landu ditzakegun esparruak. Ekonomia sozialarena beraz, lanerako agenda bat ere izan liteke. Beste puntu bat, euskalgintzako eragileen asteroko gai ordenean sartzeko. Eta praktika konkretu batzuetatik ateratako irakaspen sorta bat ere bada ekonomia sozialarena. Baita hanka sartze bildumatxo bat eta berrikaspen saio multzo bat ere. Gaur dugu aukera bikaina, agendak eta praktika horiek partekatu eta etorkizunera begira konspiratzen hasteko. Ongi etorriak izan zaitezte ba, konspirazio kolektibo saio honetara. Rock'n'rollak ez du dirurik emanen, baina inon baino alaiagoa izanen ahal da. Eskerrik asko. Mi esker denoi, hemen izateagatik, mi esker ere gaurko jardunaldia antolatu ez zuten gezki ikertegiari, kontseiluari, UEuri, eta baita ere Katakrak kooperatibari, beraien egoitzan gabelako eta paregabeko tokia daukagulako Iruñean horrelako gauzak egiteko. Zure buru ez dezunez aurkeztuko zaitut. Eskerrik asko, gero aurkeztuko zaitut nik zu. Eneko Etxezarreta, gezki ikertegiko kidea, EHUko ikertegia, eta, ekonomia sozial eraldatzaile kooperatibismoaren munduan, kofabrika proiektuan adibidez, elkarlanean gabiltza, eta hortik ere bide asko gurutzatzen ari dira azken aldian, eta uste diskurtsoan ere gauzatzutan bat egingo degula. Beñat Irasuegi, Talaioz kooperatibako kidea, software librea talako gauzetan inork ez daki oso ondo zeiten duen, baina gero, olatuko sareko bultzatzaile, antolatzaile, sustatzaile, eta pixkat ekonomia sozial eraldatzailearen proposamena, praktika, azken aldian dauden sare ezberdinetako sustatzaile eta aurpegi ezagunenetako bat, ezta? Ez dakit asmo dutena. Eta, sin más. Jarraituko dugu. Gaina denbora pixka gehiago utzi diazu, así que perfecto zen. Gaurko gaia zabala da eta nondik heldu ere, ez nekinez ere, bere garaian proposatu nien, guk erabiltzen dugun hirugarren olatuaren ideia, baina azalduko detena sartzea gaurko jardunaldian, eta kofabrikako formazioetan oso gainetik, baina azaltzen dugun ideiatxo bat onera ekartzea, eta erabiltzea, alde batetik pixka provokazio bezala, baina beste alde batetik ere hipotesi sortzaile bezala.
Eta hipotesi sortzailea zein da? Euskalgintza kooperatibizatu egin behar degula. Parte batean badago kooperatibizatuta, baina ez osorik, eta esango nuke daukan arazo handienetakoa hipotesi horrek dela Euskalgintzak ez duela bere burua kooperatibismoaren parte ikusten. Naizta, juridikoki askotan erabili forma kooperatiboa bere eginkizunetarako. Eta provokazioa pixkat ere irudi honekin ekarri nahi izan dut, uste detelako eta gaurko hitzaldiarekin edo nire partearekin lotuta, uste detelako kooperatibismoa, ekonomia soziala eta euskalgintzaren arteko hasierako bultzada oso interesgarri bat izan zen, oso sortzailea, esango nuke 60 eta 70 hamarkadako euskal iraultza kulturalarekin oso lotua izan zena, baina iruditzen zait, Oteizaren apostoluak bidearen albo batean gelditu ziren bezala, hipotesi sortzaile hori, hau da, euskalgintza kooperatibismoarekin askoz lotuago izan barko lukela, parte izan barko lukela, eta horrek askoz indar gehiago eman barko liokela, bidertzean gelditu zela. Hola, esona, hasierako aipamen bezala, saiatuko naiz pixka kontestualizatzen. Gainera katakraken gaudenez, eta aurreko ostiralean UEUren ikastaro hauen aurkezpenean ekaitxapartegi oso modu iradokitzailean egin zuenez, ni ere saiatuko naiz ekartzen azalduko eten ataltxo bakoitzerako liburu bat edo liburu proposamenen bat. Ez dena Jose Azurmendirena, gustora ingo nuke, oso zalean naizelako, baina pixkat heterodoxoagoa izango da alde horretatik. Hasiko naiz, egin ez, kosketan demekin, ez zute irakurri, oso jende gutxik irakurri dola suposatzen dut, baina irakurri beharreko liburua da, iruditzen zaitelako, jasotzen ditula, bere modu berezi eta heterodoxoan ere, 70 hamarkadan nolabaiteko euskalgintzaren loraldi hori emateko oinarri izan ziren hainbat ideia, batez ere euskal berpizkunde kulturalarekin oso lotua daudenak, 50 hamarkadatik hasi eta 60 hamarkadan indartu zena, eta 70 hamarkadenean nolabait gauzatze materiala edo izan zuena. Naiz aditu bat gai honetan, naiz irakurle soil bat. Baina, bai ekarri nahi dut ideia hau iruditzen zaitelako guk gaur egun olatukopetik edo ekonomia sozialera aldatzaileetik egiten dugun jardunean oso iradokitzailea dela. Eta zergatik, iruditzen zaitelako gaur egun ere, eta ziurtasun gabeko mundu arraro eta apokaliptiko honetan, uste dut behar ditugula errelato propio batzuk, eta errelato horiek gu sortu beharko ditugu, emekoitzek aipatu duen bezala. Hala ere, hori, naizta izena eman zuenetenean, tituluan bakarri jartzen zuen hori ez, 3. olatua eta 70-garreneko hamarkadako iraultza kulturala eta bar, hori erabiliko eta aitzakia bezala. Beste hainbat gauza aipatzeko. Ez detelako nolabaiteko errepaso historiko bat egingo, naizelako horretan aditua, esan dut, irakurlea bai, baino aditua ez, baino, balio digule, uste dut. Esan dut, zergatik Oteizaren apostolu horiek irudi horretan, iruditzen zaitelako bukatu gabeko ibilbide batean edo lan batean aurrean gaudela. Eta da, euskalgintzaren kooperatibizazioa, nik kooperatibizazioa edo kooperatibismora jotzen dut asko ekonomia sozialaz aritu baino, iruditzen zaitelako Euskal Herrian bereziki kooperatibismoa dela nolabait ekonomia sozialaren bultzatzaile nagusia eta jasotzen duelako ere ideia bat oso garrantzitsua eta da lana bera eta lanaren burujabetza jartzen duela praktika sozioekonomikoaren erdigunean. Enegoitzak aipatu du, gaur egun nola pasagean, kapitala eta bizitzaren arteko talka horretara, baino ekonomia sozialean eta kooperatibismoa bereziki oso ondo jasotzen du kapitala eta lanaren arteko talka historiko hori neurri batean ebazten du, gainera talka hori, praktika konkretuak eta forma juridikoak ematen dizkio talka horretan lanaren alde egiten dugunei, eta nik uste ideia hori ere
berreskuratu beharra dago. Hori, ez naiz historian gelituko baino zergatik, esan dut ere, nire ustez, nolabait, proiektua edo Euskalgintza kooperatibizatzearen proiektu hori bide hartzean gelditua dela. Seguraski, 60. eta 70. hamarkadako nolabait Euskalgintzaren eta euskal kulturaren loraldi horrek eman zituen hainbat eta hainbat erantzun juridiko, hau da, tresna juridiko edo enpresa edo elkarte sortzearen bide horretan oso oparoa izan zena, oso azkar eman zen ere instituzionalizazio prozesu bat, beharrezkoa, hau da, edozein momentuan herrigintzatik edo aktivismotik zerbait martxan jartzen dezunean, berehala topatzen zera, hori juridikoki egonkortu, baliabideak ere sortu, eta horiei nolabait etorkizuneko bide bat ematearen beharra, berehala agertzen da, horrek erantzun ezberdina behar izaten ditu, enpresa sortu beharko dugu, edo legeak aldatu beharko ditugu, behar dugun hori lortzeko, iruditzen zaitena da, prozesu horretan ere, 70. hamarkadan instituzionalizazio prozesu hori oso azkar eman zela, eta hiru eremuetan emateko aukera sortu zela, bat izango litzake publiko administratiboa, baina oso momentu horretan ere gertatzen ari zen egonkortze autonomistaren baitan, gaur egun ja 78ko erregimena deituko genukena, hau da, hor nolabait sortutako proiektuak, bai euskararen alde, euskal kulturaren alde egin barrekoa, baina nolabait ikuspegi horretatik, administratibo publikotik instituzionalizatu eta egonkortu nahi zutenak, nolabait marko hori onartu behar izan zuten. Autonomista, 78. erregimenarena eta Estatu Espainiarrekoa, kasu horretan. Nolabait ere, iparraldeko hainbat ekimen beste alde batean utziz, naizta gero proiektu batzuk saiatu diren eta batzuk lortu duten, mugaren bi aldetan ere egonkortzen. Beste bide bat izan zen merkatuarena. Merkatuan nolabait homologatzearen, hau da, proiektu batzuk egin ditu, proiektu sozioekonomikoa dira, proiektu sozioekonomiko horiek bideragarritasuna behar dute, orduan hori merkatuaren bidez egingo dugu. Eta merkatuaren bidez egite horretan, formula juridiko ezberdinekin, baino estrategia merkantilistak erabiliz, eta nolabait beraien burua ere merkatu logika horietan kokatuz, eta merkatuaz ari ganean gaina, ez Enekoitzek aipatu duen merkatu sozialaren ibilbide horretan, baizik eta merkatu kapitalistaren ibilbidean. Hirugarren bide bat ere egonda eta badago, eta hirugarren bide hori zen autoeraketarena eta nolabait autonomia kooperatiboarena, hau da, ekonomia sozialeko egituretan parte hartu eta horiek indartuz sistema propio bat edo sortzearena. Esango nuke gutxien landutakoa izan dela. Horregatik bide bazterraren ideia. Iruditzen zaitelako instituzionalizazio momentu horretan, beste bide bat bazegoela eta momentuko behar zirkunstantziengatik ezela behar bezala landu edo garatu. Horrek zer ekartzen du beste bideak indartu direla, nire ustez, gehien. Eta gainera, neoliberalismoaren etorrerarekin, eta azkenean ere, 78ko erregimena ez da bakarrik zera bat, Estatu Espainiarraren proiektu politiko zentralizatzaile bat, naizta bere irudi deszentralizatzaile hori izan, ere bada liberalismoaren proiektu bat, hau da, ekonomia merkantilizatu eta proiektu sozial eta komunitarioak merkantilizatzearen bidea egin duen zera bat, erregimen bat. Erregimen horretan, gainera, pixkanaka bide publiko administratiboak indarra galtzen joan du, eta bide merkantilak, merkantilizazioarenak edo merkatuan homologatzearen bidea eta tokia irabazi du, naizta gero, egon dien, beste administrazio publikorako zera batzuk, baina nolabait ere beti bilatu da
nolait, dikotomia hori reforzatzea, ez? Edo publikoa zea, edo pribatua zea, ez? Eta hori, badakigu beste eremu askotan, ze kalte ekartzen digun, Euskal Herrian bereziki badaukagunean arlo komunitarioaren esperientzia, praktika eta tamalez gutxi instituzionalizazio eredu bat. Esan dakoa, bidean gelditutako bide horretan, zergatik gertatu ote den horrek, horrek ematen du, nire ustez ikerketarako, ez? Bide horretan zergatik hirugarren bide hori ez, hau da, berez ekonomia sozialekoak diren forma juridikoa zergatik ez duten ekonomia sozialeko sistema propio bat sortu, netzak galdera interesgarria da, zen ez da gertatu, orduan zergatik ez da gertatu. Egon dira praktika, noski, ikastolen elkartea bera da praktika bat, ekonomia soziala bera trinkotzearena, baino zergatik ez da ekonomia sozialeko euskalgintza bere osotasuna esatea ere eztabaida askorako ematen du, baina zergatik ez da bere osotasunean ekonomia sozialeko parte sentitzen sistemikoki. Nik uste hor galdera batzuk egin barko genituzke eta hori landu. Ez dut gaur erantzunik eman nahi, baina euskalgintza ekonomia soziala da, hemen atera dire, baietz, erabiltzen dien formula juridikoak ekonomia sozialekoa direlako gehiengo batean, baina pixka terrorago joango bagina, galdera honi erantzuteko, nik ekonomia soziala definitzerako orduan, edo nik beti kooperatibismoaren historiatik egiten dut hau gehiago, baina nik bi kontu edo bi galdera jarriko nituzke erdigunean, eta bada ekonomia soziala definitzeko edo den sistema bat ekonomia soziala den definitzeko bi galdera erantzun beharko lituzke, bat zer eta bestean nola, zeri erantzuten dion eta bestean nola egiten duen, zera hori erantzuteko. Hor, zer galdetzen dugunean ekonomia sozialak orokorrean bere burua definitzen duenean beharrei erantzuteari definitzen dio, komunitateak ditun beharrei erantzuteko dago ekonomia soziala, orduan horri erantzun beharko lioke, zer egiterako orduan beti galdera horri erantzun beharko lioke, galderari erantzuna baldin bada gehiago saltzeko, baina ekonomia soziala den ere dudan jarri ezakegu, nahiz eta juridikoki izan. Hor dago juridikoa eta benetan politikoa denaren arteko zehatako bat, diferentzietako bat. Eta bestea nola, eta ekonomia sozialak beti herrigintzatik edo komunitatetik antolatuta izan behar du, eta demokratikoa izan beharko du, baina komunitateak hori eskatzen dulako, komunitatea herritarrek sortutako elementu, antolaketa elementuetatik eraiki behar delako. Orduan, gainera, esango bete, mundu mailan orokorrean ekonomia soziala ere apuntetxo txiki da, baina ekonomia soziala unibertsalki zabaldua dagoen zerbait da. Munduko edozein tokietan aurkitzen dira kooperatibak edo ekonomia sozialeko erakundeak. Hau ez da zabalpen estrategia izugarri handi bat eta oso ondo operatua egon delako. Hau da, oinarrizko beharretatik ateratzen den antolaketa sozioekonomikoa delako, bai kooperatibismoa eta bai ekonomia sozialeko beste hainbat erakunde. Eta hau batez ere, eta historia pixka bat hartuta, dator bereziki kapitalismoak edo merkantilismoak edo gaur egun neoliberalismoak komunitateak deusezten dituen tokietan ekonomia sozialeko praktikak agertzen hasten dira. Azken 30 urtetan neoliberalismoak praktika komunitarioak deuseztu dituen tokietan ekonomia sozialeko praktika berriak agertu dira. Batzuk kooperatiboak, besteak MST, besteak ekonomia popularra daitzen diotena, nolabait juridikoki garatu adekoa. Baina historian hartuta ere, industrializazio prozesua gertatu diren toki guztietan kooperatibismoa sortu da. Zergatik, industrializazioa berak komunitateak deusezten zituelako. Hipotesi horretatik guk egiten dugu gure zeatan, formazio kooperatiboetan,
errelato bat esanez Euskal Herrian kooperatibismoak 5 olatu izan dituela. Lehenengoa izango litzake industrializazioaren ondorengo olatu kooperatiboa ez ezagunena, segurazki. Zen Euskal Herrian 700 kooperatiba inguru egon ziren Gerra Zibilaren aurretik, eta inork ez daki hori, edo oso gutxi ezagutzen da, Alfa ezagutzen da gehienez, Labe garaietako kontsumo kooperatiba, horrelako esperientzia batzuk ezagutzen dira, baina 700 arte, ze praktika mordo, eta ez ezagun dauzkagu, ez? Bigarren olatu kooperatiboa ezagunena agian, Arizmendiarretaren ibilbidearekin azaltzen dena, baino, Arrasateko kooperatiben inguruko langile guztiek sortutakoa Euskal Herriko hainbat puntuetan, askotan kontatzen dena Euskal kooperatibismoaren abia puntu bezala, eta hori ere ez da ona. Bai da indartsua, baina ez da ona horrela kontatzea. Zen Euskal Herriko kooperatibismoak historia luzeagoa dauka, eta gainera anitzagoa da. Orduan, baliorik kendu gabe zen oso garrantzitsua izan da Euskal Herrian Arrasateko esperientzia kooperatiba, baina hori kokatzen dugu bigarren olatu bezala. Laugarrena kokatzen dugu iparraldean, Ipar Euskal Herrian, uste dugulako badaukala garrantzia handia, Ipar Euskal Herrian bertako burujabetza eta egunerokoan pisu handia daukan mugimendua izan delako, eta gaur egun laborantza ganbararen nolabaiteko aria eramateko gaitasunagatik izugarrizko garrantzia dauka, eta gainera lotu da Frantziako lege kooperatiboaren aldaketarekin eman diona izugarrizko inpultsoa gaur egun proiektu kooperatibo pila lortzeko. Eta bosgarrena da kontatzen duguna gaur egun egiten nahi gana, batez ere 2008ko krisiaren ondotik sortutako olatu kooperatiba, nun bi ildo berezikin nazten dien, bat igual kontsumo kooperatibekin edo, eta hor sartu daitezke Goiener, Izarkom, gure herrietan Labore edo Ereindajan bezalako proiektuak, eta sortzen ari den 100 eta 100 kooperatibekin. Hoien artean ere kooperatiba Talaios edo Katakrak kooperatiba bera. Hori gertatzen ari da, eta normalean gertatzen ari diren gauzak, bai, horregatik, lasai. Bakit utzietela, tentsio pixka bat utzietela, baina, esplikazioaren parte zen. Eta bosgarren horretan, normalean ez da kontatzen gertatzen ari delako, eta gertatzen ari dena gutxiago kontatzen da. Orduan, hor badago lan bat egiteko. Eta hirugarrena, saltatu etena. Hirugarrena izango litzake Euskalgintzaren olatu kooperatiboa, deitzen deguna. Batez ere, 70. hamarkadan kokatzen dena, igual praktika sozioekonomikoa batez ere hor gertatzen dielako, baino aurretik datorren euskal kultur iraultzarekin lotzen detena nik behintzat, eta horko hipotesirako horrela ingo dut. Hor badago, demostrablea den zerbait, eta da 70. hamarkadan bereziki ematen dela, Euskalgintzaren loraldi sozioekonomikoa hainbat praktikaren bitartez, eta hor sartu daitezke proiektu pila bat, gero igual pixka bat azaldukoet. Baino, azkenean, lehen esan detenarekin lotuta, zer eta nola. Galdere erantzunez, eta ekonomia soziala, Euskalgintza ekonomia sozialaren parte izan beharko litzaken galderarien erantzunez. Zertarako sortzen da olatu kooperatibo, hau, hirugarren olatu, Euskalgintzarekin lotutako hirugarren olatu hau, euskeraz bizializateko. Hau da, zer hori oso argia da kasu horretan. Ez da rock and rollarekin aberasteko, baizik eta euskaraz bizializateko. Eta nola sortzen da? Autoeraketaren bitartez. Autoeraketa praktika anitz eta oso zabalaren bitartez. Horrez dago igual, kooperatibismoa nolabait elementu zentral bezala, hor gehiago da autoeratu gaitezen. Nola? Ikusiko dugu. Elkartea sortuko ditugu, kasuren batean kooperatibaren bat sortuko dugu, elkarte horiek gero ez daki zer bihurtuko dira, kontua da egiturak sortzea, egitura sozioekonomikoa sortzea, zer horri erantzun alizateko. Eta zer hori da euskaraz bizializatea, baina nola horretan ere, ekonomia sozialan dauden hainbat aldagai kontuan izaten dira, herritarren kontrola, proiektu sozioekonomiko horietan, helburua kapitalaren aurretik jartzea, lurraldetasuna, lurraldean kokatua izatea eta lurraldeari ekarpen bat
egitea, interkooperazioa, ere, hau da, proiektu egin arteko elkarlana ere hor kokatzen da. Liburuetara, aipamen txiki bat eginez, niretzat hor, batez ere komunitatearekin eta komunitatearen beharrekin lotura egiteko horretan bi liburu aipatuko ditut, bat Jose Azurmendiren El hombre kooperatibo, hor nolabait sistematizatzen duelako, kooperatibismoak ze lotura daukan zerarekin, komunitatearen beharrekin, eta behar horiek asetzeko zergatik sortu behar den enpresa, baina beste modu bateko enpresa. Hori da, bere tesi doktoralaren lanketa eta liburu batean dago El hombre kooperatibo. Eta bestea, Thompsonen ohitura komunean, oso interesgarria, Thompson hau historialari marxista, lanketa izugarria egin zuena, nolabait, komunitatearen ohituren deusesteak geroko kapitalismoan eta geroko langileen erantzunean eukiko zuen zeari buruz, garrantziari buruz, eta hor garrantzia handia emateio langile jende xeak dauzkan instituzio komunak horrek deusesteak sortzen duen galera, eta ze garrantzitsua izan den kapitalismo merkantilarentzat hori deusestea, eta azkenean euskeraz bizitzea edo euskeraz gure harremanak izatea, harreman komunitarioen tresna garrantzitsua da. Eta noski hori deusestea ere izan da kapitalismo merkantilaren bideetako bat. Komunitatea ezin bada bere tresnekin eraiki, askoz irisgarriagoa da helburu merkantilentzako. Eta hori gertatu da historian. Orduan bi liburu horiek kokatzea. Eta, hirugarren olatu hau, hirugarren olatu hau, eta ja honekin bukatzen dut, kokatzea, 70. hamarkadako iraultza kultural horrekin. Liburu bat aipatuko ez, zen liburu horretan oinarritzen den nik hipotesia, eta da, Elisabete Ansaren Mayo del 68 Basko, Pamielak argitaratotakoa, eta hor, nolabait, izugarrizko garrantzia ematen dio, bere momentuan sortutako ez Dokamairu, Oteizari, Laboari, Hartzeri, guzti hau sortu zuten mugimendu iraultzaile kultural horri. Garrantzia ematen dio, bat, mundu mailako pentsamendu artistiko aurreratuena jartzen duelako komunitatearen eta herrigintzaren bitartekari edo lanabez bezala. Eta bide horretatik identitatea ere, identitate kulturalari garrantzia handia ematen dio, baina zergatik komunitate bat sortzeko asmoa duelako. Eta hori aipatzen da komunitatea sortzearen garrantzia artea vanguardistaren bitartez. Horrek izugarrizko inpaktua izan zuen erostez euskal gizartean. Eta inpaktu horretatik sortu zen gero gaur egun hainbeste garrantzia ematen diogun garai bat, esaten duguna, garai batean jendea askoz gehiago engaiatzen zen proiektuekin, jendea askoz motibatua zegoen, ez da kasualitatea, iraultza kultural baten ondorioz gertatutako pentsamendu aldaketa bat ere gertatu zelako, eta horrek ekarri zuen autoeraketarako izugarrizko impultsoa. Eta hori aztertu beharko litzake, ez dago aztertua. Eta Elisabete Ansak bere liburuan botatzen ditu olako printza batzuk oso interesgarriak, Oteizatik abiatuta batez ere, baina nire ustez ikertzeko gauza zen gaur egun atzerakadan dagoen zerbait da, autoeraketaren impultsoa. Hemen gaudenak igual ez, beste proiektu, herrigintzako proiektuetan eta parte hartzen degulako, baina impultso hori beharrezkoa da. Izugarrizko erronka dauzkagu, gizarte bezala, bai euskalgintzatik, baina bai herritar bezala ere, izugarrizko erronka sozioekonomiko eta kulturala dauzkagu aurrean, eta nik uste hartu beharko genuke hirugarren olatu hau, euskalgintzaren olatu hau, ez ari buruz hitz egiteko, baizik eta gaur egunera ekarri eta 5. olatu horrekin batzeko. Eta horregatik ere, hipotesi hori, euskalgintza kooperatibizatu behar da, euskalgintza nire ustez 5. olatuan ere kokatu behar da. Ez dut esaten ez dago nik, zen badaude adibide oso interesgarriak jardunaldi hau da, horren adibide, edo duela 2 urte ikastolekin egin genuna. Baina honetzat, adibide bikaina da, Araialdeako eraldaketa faktoria, nolabait, bi eremuak batzen dituelako. Euskalgintzarena eta ekonomia sozialena, baina ikuspegi eraldatzailearekin.
Eta nik uste etorkizunean daukagun erronka handienetakoa da dauzkagun erronka horiei, eta hori gurekin COVID-aren inguruan atea genuen liburu batean, nik bintzat lanketatxo txiki bat egin nun, ekonomia sozialaren erronkak zein ziren identifikatzeko 6 agertzen ziren, hor dauzkazue, liburuaren izena K+, zientzia eta humanitatea COVID ostean, eta animatzen zaituztet hori irakurtzera, baino erronka horiei aurre egiteko burujabetzak eta autoreak eta praktikak martxan jarri beharko ditugu. Eta horretarako, beharrezkoa izango da, ere, iraultza kultural bat egin alizatea, gure mentalitatetan eta gure pentsamenduan berriro, abangoardia hori eta komunitatea sortze hori egunerokoan egin dezakegun gauza aurreratuena bezala ezartzeko, lanketa hori egin beharko dugu. Gaur egunean zehar jarraituko dugu, hitz egiten, esandakoa, hipotesia, euskalgintza kooperatibizatu, edo 3. olatu hori izan zena berriro martxan jarri, eta gaur egun martxan dagoen ekonomia sozialeko olatuari gehitu. Aliantza asko egin ditzakegulako, asko daukagu elkarrekin lantzeko, eta horrela izan beharko du, edo uste dut ez dela izango. Eskerrik asko. Urrengo atalea pasako gara orduan? Bai? Egunon guztioi, urrengo blokearekin jarraituko dugu. Lehenik eta behin, aurkezpen oso labur bat egingo dut, ni Unai del Burgo naiz, UEUko ekonomia saileko kidea eta Gezki ikertegiko kidea ere. Euskal Herria oso txikia da eta sare bat osatzen dugu denon artean. Kepa Sarasolak, UEUko zuzendariak, aipatu dau, UEUko ekonomia sailak eta UEU orokorrean hainbat artikulu, hitzaldi, jardunaldi eta ikastaro antolatu izan dituela bere ibilbide osoan zehar ekonomia sozialaren inguruan. Urtza daukago Aitor Bengoetxea, UEU-kidea eta hainbat nolabait ikertzaile historiko, Baleren Bakaikoa ere, eta bar. Baina UEUk badauka ezaugarri bat. Eta joan den barikuan, joan den ostiralean, jardunaldi potente bat egon zen, hemen Iruñan, herrigintzatik akademiara eta akademiatik herrigintzara. Izan ere, UEUko ekonomia sailean eta UEU orokorrean, ekonomia sozialeko esperientziak ikertu ditugu, baina hori da, esperientziak errealitatea ikertu dugu. Bai, hausnarketa, gogoeta bai, baina beti praktika bati lotuta. Eta hain zuzen ere, hausi izango da bloke honen helburua. Goazen praktikak ezagutzera, esperientziak, errelatoak, bizipenak. Beraz, nire hitzartzea hausi izan da, ontze emango diegu hitza benetako euskalgintzako esperientzia, ekonomia sozialeko esperientzia hoiei, bai. Lehenengo elkarrizketa, horrela planteatu dugu lehen bloke hau, ondoren kafea izango dugu, kafetartea, eta inguru bat, bai. Beraz, hemendik aurrera jardunaldia erabat aldatuko da. Izango dira esperientziak, bai, bizipenak, errelatoak. Lehenengo elkarrizketa, sektore zehaz bati egingo diogu, edabideak. Beraz, etor zaitezte
Iban Arregi eta Estitxu Izagirre. Berriatik eta Argiatik. Bueno, lehenik eta ben mila esker gurera etorri diren esperientzia guzti hauei, bai? Berriarekin hasiko gara. Bale. Aitor Bengoetzak aipatu dago, ez? Eta Nekoitzek ere. Zeintzu diren ekonomia sozialeko jantzi juridikoak, ez? Kooperatibak, fundazioak, elkarteak, lehenengo elkarrizketatua. Iban Arregi, berriatik. Berria sozietate anonimo bada, ez? Jantzi heterodoxoa, ez? Ekonomia sozialaren inguruan hitz egiten dugunean, bai? Iban, berria, sozietate anonimoa da. Printzipioz, oso modu ertzian, oso modu kontablean sartuko baginateke, ez genuke ulertuko ekonomia sozial bezala, ez? Baina, bada, heterodoxoa izan daike, baina bada. Zergatik sozietate anonimoa? Berriaren hastapenak, zergatik sozietate anonimoa? Zergatik aukeratu zenuten forma juridiko hori eta ze berezitasunekin gainera? Bai, bueno, egunon, eskerrik asko, gonbiteagatik. Bueno, desde luego, gaur ni hemen, tekit pixkat espezie arraro bezala bai sentitzen, sozietate merkatil bateko horrela esan da kontseilari ordezkari bezala, en fin, espezie arraro bezala ikusten da. Nik uste, 3 puntu behintzat aipatu beharko genituzkela, ez batetik, zergatik sortu zen berria, ez? Eta hor ere espezie arraro ere sentitzen naiz, berez berria beti izate du da sortu beharretzen proiektu bat. Berria sortu zen, deno dakigu, egunkaria itxi zutelako. Orduan, hor ere, bueno, arrarotasun bat badugu. Nola sortu zen, ere nik begiratu berdala, eta nola batetik oso azkar, 4 hilabete eskasean, otsailean itxi eta ekainean sortu zen. Garai artean, bueno, babes instituzional handirik gabe, zer izanik ez, erakunde ekonomiko, finantza erakunde eta horien bat ere babesi gabe, eta, bueno, helburu erronka mailan, erronka tamaina oso handiko erronka baten moduan, alegiatzen zerbait txikia eta orduan, bueno, nola horretan egunkariako langile oiok ginenok sortu genuen sozietate mugatu bat, azkar egin behartzen, indemnizazioratik jasotako dirua erabiliz, 60.000 eurorekin, diru hori jakinatzen nahikoa enpresa hori sortzeko, eta, zeno dakizuen bezala, seguramente hemengo danak neurri batean gehiago edo gutxiago izango zarete gure enpresaren jabe, ingenun kapital ampliazio bat, ia 5 milioi euro lortu arte, ez? Ez genuelako babes instituzional eta finantzarluko babesik. Orduan, nik uste zergatik eta nola hori azaltzea garrantzitsua dela. Eta gero ja, ezaugarriei dagokionez, gu beti, nik uste hor gauden gehien zuenok ekonomia sozialeko esperientzia ezberdinetan parte hartu izan dugu, parte hartzen dugu, ikasten dugu eta ikasten jarraitzen dugu. Eta zeratik bertatik, ertzian begiratuta ez, baina ezaugarri dagokionez eta kooperatiboz motik eta ekonomia sozialetik eratorritako ezaugarri asko aintzat hartzen ditugu eta saiatzen gara aintzat hartzen. Batetik aipatu dut egunkariko langile oiok ondoren berriako langile bihurtu ginenok sortu genuen hasieran enpresa, kudeaketan zentralidadea handia izan du beti erdigunean egon da langilea bera, ez da ohikoa kontseilari ordezkari adibidez langilea izatea, egunkariko langilea izatea, horretaz aparte administrazio kontseiluan parte hartzen dute langileek ere, eta azkenean enpresaren kudeaketa oinarritzen da lantaldean, baina aldi berean, ezaugarri hori herriarekin, herrigintzarekin oso lotuta dago. Guretzat oso importantea da, langilez aparte, herrigintzak ere
jakina, eta 4.000 akziodunek ez dute parte hartzen normala den bezala, baina bai administrazio kontseiluan edo bestelako kolaborazio eremuetan gai hori asko zaintzen dugu. Gu beti aipatzen dugu ekonomia soziala edo hori oso importantea jatorria nola dagoen eratuta eta baina guk asko begiratzen diogu baita eta iruditzen eta hemen zeduten denok ere hitzaldietan ere aipatu da asko begiratzen zaiola ondoren zer egiten den. Igual ez dago ondo ikusia, baina guk beti izaten dugu dirua irabazi nahi dugu. Gure estatutue bermatzen duten hori, irabazi nahi dugu, baina gure sorrerako fundazionaletan oso argi idatzita dago, irabaziak baleude beti komunikazio sistema euskalduna eratzen joateko hor inbertituko direla eta daudenean, zorionez urte batzutan egoten dira, berriak beti inbertitzen ditu, nolabait filosofikoki 3 atal edo 3 erenetan banatu izan dugu, filosofikoki, gero praktikan milimetroarekin ez da unertzen, bada lantaldea, zorionez lantalde bat mantentzeko egitura badaukau, baina zoritxarrez lan baldintzak ez dira nahi bezain onak, eta orduan irabazien parte bat beti lantaldean inbertitzen da, produktua hobetzen edo kitzen inbertitzen da, eta edo bestetik komunikazio sistema, eta nik oroar esango nuke proiektu ezberdinetan, komunikazio sistema, Hamaika Telebista, Herrien Laguna, Kitza, alako proiektuetan, baina bestetik, UEU-bera, edo kontseilua, edo hainbat ekimen ezberdinetan, Martin Ugalde Kulturparkea, herrigintzan inbertitzen da, baleude irabaziak hor inbertitzen dira. Orduan, iruditzen zaigu, jasotzen den hori komunitatean oinarritutako proiektua da, izan forma juridiko bat ala bestea, baina gero nora itzultzen den eta hor bere garaian UESik egin zuen azterketa bat estandarretan, objektiboetan oinarritutakoa, baina gero emaitza aplikazioa subjektiboa da, baina atera zuen ondorio izan zen gizartetik berriak diru laguntza barne jasotzen duen euro bakoitzeko 10 itzultzen dizkiola. Hori da gure ustez filosofian eduki behar dugun, oinarrian izan behar dugun puntua. Oso kontzeptu interesgarriak, ez? Akziodun edo akzio egitura komunitarioa, etekin ekonomikoen nolabait aplikazio komunitarioa, oso puntu interesgarriak, naiz eta forma juridiko ez kooperatiboa edo ekonomia sozialarekin lotutako forma juridikoa ez aukeratu, ez? Langileen parte hartzea aipatu duzu, eta hemen daukagu Estitxo Eizagirre argiatik, eta argia bai da erreferente edo adibide paradigmatiko bat ere langileen parte hartzearen esparruan, ez? Beraz, Euskalgintzako eragileare bada, baina ekonomia sozial eraldatzailean ere badauka zer esanak argiak, ez? Beraz, Estitxu, hori zebera galetu behar genizun. Zelan bultzatzen da, ze mekanismo erabiltzen dituen argiak langileen eta pertsonen parte hartzea bermatzeko, sustatzeko, bultzatzeko zuen erakundean? Kaixo, egunon. Bueno, guk bultza ez dugu ezer bultzatzen. Parte hartzeakin uste dela hitz bat asko erabiltzen dana gaur egun eta askotan gure burua liatzeko dela. Orduan guk parte hartzen dugu irabazietan. Parte hartu nahi dugu bakarrik irabazietan. Eta bestean deitzen dugu erabakimena. Guk egiten duguna da erabaki. Eta, klaro, erabakitzeko parte asko hartu beharra dago. Edo implikazioa erabatekoa ematen dizu erabakitzeak berak. Baina parte hartu, baina gero inork ez jakin zenek erabakitzen duen zer nun, hoi gurian ezin da. Eta ezin da, langileo geralako jabe, SAL bat geha, eta pixkat gustatu zaite Beñat Irasogik esan duna, nola kultura aldaketa batekin lotuta dagoen azkenean, ez? Azkenean ekonomia nola egiten dugun, ez? Orduan gurean, esandakoa, irabazietan parte hartzen dugu langileok, erabakimena langileona da, baina guretzako oso importantea da nola egiten den hori dena, ez?
Azkenean hori dena zertan gauzatzen da eguneroko praktikan. Nola bizi dugu lantokia, zer, ez dakit, pertsona bakoitza egitan nola dago lantoki horren barrun. Eta egitan dauka espazioa pentsatzen duen guztia esateko, egitan badaki norengana jo behar duen, nun erabakitzen den gauza bakoitza, ados gaude erabakitzeko moduekin, bueno, nolako tasun horri behiratzen diogu, ez? Gurian pixkat kultura aldaketa hori ekarri zuen 2007ko krisiak, orduan gu SAL bat izanik, 1980tik, osake 42 urteko esperientzi bada, ginean langileok jabe, baina krisi horrek kultura aldaketa ekarri zuen bertako langileongan ikusi genulako gureko errela osoa geldituko zala lanik gabe, edo erte batean, edo orduan ere esate zitzaion batean sartuko zala, eta inorketzekila erabaki hori egitan zentzuzkoa zan edo zan kaleratze merke bat. Eta guk sentitzen genuen, guk bagenekila. Gure lantokian egoera eta numeroak zeintzuk zian, guk bagenekila numeroiek hobetzeko zer jarriko genuen martxan, eta asmatu edo ez asmatu gure lanen ekintza zala. Ez egola beste inor gure gainetik erabakitzen zuna, ez? Horrek ekarri zigun kulturaldaketa handi bat langileon arten. Eta uste dut hortik abituta egin genuen bidea izan duzala horizontaltzearena, azkenengo urtetan. Zertan? Ba hortan, jabetzen gehanean, oso krisi egoera larri baten gu daukagula alako suertea, 1980an beraien esku hartu zuten langileek jarri zutelako ekonomia sozialeko egitura bat eman ziotelako argiari, gu geneukala erabakimena, gu geneukala ardura, eta nahi genitula gauzak ahalik eta ondoen egin, ez? Eta orduan sentitu genuen, gauzak ahalik eta ondoen egiteko modua dala, benetan, argia osatzen dugun langile bakoitzak euki dezala emateko daukan guztia, emateko modua. Orduan hasi ginen asko pentsatzen nola hartzen dian gurean erabakiak. Akziodunen batzarrean hartzen dira erabaki guztik, baina, klaro, parte hartza hitz egiten denean, akziodunen batzar bat izan daiteke, normalean kudeatzaile batek eramaten duen txosten bat, dena oso ondo landuta, dena arrazoituta, aurkezten duna, eta esaten duna, norbait eduka zerbait esateko? Ez, denon artean erabaki dugu. Ez? Eta hori gertatzen da ekonomia sozialeko enpresetan. Eta hasi ginen pentsatzen, ez? Ze txosten hori egiteko, talde txiki batek denbora asko eduki du, eta zeudunek daukagu lehen aldiko informazioa, ez dago pertsonarik lehen aldian gauza bat entzun, eta eukiko dunik iritzi kritiko bat hori desmontatzeko baina. Orduan ari gea, alperri galtzen, euki ditzazkegun ikuspegi desberdinak, euki dezakegun kritikotasuna, eta ez gea egiten ari ahalik eta biderik onena, denon artean eraikitzen duguna, egiten ari geana da, garaian garaiko kudeatzaile talde batek markatzen duna. Orduan hor ze kultura aldaketa egon duzan, langileok jabe sentitzearen sensazio hori, sentitzea mehatxua oso handia zala, krisi oso potente batean geundela, eta denon artean asmatu behar gendula aurrera ateatzen, eta kultura aldaketa izan duzan baita ere, boterea kolektibizatzearena, sentitzearena, guk nahi genula komunitate indartsu bat, eta desboteretze bat ere egon duzan, garai hartan kudeatzaile zirenena, hori ere kultura aldaketan barrun sartzen da, eta hitz egin genuen botere harremanei buruz, lasai asko, prozesutan, bakoitzak nola ulertzen duen boterea, nola nahiko genuken boterea kudeatu gurean, eta batzuitu gatu zitzaien, betiko egituretan, metatzen goazen karguak, botereak eta ardurak askatzea, eta beste batzuitu gatu zitzaien, beti izan beharrean, haiek erabakitzen dute, eta eskubidea daukat gaizki esak ibiltzeko, jarrera hortatik, pasatzera, ardurak hartu, botere hartu, eta zehatzea. Nondik hasi genuen prozesu guzti hau? Dirua banatzetik. Lehenengo, soldatak berdindu genituen, eta gero berdindu genituen ardurak. Ze askotan eskatzen zaio jendeari parte hartu, implikatu, eta karguak hartzea, baina dirua nola banatzen dugu. Erabaki genuen lehenengo dirua banatzetik hastea. Horregatik esan dakoa, pixkat, irabazietan parte hartzea, eta erabakimena denona. Eta berdintasun espiritu bat. Berdintasuna ez ulertuta denok gauzak berdin egin behar ditugunik, desberdintasunetik ulertutako berdintasun bat, baina baita ere espiritu bat eukita, irabazten den diru guztia banatu nahi degula berdin, denon artean, soldata berdina dauzkagu, eta berdintasun bat nahi degula ere, berdintasuna eraman dugu halako lekutara, nun zuzendaritza gaur egun rotatorioa dan, sinisten degulako,
langile guztiok pasatzen bagea zuzendaritzatik, irabaziko dugula denok, ikuspegi bat, eskarmentu bat eta esperientzi bat. Oso, has dicho, mire esker. Badago beste galdera edo beste zalantza bat, da, zelan lotu edabideak eta ekonomia soziala, ez? Kasu honetan itzengo genuke kontsumo ereduei buruz, edo arpidetzak, nortzuk diren arpidedun, berrian zelan egituratu duzue, zelan antolatu duzue erronka hori, ez? Arpidetzak, nortzuk dira kontsumitzaileak edo jasotzaileak? Bai, bueno, nik uste gai hau, momentu honetan, zango nuke nahiko berritzailea dela, hori dator, edabidean arloan, sekula entzun ez diezun el país bati haciendo comunidad, ari da orain, hortik daukalako diru iturria, egoerak baldintzatuta, baina zorionez, zango nukenik guretzat hau ez da berritzailea, aspalditi datorren eta unkaria bera, arpidetzetan oinarrituta sortu zeina, 1980an, argia aurretik, berdintzu, entzatzen. Orduan, hori abantaila bada. Idea hori bera, azkenean egokiten zoaz, hobetzen zoaz, ez da bakarrik arpideuna izatea, baizik eta komunitatean parte izatea. Baina nik uste oinarrian dagoen kontua dela, komunitatea berak sortutako proiektuak izanik, neurri handi batean komunitateak berak finantziatzen, eusten, mantentzen dituen proiektua dira. Eta guk ideia nagusi bezala hori daukagu. Azken batean lehen akzio duena aipatu bat eta guretzat arpidedunak edo berria lagunak gaur egun, badira akzio duen edo proiektu bat sortzetik metatu den herri gogo hori, konpromiso handixeago batekin eusteko prest dauden horien, azken batean kontsumo kooperatiben eta antzekotasunak ere baditu alde horretatik, ez? Orduan, gu momentu honetan, badira urte desenteia arpidetza klasikoari buelta bat eman geniola eta gehiago enfokatu genuela proiektua bera mantentzeko, finantziatzeko kontsumitzaile bezala. Batzuk arpideun, berria lagun arpideuna dira, etxean paperean jaso nahi dutenak, uneko 50 eskaz izango lirateke, beste 50 bat izango lirateke, beste 50 inguru berria lagunak, gehien bat eta nagusik, eta hori saiatu izan gara egiten paperean ez beste modu batean, sarean eta kontsumitzen duten horiek bere borundatez proiektua finantziatzeko asmoa izan dutenak, eta gero daukau nolabait iragarle klasikoak izan direnetan ere buelta bat eman genien, eta iragarkia saldu erosi kontzeptu horretatik berria lagun iragarleen kontzeptua atera genuen, eta badugu komertzio sare desenteko bat, baita ere berria lagun bezala konsideratzen ditugunak, baina esan bezala oinarrian hori dago, ez? Finantziatu eta proiektuaren parte sentitu eta poliki-poliki implikazioa eta engaiamendua areagotu komunitate horrena. Eta argiaren kasuan, ez? Argiak badauka oso landuta kontzeptu bat, ez? Eta da, ekonomia sozial eraldatzailea, ez? Zelan lotu kazetaritza eta ekonomia sozial eraldatzaile hori? Bueno, guk azkenean esaten dugu, guk egiten duguna dela kazetaritza independentea, eta gure oinarri horrena da, esatea langile gehala jabe, ez? Komunikabide honen atzean ez dagoela ez enpresarik eta ez alderdi politiko horik. Eta orduan langileok jabe izate horrek egiten gaitula, ematen digula almena kazetaritza independente egiteko. Orduan, normalan bezala, askotan jasotzen ditugu kanpotik deiak, esan ez hau gai hau ez dezue landu, edo hau zergatik lantzen dezue, eta guk beti esaten dugu jendea hasten da berriro, ez? Ze interes daude hemen atzetik, eta esaten dugu ez, beida, kale ingo genuen, edo asmatuko genuen. Ingo ditugu gozak ondo, edo ingo ditugu mediokre, baina esate izut gu gehala, atzean gaudenak. Atzetik ez daukagula, ez bat gorago esango dunik zertaz idatzi behar dugun, edo titularrak ze izan behar duen, edo ez dago inor, erredaktore talde bat biltzen geha, eta ez dago bat bestea baino kargu gehiago daukana edukien aldetik, dagona da bakoitzaren irizpideak, eta gero taldean kontrastatzea, eztabaidatzea eta adostasunak bilatzea, gai bat desorosa zaigunean, nundik landu behar dugun denok eroso izateko. Hori da gurean dagoen edukiekiko dagontzea. Eta esaten duguna, atzetik ez dago
beste interesik ez dana guk gure buruakin daukagun zintzotasunarena. Eta pixkat esan dezuna lotzeko kazetaritza zearekin, berriro Beñatek hitzaldian aipatutako gauza datozkit burura, eta bai da, guk azkenean edukiak lantzen ditugu, baina zenbat euskalgintzako proiektuk lantzen dituzte edukiak, ez? Eta gauza bada feminismoa idaztea, baina bestea da gero norberak bere egunerokoa feminismotik antolatzea. Eta hori da koherentziarik eta bat, baina horrek eragiten dizuna da, benetan zilegitasun bat idazten jarraitu izateko, eta ematen dizu poz bat, eta gurean, asko erabiltzen dugun zea bada borrokaren poza, ez? Eta pozetik egiten dugun gauza bada, baina bai sentitzen dugu, gure eguneroko praktikarekin, bai gai batzoi hori hartzen ematen diegulako, edo gai batzutan kritikotasuna lantzen degulako, eta gure eguneroko lanean ari gehalako etengabe, gure artean eztabaidatzen eta kritikoki aztertzen, nola egin gure lantokiak geroz eta feministago, ekologistago, eraldaketa nola bultzatu gure eguneroko praktiketan, horrek ematen dizu sekulako poza, bide lagun pila bat aurkitzea eta proiektu oso interesgarrien berri izatea, eta ematen dizu ere sinisgarritasun bat edo zilegitasun bat, irakurleak badakilako idazten dezunean zezula desdoblatzen zure burua, ez? Mil esker bioi, eta mil esker benetan, eta pasako gara urrengo taldera. Kazetaritza, edabideak landu ditugu, eta txalo bero bat, biei. Kazetaritza eta edabideak landu ditugu, oin goaz beste salto bat ematera, ez? Eskualde garapena, ez? Komunitatearen garapena. Etor daitezela, Aiaraldeko gartzen garaio eta Herrigoratik Peru Aranburu. Txalo bat eure hile, bai. Aiaraldetik, hasiko gara. Aipatu dau, Beñatek ere, Aiaraldeko nolabait ekimen komunitario kooperatibo hori, Aiaraldearen kasuan, zergatik aukeratu zenuten kooperatibismoa, nolabait jantzi bezala, zeuen ekimen hori gauzatzeko. Zelan izan zen hastapen hori, zelan hartu zen erabaki hori, nortzuk dira bazkide, nortzuk bultzatu zuten proiektu interesgarri hori, eta zelan eragiten du kooperatibismoak zeuen barne antolakuntzan. Erantzuten azteko, egun ondan hori. Erantzuten azteko pizkat ere Aiaraldekin zen faktoria zer den oso laburre kokatuko dut. Gu euskalgintzatik sortutako voluntarioen elkarte txiki bagara ginen, duela 11 urte, eta gaur egun irabazi asmorik gabeko gizarte ekimeneko kooperatiba gara, ez? Gure hastapenetan euskararen bizi berritzea zen gure bokazio nagusiena eta jarraitzen du izaten, baina lehenengo 5 urtetan euskararen normalizazioan eragiten jardun ginen eta euskarazko komunikabideak gure eskualdean sortzen. Baina gogoeta estrategiko baten ondorioz, 2016 urtean, erabaki genuen pizka bat euskararen bizi berritzerako etzela nahikoa egiten ari ginen lana bi esparru horietan, hizkuntzaren normalizazio zurrunean eta komunikabidearenean, eta proposatu genuen proiektu integral batera jauzi egiterena eta euskaraz egituratuko ziren alternatiba eraldatzaileak planteatzarena bizitzako esparru guztietan. Komunikazioa eta hizkuntzaren esparrutik, pasa ginen, elikadura buru jabetza lantzeko apustu egitera, feminismoa, kultur sorkuntza, identitate komunitarioa eta ekonomia sozial eraldatzailea lantzeko proiektu integral batera bihurtzera baki genuen. Gure lanildoak zeikoiztu egiten zirenez, ze baliabide behar genituen ere hausnartu genuen eta baliabide horien artean zegoen izaera legalarena, ez? Erabaki genuen izaera legal ahulegia geneukala, elkarte bat ginelako eta langileak nolabait kontratatu gutzak ginelako.
Eta elkartekideak ere, elkarteetan ohikoan bintzat ez da, jabetza sentimendu bat ere, elkartekideen partetik edo, ez. Orduan, izaera legal berri bat behar genuela, horrelako apustu edo proiektu handina jorri aurre egiteko erabaki genuen, pixka bat zeinetan formale juridiko egoki bat behar genuela, nolabait proiektuaren iraunkortasuna ere bermatzeko, ez. Nolabait langile gure partetik proiektuaren jabe sentitzeko eta gure bizi proiektuak hemen garatzeko apustua egiteko, eta baita ere, elkartekide ziren horiek ere proiektu honen jabe bihurtzeko, ez. Buru jabetzaren printzipioa sustatu nahi genuen, ez, gu gara proiektu honen jabe eta pixka bat gidaritzan eta gure implikazioan langileon partetik eta bai elkartekideen partetik sustatu nahi genuen. Orduan, nolabait erabaki genuen gure elkarte txiki hura subrogatzea eta irabazi asmorik gabeko kooperatiba batean bihurtzearena. Bide horretan ere sozial limitada bat sortuta geneukan, elkartea zena enpresa horren jabea, eta erabaki genuen ere kooperatiba horrek zurgatu egingo zuela SL hori eta entitate bakar bezala lan egingo genuela aurrerantzean. Eta pixka bat gure egitura kooperatibaren hautatu genuen, konsumitzaileen kooperatiba gara, erabiltzaileen kooperatiba bat, baina integrala gara, bi figura nagusi ditugu, lan bazkide gaude alde batetik eta bazkide erabiltzaileak bestetik, gaur egun 9 lan bazkide, 17ko plantilla batetan, eta 500 familia edo bizikidetza unidade bazkide gure eskualdean. Eta nolabait erabakimena partekatua daukagu, gure estatutuen arabera 150 langileok erabakitzen dugu, eta beste 150 500 familia bazkide horiek erabakitzen dute, baina arau pixka bat berezia daukagu gure estatutotan jasoa. Edozein erabaki hartzeko ez dela nahikoa erdia gehi bat erabaki hori hartzeko, baizik eta bi figura horien erdia gutxienez ados egon behar dela erabaki hartzeko, ez? Eta hori arau hori ezarri genuen nolabait langileon interesak inoiz ez zitezen gailendu proiektu sozialari, ez? Azkenean langileok gure lan baldintzak edo dena delakoa hobetzeko nire ama komentzitu bazkidea dela eta horrekin nahikoa zela, ez? Bi erdiak, bi figura horien erdiak beharrezkoak zirela edozein erabakimen hartzeko. Orduan, bi figura nagusi horiek ditugu, langileak bazkidea gara, eta beraz jabeak eta familia erabiltzaileak bazkidea dira, eta beraz jabeak, eta bazkide erabiltzaileen artean tipologia ezberdina ditugu, ohiko erabiltzailea direnak, ez ohiko erabiltzailea direnak, gero bazkide lagunak, nolabait kooperatibak euskaratik bizitzako arlo guztietan planteatzen dituen zerbitzu horien onuradun direnak, baina ez direnak kuotadun bazkideak, nolabait esateko, eta orain pasadan larun batean egindako batzar orokorrean ere entitateak ere bai gure bazkide izateko, bazkide erabiltzaile izateko aukera onetsi zen batzarrean, ez? Pixka bat gure bizio eta misioa zehaztu genuenean bazelako nolabait euskarak herri mugimendua indartzeko baliabideak sortu behar zituela, pertsonei bezala onura materialak ematen dizkie gure kooperatibak bizitzako esparru guztietan, entidadei ere bai onura material horiek emateareko bazkidetza hau planteatu da. Eta proiektu gehienetan bezala, euskalgintzaren proiektu gehienetan bezala, bide profesionalizazio bide bat egin dugu 11 urte hauetan, eta horrek nolabait ere ekarri du, hasierako gure arima eta zen hori, parte hartze voluntarioan oinarritutako proiektu bat ginela, pixka bat bera joan eginda. Eta orain artikulatu ditugu kooperatiban ere bai, bazkide erabiltzaileen artean, bazkide aktiboaren figura, ez? Eta bazkide aktiboak dira, gure filosofiari erantzunez, nahi duten zereginean, gustoko duten lanetan, nahi duten momentuan, urtean 20 orduko ekarpena kooperatibari egiten dizkioten bazkideak, ez? Eta bazkide horiek onura handiagoa dituzte gure kooperatibako zerbitzuetan. Denboraren ekarpen hori, bazen gogoeta horretan, izaera legal berri bat izatera erabaki genuen, kooperatibaren alde egin genuen, egoitza sozial publiko bat, maiatzean ireki dugun faktoria hori egiterena, diru gordailu bat, pixka bat nolabait gaitasun ekonomiko behar genuela benetan eskualda euskaratik eraldatzeko, eta denbora gordailu bat behar genuela ere, pixka bat implikazio hori gehiago aktibatzeko, ez?
Eta denboraren kudeaketa horretan, agente voluntarioaren denbora ekarpen voluntario horretan ere, orain sartzen ari gara, nolabait, baliabide urridunak diren pertsonak, kooperatibako bazkide izan eta proiektu komunitarioen parte izateko ere bai, kuota salbu ez txita egotarena, denbora ekarpenaren bitartez. Eta listo, ez? Mi esker gartzen. Aiaraldeak kooperatiba izaera juridikoa aukeratu zuen, euren proiektua garatzeko, Herrigoran aldetik, Peru, elkarte gisa sortu zineten, eta elkarte gisa jarraitzen duzue. Horren garrantzitsua da forma juridikoa, gustora zaudete antolamendu eredu horrekin, aldatzeko premia ikusten duzue, zen izango litzateke Herrigoraren esperientzia, alor horretan? Bueno, ez dakit, gure esperientzian ikusten gehiago dela, ez dakit, kulturala edo igual hasta politikoa, juridikoa baina. Eta orduan, zuk orain egin dituzu galdera horietan, egia da ez diogula denbora askorik eman, horri. Eta, bueno, igual hori da arrazoi nagusia orain daukagun egitura juridikoa izateko. Sortu ginenean, orain dela 8 urte, 9 urte, bai behar genuen zerbait, egitura bat behar genuen, borondatezko talde batean lan profesionala sartzeko. Aurretik egon zen esperientzia puntual batetik gelditzen zen taldetik eta girotik eta harremanetatik sortu zelako Herrigora. Orduan horretarako egitura juridikoa behar genuen eta irabazi asmorik gabekoak balio zuen. Eta ero beste alde batetik aktibitate ekonomiko argi bat dira gure kanpainak, salerosketa badago, desentea gainera, eta horrek ere behar zuen egitura juridiko bat, eta irabazi asmogabekoak balio zuen. Eta sorreran bereziki ez geneukana zen astirik holako debateetan sartzeko. Orduan horrela ginen. Gero, 8 urteko ibilbide eduki dugu, komunitatearen ikuspuntutik eta aktibidadearen ikuspuntutik askuntzaskoak izan dira, batez lehenengoak, igual gogorregiak ere bai. Eta egitura honek jaso du komunitatea eta horregaitik jarraitzen dugu. Guk komunitatea hitz egiten dugunean, definitzen dugu lehenengo eta behin daukagu 25 laguneko batzorde orokor bat, edo nahi duzan erabaki organo nagusi bat, eta hor gehienak voluntarioak dira, momentu honetan 7 izango dira langile profesionalak eta besteak voluntarioak. Eta gero, ez dakit, zuzendaritza egitura nagusi pare bat dauzkagu, eta hor beti dira voluntarioak gehiago langileak baina mistoak dira kasu guztietan. Ez daukagu hainbesteko barne funtzionamentu mailan, ez dakit, barne arautegi edo estipulaturik ez daukagu erabakiak hartzerakoan, eta bai daukagu egitura hori eta kultura hori. Igual bai aipamen bezala lehenen neukan buruan, baina entzun ditudanean beste izlariak eta bai badaukaguna da, eta hori bide honetan erdia pasatu genuenean bai esarri genuen langileen baldintzen azken finean lan hitzarmen bat, eta hori voluntarioak onartu zuten, eta batez gaina iniziatiba nagusia voluntarioena izan zen, eredu desberdinak hartuta, eta nik uste dut, ni gaina langilea naiz, eta oso duina dela, ni beste lan batzutan ere ibili naiz, eta zentzu askotan. Eta, atal hori dago alde batetik, gero dagoena urtean 2 kanpaina nagusi egiten ditugu, eta momentu horretan zaila da kontabilizatzea, baina 200-300 bat voluntario bai mugitzen dira, hori da gure komunitatearen oinarrizko beste atal bat. Beste atal bat dira 25 bateko izle, horiekin harreman evidentemente
ekonomiko edo komertzial bat badago, baina, bueno, konpromiso berrietarako prest badago, eta gainera sortzetik bertatik, ba, ez dakit, komunitatea modu batera edo bestera kokatuko dira, baina ez da holako harremanen tipiko komertzial batean gelditzen. Gero daude AEK sortzen eta ikastolak elkarte bezala oso oinarrizkoa direna kanpainen momentuetan eta bere espazioetan kanpainak garatzen dituztenak, eta gero daude eskariak egiten dituztenak edo konsumitzaileak ditzen diegunak. Eta hor egongo dira momentu honetan Gabon aurreko kanpaina horretan 14.000 bat eskatzaile edo konsumitzaile, eta gero da berrian 6.000, 7.000, ez da inerza gauza hori kontabilizatzea, baina bueno. Eta hori da, 8 urte hauetan, egitura horrek jasotzen duena. Egia dena da, momentu honetan bai gaudela, 23 urteetako plan bat edo behintzat badaukagu, bide horri bat badaukagu, eta hor proiektu berri batzu badaude, batez den merkaturatze bideen inguruan, kanpainez aparte egin daitezken gauza berrien inguruan, eta gero Nafarroa Ardi edo Goalde horretarako proiektu iraunkorrago sortzeko helburua euskararen inguruan eta ekarpenak ematen duen aukerekin baliatuz eta bar, eta horrek eskatuko duela ematen du beste buelta batzuk ematea bai gure buruari orokorrean, eta orain bai nik uste dut beharko dugula eta edukiko dugula hastia juridikoki lasaiago pentsatzeko zer behar dugun. Eta jake eskualde garapenaz ari garela, nola bideratzen, ohartxo batzuk bota dituzue jada, baina nola bideratzen duzue lotura eskualdearekin? Eskualdeko eragileekin sinergiarik, lankidetzarik, komunitatea zelan txertatzen da zuen erakundean? Guk oso hildo diferenteak agrupatzen ditugunez kooperatiban eta faktorian, nolabait elkarlan eta sinergia espazioak ere ala moduzkoa dira, ez? Feminismoa gure lan hildoetako bat izanek mugimendu feministarekin aliantza eta elkarlan espazio batzu ditugu, gure funtzio nagusia urte hauetan gainera hori izan da, baliabideak eskaintzarena, mugimendu feminista indartzeko, hizkuntzaren normalizazioan beste 43 entidaderekin Aiaraldeko Euskalgintza Kontseilua sustatu genuen bere garaian, eta hor beste aliantzarako edo sinergietarako espazio bat dugu. Elikadura burujabetza lantzeko ekonomatu proiektua dugu, eta horreko izlekin ere harreman horiek garatzen ditugu. Eta orain faktoriaren irekierarekin eskualdeko sortzaileekin ere horrelako bilera batzuk eta egiten hasi gara. Pixka bat gure apustua delako euskarak sektore horiei guztiei euren garapenerako baliabideak eskaintzarena, eta pixka bat baliabideek eskaintzarekin batera pixka bat hizkuntzara gerturatzarena, eta eurek ere hizkuntzak beste balio erantzi hori izan dezakela nabarmentzea, ez? Eta gero bere komunikabideak ere, eskualdeko instituzioen kontseilutxo bat dauka, pixka bat komunikabidearen lanaz eta hitz egiteko, eta ez dakit, pixka bat sinergia edo elkarlan espazio ezberdina ditugu, eta saiatzen gara parte hartzen euretan lan hildo diferenten bidez. Eta Errigoraren kasuan, sinergia hori zelan txertatzen da komunitatea zegoen erakundean? Bueno, gure kasuan horretan igual lehenengo zorrera jo behar da, eta guk definitu genuen gure burua hasieratik nazio mailako ekimen bat zela, baina zonalde jakin bateri, geografiko jakin bateri, erantzun espezifiko bat ematen ziona. Eta zonalde hori definitzeko orduan batez fijatzen ginen euskararen errealitatean eta lehenengo sektorea, elikadura burujabetzaren errealitatean. Orduan, horri begira ekarpena nagusia hori da. Modu orokor baten eta estrategia filosofiko baten izan da, hori da guk egiten duguna. Gertatu zaiguna da, gainera euskalgintzaren aritik, bai nahiko hasieratik konstante bat bai izan da,
guk kanpaina batzuk egiten ditugu eta kanpaina horiek ekarpen ekonomikoa sortzen dute, gero Nafarroa erdita hegoaldean euskalgintzako beste proiektu batzuk laguntzeko edo bideratzeko erabiltzen dena. Baina bai, hausnarketa bat zegoen, baina gero zer geldituko da. Osa, nahi dutzen, kanpaina eteten diren momentuan eten da euskalgintzako proiektuen aktibitatea edo kezka hori bai bat zegoen. Eta ari horretatik sortu zen agerraldia. Orain sortzen ari den egitasmo bat, eta uste dugu euskararen ikuspuntutik hori izango dela egingoen ekarpen importanteena. Pentsatzen dugulako hurrengo pare bat 3 urteetan zonalde horretako garestik berako eremu horretan dauden euskaltzaleak saretu ahal izango direla, eta horretaz aparte, ez dakite, egon beharko dela heltze prozesua, zinetan hori 2-3 urte barru, edo igual beranduago, gauza horiek ez dira matematikoak, baina eremu geografiko horretan euskararen inguruan estrategia bat, eremu horretako euskaltzaleek erabaki ahal izango duten, edo marrasten hasi algo diren, dana alako konkretotasun mailaren arabera. Eta euskararen ikuspuntutik hori uste dut dela guk eskualde mailan egiten duen ekarpen nagusia. Eta gero beste alde batetik, bai konturatzen ari gara, eta hortik doaz, hildo berriak, ez dakit, ideia berriak, eta eremu horretako ekoizpenean ere, eragiteko gaitasuna bai suposatzen dutela, kanpainek suposatzen duten lehen gaien salerosketa horrek, aukerak ematen dituela, norabide baten edo beste baten, edo lan eredu baten edo bestean egiteko, eta hor ere, gauza txikia badira egin ahal izango dira zonaldean, eta gero beste modu orokorrago baten ere bai uste dugu eremuari egite zaion ekarpena badala, eremu hori eta Euskal Herriaren arteko harremanak modu dimensio desberdinetan bada ere, harreman real batzuk puntualagoak izango dira, baina bai sortzeko edo elikatzeko. Eta hori uste dut eremu hori uste diguna. Oso ondo, mil esker, bai Peru, bai Gartzen, Aiaraldea eta Herrigora, mil esker digei. Edabideak, kazetaritza, komunitatea eskualde garapena, oin beste jauzi bat emango dugu. Eraldaketa eta berrikuntza soziala. Etor daitezela Emunetik Olatz Dorronsoro eta Elujarretik Jon Abril, mesedez. Nolabait aholkularitzaren sektorean sartzen gara, ez? Hasiko gara Emunetik. Emun, kooperatiba bat, ez? Zergatik aukeratu zuen Emunek kooperatibismoa bere jarduera antolatzeko formula gisa. Ze onura dakarskion Emuni forma juridiko horrek. Zergatik sinisten du Emunek kooperatibismoan, ez? Bere kokapena gainera kontutan izan da, nolabait kulturalki arrazoi ugari ditu formula juridiko hori bultzatzeko, ez? Baina, Emun, zergatik kooperatibismoa, zer ekartzen dio, ze onura? Hasteko behintzat, Emun kooperatiba zergaitik arrazoitzeko horretan, bi aldagai edo ondorion eragina badala ustet, ez? Emun berez, hasiera baten kokapen geografikoa arrasaten dauke, ez da, Debagoienako baiara hortan, eta leheno beinatek ondo aipatu duen behar hor bigarren olatu horren mugimendua guztiz eman zen, ez? Orduan, berta bizi garenok eta proiektu honen hasieran jardun horienak ja kooperatiba gintza etxetik ja jasotzen zen, zati baten, betik zeolako baten kooperatiba nahi zana, eta orduan, pixkat horrek ja ezitzen gaitu zentzu horretan, ez? Eta bigarrenik esango nuke, hasiera proiektu honen sortzaile eta aliatu izan genituen pertsonak
Batzuk bazetozen ja kooperatibatik lan eginda, beste batzuk momentuan aliatu ziena kooperatiba eragileak ziren, eta hirugarrenik gainera bestelako pertsona bazetozen euskalgintzatik edo herrigintzatik, ez? Orduan, ezaugarri horre batzen ziren momentuan, eta helburua bazanez, proiektu partekatu bat sortzia, non pertsonak izango ziren proiektu hortako gakuak, eta gainera herrigintzako balioei uko egin gabe, nahi kinuna da lan baldintza duin batzuk eta bizi duin bat eramango zuen proiektu bat, ez? Eta horre danak uste formula guzti horre batuta, forma juridiko edo kooperatiba zala albideratzen zagoena gure asmo guzti horien bateratze bat, ez? Gero, egunerokoan kooperatibak, ematen diguna da behintzat, gure egunerokoan modu aktibo baten implikatzeko aukera, ez? Bere balioetan oinarrituta, eta era berean gizartean gure jarduera ekonomiko horrekin inpaktu iraunkor bat lortzeko bidea, ez? Eguneroko jardunean, behintzat, bai azpimarratuko nituzke, lehen esan jatena, ez? Pixka proiektu partekatua, pertsonak, kooperatiban balixoak horrek dauke oinarrixan, ez? Gero kooperatiba bakoitzak bere hausnarketak itxitxo, minimo horietatik aratago aurrera itxeko, ez? Geurian behintzat, hori esaten duenean proiektu partekatu bat pertsonak oinarri nahi ditugunean, eguneroko lan dinamiketatik aratago, batan gure izaeragatik edo gure proiektuen hartzaileak herrigintza dalako edo herritarra dielako edo bezero zehatzetan gure egunerokoan parte hartze hori proiektu hortako bide lagun izan nahi dugu, ez? Eta, horrek ulertzen dugu. Bero bestatik, emoneko erakundeko gobernantza organotan ere parte hartze aktibo bat nahi dugu, ez? Eta horregatik, bazkide figura bat izan behar du kooperatibak, emunen gaur egun 80 lagun gare, eta 83 gare lan bazkide, ez da? Orduan, ulertzen dugu, bazkide kontzeptu horretatik, boto eskubide daukeunean, eta gainera, partekatu horren, hirugarren zentzu horretan, proiektu honen jabe lan bazkidea gea, horrek ematen digula gure balio horien guztion lotura bat, ez da? Eta hola pixkatu lortzen dugu bintzate geurian. Oso ondo. Elujarrekin hasiko gara, Elujar hasiera baten elkartea zen, eta ondoren bihurtu zen fundazio. Zergatik fundazio bihurtu zineten, zergatik zarete fundazio bat, zein da horren zentzua, izan duzu zalantzarik edo behar bada hausnarketarik bestelako forma juridiko batera salto egitera da kooperatiba bihurtzeko, hau da, langileen parte hartzea bultzatu izateko, langileak beraiek izatea erakundearen bazkide, eta badago beste kontu bat, Elujar talde bada, ez? Fundazioa, baina daude ere sozietate anonimoak, nolabait, erantzunkizu mugatuko sozietateak, hobeto esan da, talde horren partaide, ez? Hor, kontrasana egon daiteke, ez, bai, zelan kudeatzen da egitura guzti hori? Bueno, nahi esan duzun bezala, ja 30 urtez kultur elkarte zena, fundazio bihurtzea erabaki zuten, garai hartan ni ez nintzen Elujarreko langilea, baina bai orduko erronkei eta egoerari erantzuteko kultur elkartearen egitura mugatu gelditu zen eta arazo batzuk edo sortzen hasia ere bai, eta horregatik erabaki zen elkarte izaera hori gainditzea. Batetik, lanildoetako bat aholkularitza zerbitzuak ematea izanik eta enpresa eta administrazioarekin bazuen kontratazio eredu eta lehiaketa eta horrelakoetan lizitazio publikoetarako eta elkartearen figurak bere muga batzuk eta ere bazituen. Bertzalde batetik ere ikerketa eta garapenera bideratutako unitate bat bazuen Elujarrek, eta oraindik ere badu zientzia teknologia eta berrikuntza sareko agenteak gara, hizkuntza teknologien eremuan ikerketa egiten dugu
eta ikerketaren munduak bere logikak eta bere finantziazio iturri zerak ditu, eta horretan elkarte izaera horrek ere muga batzuk eta baditu, batez ere ikerketara bideratutako diru laguntza batzutan eta forma juridiko batzuk bakarrik aurkeztu daitezkeelako, eta horrek guztiak eraginda ikusi zen batetik enpresa egitura baten bat beharrezkoa bazela, eta hortik aholkularitza zerbitzuak enpresa baten inguruan egituratu ziren, Elui Artzubize, eta bertzetik ikerketa, garapena eta teknologia berrien arlo guzia LK ingenieritza linguistikoa enpresaren inguruan. Bi enpresak Eluiar Fundazioaren jabetzakoak dire eta unipertsonalak, hau da, jabetza guzia Eluiarrena da, eta beraz organu bakar batian, erabakitzeko organu bakar batian kudeatzen da fundazioa beraz zein bi enpresak. Baina horretaz gainere 50 urte hauetako ibilbidean elkarlana bertzelako erakunde diferenteekin proiektua unitz elkarrekin jarri izan dire martxan. IG unitate horren kasuan adibidez ISA taldearekin elkarlan hori LK-ren sorrera bera bi erakundeen arteko batuketa bat izan zen, kultura hori ikerketa zentro unibertsitate administrazio publiko enpresa pribatekin hain zabala eta anitza zenez, hoiei nolabait ere leku bat egin nahi zitzaien, sorrerako bazkideiei, bidean izan diren kolaboratzaileei, langilei, eta barreri guztiari ze forma eman bilatu zuten fundazioak aukera hori ematen zuela, eta beraz fundazioak bi enpresa ditu, norbanako bazkideak ditu, enpresa zein administrazio publikoak bazkide badire, eta pixka bat egitura guzti hori, aniztasun hori biltzeko aukera ematen zuen. Gainera mozkinak ezin dire banatu, eta fundazioaren baitan berrinbertitu egiten dire, bertzelako proiektuak sortuz edo dagoeneko martxan daudenetan inbertituz, edo, ala erabakizkero ere, 3 batzuek martxan jarritako proiektuetan ere karpena eginez, ez? Eta horrek denak, pixko bat egitura horren alde egin zuen. Egia da, patronatu bat badagoela, legez gainera fundazioek ala eskatzen dute, eta patronatu horrek erabaki formalak hartzen dituela, pisuzko erabakiak dire, hori ezin daukatu, baina eguneroko martxan langileak gara fundazioaren erabakiak eta hartzen ditugunak, ez? Hasi kontratazioa, kudeak eta planaren diseinua, aurrekontuaren diseinu guztia langileok egiten dugu, gainera betik gorako eredu batekin, hau da, lantalde bakoitzak berea osatzen du, eta gero joaten gara taldekakoa unitateka eta unitatekoa zuzendaritza taldeak nolabait osatzen duguna. Ardura postuetan gaudenak langileak gara, eta gainera baditugu aldaketa eta ziurtatzeko ere ereduak, soldata eskala eta langileok guk ere erabakita daukagu. Beraz, kudeak eta mailan nolabait langileok piso handia dugu egunerokoan, parte hartze mekanismoa handiak ditugu eguneroko horretan, eta horren guztiagatik fundazioa da dugun eredua. Eta ez dugu, orain arte bintzat ez da, behar berezirik edo utxunen berezirik ikusi izan eredua aldatzeko edo bertze formularen baten pentsatzeko. Aholkularitzaren esparruan mugitzen gara, eraldaketa eta berrikuntza. Eta zehazki, eraldaketa eta berrikuntza soziala. Zelan ulertzen da kontzeptu hori, bai emunen, bai Eluiarren. Azkenean hori da, zeuen bereizgarria, ez? Emun sortu zen 1987 urtean,
eta sortu egiten lan mundua euskaldintzeko, ez? Hori zen gure nahia eta helburua. Garai hartako gizarteak zeuken premia batei erantzunez, eta, bueno, arrakala horretan, hizkuntzan arrakala horretan, eskolatik lanerako helburu horrekin, ezta? Gaur egun, lan munduan eta euskara oinarri eta ardatz izaten jarraitzen dugu, baina gizartean nabarmendu edo sortu dien behar berri batzuei erantzuteko konpromiso hartu dugu, ezta? Horretan gabiltz modu aktiboan, bai etxe barruan, bai bezeroekin batera gizarteko behar horiei erantzuteko, ezta? Claro, 25 urte ingutxu datorren urtean, 2022an, 25 urtetan behar berri guzti horiei erantzuteko, pertsona multzo handi baten bitartez, eta modu kolektiboan, bai ekarri dozko gure arteko ezagutza horrek areagotzea, konstanteki eraldaketak bizitzea bai erakunde barruan, baina era berean eraldaketa horiek gure herritarrengana edo bezeroan etxea gauzatzeko, ez? Eta berrikuntza berez, emun esan dut, ez? 97an sortu bazan, 2005an ja antzeman zan berrikuntzaren behar indartsu bat, ez? Eta berrikuntza hori gure kudeaketa, ohiko kudeaketan integratuta egon batzula, aldaketa prozesu horretan ezinbesteko giltzarri bazalako. Orduan, 95an ja egituratu zen, inbertsio handi bat jain zen berrikuntza bai gure sistemetan sartzeko eta bereziki bertako langileen kulturan eragiteko, gure egunerokoan berritzaile izan gaitezkelako eta berritzea beti ez dalako ulertzen gauz berriak egitea, baizik eta egiten dugun hori berrasmatu eta beste modu baten inpaktu handiago bat sortzeko bide horretatik, ez? Orduan, urteroko, datu pare bat emungo ditut pixkat, pixka berrikuntza edo aldaketa albideratzen dituen maila ulertzeko, ez? Emunek urtero gutxi gaura bera 200 bezero proiektu aholkatzen edo laguntzen ditu, bai? Era berean urtero 225.000 euro gorako inbertsioa egiten dugu emunkidion garapenian, garapen integralian, eta garapen integral horretan sartzen dugu bai profesionala, pertsonala, heziketa kooperatiboan saioak antolatzen ditu urtero. Garapen horretan pertsona bakoitzak emunen gutxienez urtean 50 ordu dauzke aitortu eta bere garapenerako, erakundetik aitorpen hori dauke, eta gutxienez esateat hori dalako oinarria danontzako, gero erantzukizun mailan arabera edo proiektu edo zerbitzuen arabera, ze momentutan gauden arabera, inbertsio hori altuagoa da, ez? Eta, klaro, hainbeste proiektu eta hainbeste aldaketak atzien badauzke dozenaka berrikuntza proiektu aktibatu beharra, gure arteko ezagutzak eta praktikak martxan jartzeko eta hori banatzeko mintegi edo praktika komunitate asko egiten ditugu, eta horrek albideratzen dago pixkat gure berrikuntza hori txertatu eta horrela gure barruan eta zin kanpora eramateko. Antolamendu ahi dagokinez zelako dinamika daukeun ikusteko edo gure sentsazio bada erakunde dinamikoa garela, eta 25 urte hauetan 8 antolamendu proiektu izan ditu gure barne antolaketa berrikusteko, egokitzeko, geneuzken premia berriei edo gizarte erantzuteko edo barne pertsonalaren helburu hortan, ez? Eta justo gaude murgilduta olako proiektu integral batean, eredu ezberdinetatik, ez, pasagare, oin badare merkatun edo, bentzat gizarten entzuten didez, holokrazia ereduak, edo til eredua, edo nerreko harreman sariak, edo olatuko pekek bere sari. Eta orduan, aztertu ditugu horrek, eta oin murgilduta daude antolamenderu baten non, bai nahi da pertsonak izatea, pertsona garen garapen integral hori, pertsona bere osotasunean parte hartu dixen erakundian, bera alduntzen, bere erabaki ahalmen hori gauzatzeko antolamentu talde autogestionatuaren ikuspegi hortatik, gainera errotatiboki izan dixen, funtzio, lehenok uste argiakoak aipatu ez, funtzioak denok bizitik gaitzen momentu baten zuzendaritzako kidezean edo zerbitzu bateko arduradun zean, funtzio horrek probatu eta danok gure ekarpen hori eta indartzeko ez. Eta, gainera, aurten sorti izan dugu, zetxe azkenean, hone bazien gure sentsazioa, gure irudikapenak, baina emunen pertsona batek antropologia masterra indu
orain gutxi, eta justu urte honetan Mengizaben master amaierako proiektu bat, ez? Eta bere proiektu izan da, emunien ibilbidea 25 urte horrek atzera hartu eta ibilbide horretan, ez? Aurrekon justu, bizkat bere emaitza edo proiektu horren ondorioak partekatu zituen gurekin, eta hor, izan dako, ez da ite, azken batean zinen, 25 elkarrizketa sakon dira zeuzken, sortzaileetatik hasita gaur eguneko pertsonekin, talde eztabaidak, ez dakizen bat, 80 gorako emuneko dokumentuak, gure kudeaketa ereduaren ingurukoak, gure misioarekin lotutakoak, eta ondorioetako bat bada, handi be, inkonformistak gehala, eskatzen duela emozian eraldaketako hori, eta hori sustatzia, eta inkonformista hortatik, lehen esan deten ez, zertarako sortu gitzenetik, aztertu eta gaur eguneko gure misioarekin bezalako bilbidea eukidegun, hor erakusten dela egin dugun bilbide guzti hori, bai? Jon, zuk zure hitzartzean aipatu duzu ikerkuntza, garapena, Elhuyar horretan aditua da, ez? Zelan ulertzen duzue berrikuntza eta eraldaketa kontzeptu hori? Oinarrian gizarteak, eta bereziki Euskal Herriko gizarteak dituen erronkei erantzun berriak topatzeko modua da guretzat, eta tokiko komunitateak inplikatzeak duen importantzia ere bai, edo eragile batekin ari baldin bagara, eragile horren kide, bazkide edo direneak inplikatzeaz. Eta nolabait iruditzen zaigu berrikuntza sozialak eskatzen duela komunitate bateko eragile guztien arteko elkarlana artikulatze behar bat, eta horretan almentze lan bat egitea, eta norabide konpartitu bat edo ere osatzen joatea eta horret begira lanean jartzea. Eta hori izan daiteke eskualde batean egiten dugun prozesu baten bidez, izan daiteke erakunde baten baitan egiten dugun prozesuan, udaletxe batean edo enpresa batean. Eta ikuspegi horrekin, eta azkenean Elhuyarrek berak bisio soziala hori guztiz barneratua du, Euskal Herriko gizarteak dituen erronketako batzuei erantzuten saiatzen da, izan zientziaren arloan, izan hizkuntzaren arloan, izan teknologiaren arloan, azkenean hortikan saiatzen gara, eta ez bakarrik normalian guk, baizik eta lankidetzen bidetik eta horretan sakontzeaz. Eta horrekin batera egitasmoak kudeatzeko eredua, eta olatzek aipatzen zen denen aretek gobernantza eredu hori edo ere horren inguruan hausnartuz, batetik goitik berako ereduek ez dutela balio sinistuta, norberak jabetu behar duela erronka horretaz eta lan horretaz. Gure erakunde barreura ere ekarria dugu hori, eta lidergo eredu bat ere horren inguruan hausnartua eta lanketa egina dugu, eta nolabait ere ardura momentu batean ardura maila diferenteak eduki ditzakezula, baina beti baduzula arduraren bat, izan proiektu mailakoa, izan talde baten ardura izan dezakezulako, baina gainera ardura hori ulertzeko moduetan ere bai, nolabait gaur ardura postu honetan zaude, baina bihar egon zaitezke bertze postu batean, eta zure ardura maila hori bertzen horretik hartu duelako, eta hortik ere egitz maila simbolikoan, baina gure arduradunon izenak ere aldatu ditugu, eta ni adibidez zuzendari nagusi izatetik koordinatzaile nagusi izatera pasanez, justu eredu hori barneratu nahi dugulako, eta ez dugu goitik berako zera hori nahi, eta ikusten genuen izena eta izan zela bat, eta azkenean hori da, berrikuntza ulertzen dugu norberak etxe barruan ere egin behar duen bide batetik abiatuta, eta kultura politiko bat, politika publikoen zerbitzura jartzea, bizitza komunitario bat, elkarrekin eraikitze bat, gizarteak egun dituen erronkei erantzuteko. Mila esker, Olatz eta Jon, Emun eta Elhuyar, txalo bero bat eurentzat.
egitarau estua daukagu, baina demoraz nahiko fingabiz, eta elkarrizketen azkenengo zatiarekin hasiko gara. Euskalgintzako bi erraldoi, bai dimentsio aldetik, kuantitatiboki eta kualitatiboki, etor daitezela elkarretik, Jose Mari Sors, eta ikastoren elkartetik, Koldo Tellitu. Mila esker. Elkar eta ikastolak. Elkarrekin hasiko gara. Jose Mari, zeintzuk izan diren elkarren hastapenak, zergatik fundazioa, zen izan zen fundazioa sortzearen arrazoia, eta zergatik ez da aldatu urte guzti hauetan elkarren forma juridiko edo antolamendu mota hori fundaziotik, edo beste ez forma juridikoa bakarrik, baizik eta antolatzeko modua edo eredua. Zalantzarik izan duzue, edo benetan sinisten duzue fundazioa izan behar dela elkarren jarduera mugitzeko motorea edo ibilgailua? Egunon. Gu hasi ginean hau dela 60 hamarkada bukaeran, 70 hasieran dela aspaldi. Kulturalki Euskal Herria zazpi lurraldeak hartuta desertu bazan. Esan esertxore, dena klandestinoa zan. Eta gune genuena da nolabait inbertitu kulturan, eta kulturari eman zentralidadea. Eta hortarako gu jonginan antolatzen esparru ezberdinetan erantzune emateko enpresak. Hala nola, hasi ginean, banaketakin, liburu dendak antolatzen, eta baita ere argitalpenak. Abedenak, egintzian, argitalpenetarako antolatu zana 40 pertsonen arteko enpresa bat sortu zan, eta banaketa eta liburu dendarako sortu zan 7 pertsonen soziade bat. Soziade merkantilak. Baina oso argi genakan gu militantzi batetikan getozela eta dena sortzen zan guzia euskal kulturan berriz inbertitu behartzala. Eta hor burua uste pixka bat izan du genuen ze erabaki hartu. Eta dudan egon du ginean edo kooperatiba egin edo fundazioa. Zergatik aukeratu genuen fundazioa? Fundazioa aukeratu genuen nahi genulako irabazi guziak euskal kulturan inbertitzea. Eta momentu hartan, kooperatibak ez zuten hori bermatzen. Bazeuden retornoak, gero enteratu behar retornoak ere bazeudela, baina retornoa bazeuden. Gehi, oinordekotza daude, jabego batzu daude, horiek ondorio batzu dituzte. Orduan, erabaki genuena da, sortu zuten enpresatu persona horiek danak, egin zuten azan emaitza bat doan fundaziora. Eta orduan fundazioa nolabait gelditu zen ondasun hoien guzien jabe. Zan edote fundazio diferente badala. Normalian enpresak sortzen juzte fundazioa gero etekin fiskalak etateatzeko. Kaso honetan ez. Kaso honetan fundazioko balore guziak, enpresako balore guziak pasatzen dira fundaziora. Ezberdina da. Beraz, bermatua gelditzen da nolabait dena kulturan inbertituko dela. Eta akzionista zianak eta bere oinordekoak galtzen dute podere guzia. Eta pasatzen dira gauetik egunea sinatzen duten momentotikan langile lankide izatea beste guziak bezala. Orduan, eta hortarako gu oinarritu ginean, baloretan, eta jarri genio misio bat. Eta gure misioa zen, euskara eta euskal kulturaren sustapena eta garapena modu erainkorrean bultzatzea,
enpresa eta ekonomia euskal kulturaren zerbitzuan jarriaz. Fundazioa ez dugu ulertu behin modu pribatu batian. Beti beste batzuekin elkarlanean, guk elkarlanari garrantzi eman diogu. Eta biztan da, gure historia ikusten bada, lan egin dugu Euskaltzaindiakin, Uzeikin, Elhuiarrekin, Jakinekin, kultura munduan dagon zenbait, eta gaur egunean, zorionez, oendikan, kide diranak, nolabait gure ekintzetan, eta garrantzitsuena gainea, gero, aipatuko dugun ikastolekin. Industria kulturala nolabait beti aldarrikatu dugu. Eta industria kulturaletan gure ekarpena zein izan du da. Azpiegiturak nolabait bermatzea. Azpiegitura batzuek bai behar genitunak gure lana eta gure negozioa nolabait esateko aurrea amateko, baina beste batzuek nolabait kulturaren zerbitzuan jartzeko. Eta adibide bada Martin Ugalde parkea. Martin Ugalde parkean gu ez gaude ia presente elkartaldea. Baina nolabait inbertsio bat egiten da kultur ekoitzeari nolabait leku bat emateko bere lana jardun ahal izateko. Beste alderri batetik guk ematen diogu garrantzia lurraldetasunari. Eta horrek esan nahi dut, gaur egunean guk estado guzian lan egiten dugula. Eta estado guzian dauzkagu nolabait zentroak. Valentzian, Madriden, Andaluzian, baina guretzako horiek dira nolabait irabazpideak bilatu euskal kulturan inbertitzeko. Gauza da non bilatu iturriak eta beste gauza bada non inbertitu behar dan eta zertarako inbertitu behar dan. Eta beste garrantzitsu bat, eta autonomia. Eta autonomia esaten da guk nolabait gure patronatua osatua dago. Gure lankide arduradun batzuekin eta kulturako jende batekin. Guk ez dugu sarrera ematen ez partido, ez instituzio, horrekin ez du esan nahi ez deni lan egin beharrabekin. Osea, elkar lan egin behar du merkatuan, gizartean dagoen ororekin, baina bere independentziatikan, bere erabaki gunetikan. Eta fundazio ekartzen duna, da berri inbertitzea. Nik usteetena da fundazioa oso gaizki definitua daola. Esaten da, irabazpiderik gabeko enpresa badala. Nik uste definitu beharko litzakena da, irabaziak ez dijoaztela inoren poltsikotara. Elkarren intentzioa behintza da, bere enpresak lan egiten dute merkatuan, beste enpresekin eta dia soziedad limitatuak o soziedad anonimoak, baina unipersonala dira. Akzionista bakarra fundazioa da. Beraz, irabaziak fundazioa dijoazte. Nahi eta nahi ez, inongo poltsikotara ez. Eta hortikan euskal kultura bultzatzen da. Horren ondorio bezala, esan behar dutena da, fundazioak dirua irabazi behar duela. Bestela, ez da kasentzurikan. Nik uste hori datorrela, askotan, enpresa handiak, BBB bat edo olakoak, antolatzen dituzte fundazioak. Helburua zer da? Helburua da nolabait fiskalki onura batzuek euki eta jartzuten dirua gastatu eta parra egin. Baina gurea ez da hori. Eta lehen esan dut, aukeratu genuela kooperatiba eta fundazioan artean fundazioa. Baina bai hartu genuela gauza bat kooperatibetatikan. Eta da, arlo soziala. Arlo soziala, gure enpresan, batetikan irura ez da iristen. Batetikan irura ez da iristen. Ez da iristen eta ez da iristen. Nik uste kooperatibak ere gaur egunean hori ez dutela bermatzen. Baina guretzako oso garrantzitsua da. Eta lankideen arteko harremana, gaur egunean 250 gora gera, bada jendea, batez ere hilabete bukaeretan, harremana komitek bitartez da.
komitea ditugu, eta komiteak eta zuzendaritza artean, batzuek lankide langile eta beste batzuek lankide arduradun, behen artean iritsi behar dute akordiotara. Baina akordiotara iritsi eta gero, aplikazioa berdina da denantzako. Ez dago zuzendaritza batek gehiago irabazi, ez. Eta gauza bat esan behar dut gainera arro, eta da, 50 urte habetan, eta oraindik mantenduaz, diferentziak batetikan, 3 azpitikan, arduradun mailan ez dugula eduki inolako jende juteikan. Horrek esan nahi du, gure baloreekin, profesionaltasuna eta militantzia uztartuta, behintzat jendea komodo sentitzen dela eta dirua garrantzitsua dela bizitzeko, baina herri honei ekarpen bat egitea eta azkenean nazio bezala erantzutea, biztan da iparraldean ere bagaudela eta Nafarroan eta komunidade autonomoan, jendeak horrei garrantzi handia ematen diola. Esker, Jose Mari. Lenkepak aipatu dau eta Aitorrek ere, duela 2 urte, lanildo honekin hasi ginean eta ikertu genuen edo landu genuen kooperatibismoa eta ikastolak, ez? Eta gogoratzen dut, Andoni Mujikak esan da, lanki ikertegiko ikerlari hoia, hemen dago Demenariarek Arriaga, lanki ikertegia ordezkatuz, aipatzen zuen Andoni Mujikak. Mundu mailako erreferentea daukagula Euskal Herrian kooperatibismoa, hezkuntza lantzen duena, ez? Eta hori da ikastolen elkartea. Jardunaldi horien helburua izan zen ikastolen izaera kooperatiboan sakontzea. Eta erronkak identifikatzea, ez? Eta hildo horretatik galdetuko diot Koldori, zeintzu diren ikastolen bereizgarriak, erronkak zer eskaini aldio ikastolen mugimenduak, ikastolen esperientzia kooperatiboak euskalgintzari, ze tresna, ze bereizgarri potente hartu alditugu ikastoletatik eta aplikatu euskalgintzan. Bueno, zure baimenarekin ere pizka kokatzeko atzera begira ipiniko naiz, ez gure sorrerara, 107 urte pasa direlako, baina bai 60ko hamarkadara begira, ez da? Hor bertan, ikastolok 60ko hamarkadan Euskal Herrian sorturiko kultura eta hezkuntza hutsunaren aurrean gizarte erantzun autonomo eta autoeratu gisa agertzen gara. Egia zan, lehen aipatu da instituzionalizazioa, baina lehenengo hasierako autoeraketarako bidea hori noran sozitario ezberdinetan ematen da, hasiera baten ikastola batzuk kooperatibak dira, baina beste batzuk ez, baina gero gure helburuetara iristeko ikusten duguna da, pizkat aurroketa kooperatiboa dela, gure lan egiteko erarekin, pizkat bat egiten duena, eta guk horretan, hezkuntza zerbitzu publiko gisa ulertuta, ikastolok herritarren gandik hurbilen dagoen antolaketa modua hautatzen dugu, hau da kooperatiba. Gainera, autokudeaketa eta parte hartzea bultzatzeko, eta ez bakarrik parte hartzea bultzatzeko, eta erabakimena, lehen aipatu den bezala, baizik eta erantzunkizuna, bazkideen erantzunkizuna ere bideratzeko formularik egokiena delako, ezta? Eta guk garrantzi handia emoten diogu titulartasunari, ezta? Guretzat garrantzi handiko elemento bat da, lehen esan dudana hezkuntza zerbitzu publikoarekin horrekin lotzen dugu, eta guk pentsatzen duguna da ikastetxearen erabaki nagusiak gure eskutan egon behar direla, ezta? Eta horregatik, kooperatibismoari horrelako garrantzia emoten dugu. Zer ekarpena egiten ari gara? Ni aipatuko dut hiru elementu ni uste garrantzi handia dutenak edo pizkat eredugarriak izan direnak. Eta gainera, hasiko naiz, dakizuen moduan gure erakunde nagusia ikastolen elkartea Europar kooperatiba bat da, eta formula hori nazio kontzeptu hori aurrera eramateko oso egokia dela pentsatzen dugu. Momentu baten, 2009 urtean, gure helburua zen ikastola guztiek bazkidetuta egotea elkartean, bazkidetuta zuzenean, garai batean genuen federazioa, konfederazioa, genuen struktura oso konplexu bat, eta errestu nahi genuen. Eta erreste horren barruan nahi genuena zen guk genuen zerbitzu guztiak Euskal Herriko
erakunde batean kokatzea eta ikastola guztiek zuzenean bazkituta egotea eta erabakimen horretan guztiak orekatu batean parte hartzea. Eta orduan, sortu genuen Europar Kooperatiba, harrokeriaz ezin dugu esan, lehenak izan ginela, gure alrurretik Italia eta Suizaren arteko esne kooperatiba bat aurreratu zelako, baina bai, bigarrenak izan ginen, eta egia esan da hori sortuta gero, hemen zaudeten erakunde bat baino gehiago gurekai harremana da, imine zineten, pizka jakiteko formula hori zer emoten zu. Guk esan behar duguna da, gure praktikaren barruan, guretzat oso formula egokia izan dela, bereziki genuen gabezi bati erantzuteko, iparraldearekin garai batean genuen lotura askoz ere handiagoa da gaur egunean, ez daukau zer ikusirik orain dela 10-15 urte iparraldeko ikastolek eta hegoaldeko ikastolek zuten lotura gaur egunean dutenarekin konparatuz, eta guretzat, nazio ikuspegitik hori salto kualitatibo bat egon da, ezta? Beste elemento bat, guretzat interesgarria izan daitekena, eta formula, gure, hau 93-94 jaio zen elementu bat da, gure elkartasun kutxa. Askotan esaten duguna da, baldintza zailetan, haizea kontra jo duenean, ikastolok irudimenarekin jokatu dugu, eta indarrean ipini dugu formula berriak ikastolak aurrera ataratzeko, eta garai hartan, garai gogorrak ziren hegoalden, bereziki erkidegoan, eta formula hori aurrera eraman genuen. Egia zan da gaur egun leku guztietara zabalduta dagoen formula bat da, eta bereziki balio zaigu gaur egun proiektu berriak aurrera eramateko, zailtasunen sartun da dauden ikastolei erantzun bat emoteko, edota pizkata ikusteko proiektu berriak aurrera eramatea. Zuek ideia bat egiteko, 2020 urtean esate baterako 850.000 euro banatu genituen, hau da gure ikasle guztiek urteko 15 euro ipintzen dute, eta banaketa zuek ere ideia bat egiteko zertara bideratzen dugun diru hori, 320.000 euro iparraldeko ikastolentzat izan ziren, 200.000 euro herriberako ikastolei, eta 120.000 euro Arabako Errioxako ikastolentzat Trebiñu barne. Beste geratzen den zati txikinena da, erabili genuen Bilbon daukagun lanbide heziketako euskarazko proiektu momentu honetan bakarra, eta ikusten duzuen bezala, nabarmena da, badakigula beharrak nunote dauden, eta horreri nazio ikuspegi batetik, horreri aurre egiteko, erabiltzen dugu elkartasun kutxa hori. Eta, gehien bat orain, zentratuko naiz interkooperazioa. Nire ustez, elementu oso garrantzitsu bat da, eta nire gaurko jardunaldiari bate egiten duna, elkarlana, ez da? Guk hasieratik gure buruarekin, askotan esaten duguna, ez gara hezkuntza arloko erakunde hutsa. Eta beste gizarte mugimendu eta eragileekin batera, agertzeko eta batera lan egiteko, hasieratik jite hori izan dugu, eta esan dezakegu, nik bintzat gaur hemen dauden elkarte guztiarekin era batera edo bestera lan egin dugu, edo akordeak izan ditugu, edo proiektuak aurrera eraman ditugu, eta nik uste horretaz oso pozik gaude, eta pentsatzen duguna da, euskalgintza aurrera eramateko, era batean, tamaino batean, edo beste tamaino batean, guztion elkarlana ezinbestekoa dela, ezta? Eta nik uste dut, gure herrian zorionez, oso bizirik dagoen hirugarren bideari, herrikemenari, auzolanari, auspoa emonez, gai izan gara. Pizkate, aipatzeko, beste kontziluan daude, Euskal Unibertsitatearen proiektuan horreren ginen, gaindegia.eu, Zerrigora, Biziposa, Euskararen marka, AEK, Bertozalen elkartea, elkarrekin gero arituko gara, irrien lagunekin, hainbat proiektuekin, bat erabatera edo bestera egin dugu, proiektu ezberdinekin edo horrekin, ezta? Eta nazioartean ere, uste dugu garrantzitsua dela, ezta? Iparraldeko ikastolaren bitartez, Frantziako hizkuntzu gutxituen dauden beste hizkuntza eragileekin elkarlanean gaude, zoritxarrez azken aldian oso elkarlana estua, estatu frantsesaren erasoak oso gogorrak izan direlako, baino hegoaldera begira, zorionez, esate baterako azken aldian Galiziako zementeskolekin ere, hori daukagu. Egia dana da, arlo honetan, nik uste pausu bat aurrerago emon behar dugu, eta indartu hori. Irlandako zenbait eragileekin ere honetan harremanetan gaude, eta egia dana da, hegoalden zoritxarrez, Katalunian ikusten dugu txune handi bat, Kataluniako hegoaldean, ez Goian Bresolarekin harremana ditugulako, baina, uste dugu hor badagoela. Eta gero,
azpimarratu nahi nuen, eta gure hurrengo batzar nagusian gai nagusi bat izango dena da, ikastolok, hanbait arlotan gero eta kontzienteago izan behar garela gure inpaktuaz, ezta? Gure eraginaz. Ez bakarrik hezkuntzan baizik eta herri mailaren ekonomia horretan, ezta? Herri batzuetan ikastola da langile gehien dituen enpresa eta askotan ere aurrekontu handiena ere. Eta hori guretzat ardura handi bat izan behar da elkarlanean zer bultzatzen dugun erabakitzeko. Ez da gauza bera ikastola baten erabakia zenbait arlotan, erabaki bat hartzea edo beste bat hartzea. Eta nik uste dut horren bitartez zilegitasun sozial berritu bat lortu dezakegu. Azken aldian, hori egiten ari gara esate baterako elikadura zubiratunean, gure jantokietan, gero eta proiektu autonomo edo pizkat inguruko produktorekin aurrera eramaten ari gara, zenbait ikastoletan nirea barne herrigorarekin ere akordeak egiten dugu jantokia aurrera eramateko, energia berriztagarrien aldeko apustua, hor gaindegiarekin akordio indartzu bat egin genuen, ia ikastola guztiek gaur egun gaindegiarekin badaukate bere kontratua, eta 5 ikastola pilotu martxan ipini genuen energia sortzeko, eta momentu honetan, gainera, bihar justo beraiekin bildu behar gara, 5-etik 28 ikastoletara salto egiteko horren atarian gaude, guretzat garrantzi handikoa. Hondakinen birziplikapenean ere, administrazioarekin ere gauzak egiten ari gara, eta ni dut gure azkenengo erronka nagusia da teknologi berrien inguruan, ezta? Aztertzen ari gara, ikusi dugu multinazionalekiko dugun dependentzia handia dela, eta software librera pausuak emoteko, sortu dugu talde bat, kanpoko lagun batzuekin ere ari gara, ez da erreza izango, daukagun tamainoagatik, baina gure determinazioa osoa da, epe jakin batean, urte bat, urte bitan, horrei ere aldaketa bat emotea. Beraz, labur bilduaz nahi nuen azan, pizkat hori, bultzatu nahi dugula, ezta? Koldo, aipatu duzu interkooperazioa, eta ja saio honekin bukatzeko, interkooperazioa, lankidetza, sinergiak, zamarra dago, sinergia dagoela Koldo eta Josemarien artean. Ikastolen elkartea eta elkarren artean. Aipatuko dugu proiektu berezi bat, Ikaselkar. Zelan sortu zen Ikaselkar, zertarako, zeintzu ziren hastapenak? Guk ikastolakin, uste dut, hasiera-hasieratik modu batea bestea lankidetza egin dugula. Batzutan banaketa inez, beste batzutan imprimituaz, beste batzutan ute bezala gauzak eginez. Baina datu bat eman behar dut kontuan hartzeko zatik hartzen dugun erabaki hau. Eta da, azkeneko 15 urtetan, Euskal Herrian produzitzen den testo liburuaren 80%, ez da gutxi, 80% argitaratzen dute Euskal Herritikan kanpoan dakaten erabakigune enpresak. Beraz, hortikan kolonialismo kulturalea pauso badago. Salbentan eta erabileran, gaur egunean, 60% da bertan sortutakoa. Beste guzia, berriz diot, naiz eta enpresak hemen egon, erabakiguneak Euskal Herritik kanpoa daude. Hori gainean, egozute hortan jakin, zer gehiago, berriak ere momento batian atea zuen hori kalera, jakinek ere Juan Mari Torrealdaik lan mardulak inditu horren inguruan, eta horren aurrean erantzun bat eman behar genuen, eta Euskal Kurrikuluna defenditu behar genuen. Eta orduan, horreatikan, Ikaselkar sortzea erabaki genuen. Ikusi genuena da, gure artean, bazegoela lankidetza, bazegoen elkarlana, baina enpresa sortzeak nolabait obligazio batzuek sortzen zigun. Nolabait itzuli gabeko bide badala. Gainea, erabaki genuen enpresa antolatzea, non erabakigunea 150 dago ikastoletan eta 150 elkarren. Beraz, akordiotara iritsi behar da bestela blokeo hutsa da. Horrek nik uste dut ematen gaituela gaitasun asko erabakiak hartu
kurrikuluna garatu, teknologi berriak aurrea atera, eta uste du poliki-poliki ari gehala nolabait gizarte honen beharrei erantzuten. Hor ere, erabaki genuen oizko soziedade merkantil bat antolatzea. Zergatikan? Arrazoia zen, merkatuan lehiatzeko asko komodoago da soziedade limitatu bat izatea, edo anonimo bat. Gertatzen da akzionista diala edo Elkar Fundazioa, edo ikastolak. Beraz, benefizioak berriz inbertitu berdia nahi eta nahi ez. Ez dago inongo kanpoko eragilerikan nolabait hori desbiatuko dunik. Eta egia da, hasi ginenetikan, izugarrizko nola da eskaintzak ondo dirala kanpotikan, argitaletxe haunditatikan. Baina diru asko gainean mailan jarriaz. Elkarrei eta ikastolei nolabait, maila batean gauza asko soluzionatuko lukena. Talata guzi segitzen dugu bakarrik, independentziatikan, eta inorren menpekotasunikan, edo kanpoko inorekin, nolabait akordioik egin gabe. Esatikan, kanpokoak, edo kanpoan erabakigunea dakatenak, erraldoia dira. Eta gaur egun, laguntza dana, eta gizartean hori da gertatzen gauza askotan, ikusten dugu kanpotik datorrena indar gehiago dago, hobeto daude, lehenago iristen dira, informazio gehiago dakate egia da. Baina hor, gurpil hortan sartzen geanean, horren ondorio gero da, hemengoak desagertzen diala. Eta kultura nazional bat egitetikan, bihurtzen gehala, kultura regionalista egitea. Hori Frantzia juten basea oso ondo jarteu, Prodi regiono, eta han dago Euskal Herria. Eta hori gure kaltetakoa da. Horreatikan ikasel helburua ez da bakarrikan testuak egitea, ez da bakarrikan kurrikuluna garatzea, hori baino asko gehiago da, oain prozesu estrategiko batian gaude, non erantzunkizun asko zabalagoa eman behar dugu. Eman behar dugu zabala, nazio bat erantzun eman behar diegula, eta gainea ez dugula, nahiz eta ikaselkarbien enpresa esan, ez da enpresa bat bakarrikan lan egingo duena, baizikan beti eskua irikita aukiko du, eta hala egiten du gainea, hemengo beste zenbait eragilekin laneako. Zatik, elkarlana behar beharrezkoa da. Bakarrik ezin dana, jende baten artean posible egiten aldelako. Koldo, eta bukatzeko galdera pixka gaizto bat, ez? Ikastolak, kooperatibak, ez? Eta hortik sortu duzue erantzunkizun mugatuko sozietate bat, ez? Josemarik dino, errezagoa dela merkatuan horrela aritzea. Aitor Bengoetxea dago hemen, gero komentatuko duzu berarekin kafe tartean. Koldo, ez alda pixkat ikastolen izaera kooperatiboa nolabait ahultzeko, ahultu dezaken esperientzi bat, ez? Baina hori elkarren erroa izan zen, dinote, amen, dana itortu beharko du. Ez, Josemarik arrazoia du, egia da hori erabaki genuenean, buelta batzuk emon geniola, kontu horri, nik uste dute oraindik ere, ikastolak lehen esan dudan moduan, jaio ziren batera eta gero joan dira aldatzen, eta nik uste dut honetan ere, pausu horiek agian momentu baten eman beharko ditugula, ezta? Dela den nik uste dut azpimarratuko nuken, ni askotan, pizkat aztertzerakoan zer den kooperatiba bat, zer den ekonomia soziala, nik uste dut beste begirada batekin aztertu beharko dugu, ezta? Iparraldeko ikastolak ere, oraindik ere, elkarteak dira, bere legislazioaren arabera, zailtasuna egongo zirelako kooperatibatik izan da Frantziako kontratu hori aurrera eramateko, eta Frantziako estatuarekin kontratua aurrera eramatea ez da gauza txikia, azken aldien biztan dagoena da. Eta kaso honetan gauza berdina, baina gure formula hau ezaugarri batzuk Josemarik aipatu ditu, baina uste dute ekonomia sozialaren ezaugarri gehienak hor daudela. Eta nik uste dute aurrera eramateko oso garrantzitsua dela sormena nola egiten da, praktikaren bitartez, ikastoletako langileen bitartez, nik uste dut hori parekorik gabeko formula bat dela
olako ikasmaterial gintza munduan sortzaile lan hori egiten den dugun moduan ez dagoela parekorik, eta horrek nik uste dut egite berri bat emoten du. Baina nahiko nuke gehitzea, dinote, egia da, eta esan duen bezala, etorri direla gure gara beste monstro batzuk eta ikasmaterial gintzan, hartzen baduzue hor munduan dauden enpresarik potentenak, oso enpresa handiak daude, oso inbertsio fondo batzuk ere, momentu honetan apurtzen ari dira merkatua, iaia estatu osoan, inkluso Santillana bat eta hauek beldurrez ari dira hor sortzen ari den indar bat dela eta, baina ez hori bakarrik, gurean, emoten du orain dela asko gertatu zela, baina gurean dagoen gobernu batek gure materialak ere debekatu zituen. Esan izan orain dela 110 urte, aurreko hamarkadan gertatu zen Nafarroan. Eta gu horren aurrean errez genuen, ez da, gure materialak aldatu, pizkate Nafar gobernuari eskakizunei men egin eta problemarik jarraitu. Baina ez, gu gureari ekin genion, era batera edo bestera, askotan esan dugun pase forala ere pizkatera biliaz, eta ez genuen ezer aldatu, eta gure Euskal Herriarekiko dugun konpromisoa aurrera eraman genduen baldintza horietan ere. Hau da, independentziarena oso barneratuta daukagu, pentsatzen dugu multinazional mundu horretan ezin garela sartu, eta gero, jakinda ere, estatuek edo gobernuek arazoak ipini dezaketela, baina guk oso garbi daukagu gure determinazioa, eta garai baten horregatik Euskal Kurrikuluna aurrera eraman genduen, eta egiten ari garena da Euskal Kurrikuluna gure ikasmaterial gintzara eramatea, eta horrekin joango gara joan behar garen tokira. Mila esker Koldo, mila esker Jose Mari, eta mila esker parte hartu duzuen esperientzi guztiei. Olakoak ere dabiltzen dugu. Joder, pentsaten eban, helduko nintzala, pero al pedraz este le dio por tardar, eta nintzen heldu. Bai. Vale. Formato polita da, oso hori da, baina bestalde batetik ere ez duzu espertzen jendea, hori ere, joder, ze batzutan niri eskatzu gatu zait errigorarena, joder. Ez dugu pentsatu. Beraien langile, amen. Goian ez behar, no? Bai. Bere langile gehiena, gure ikastoletan altan emon da, ¿para qué voy a montarle una? ¿Para qué voy a montarle? Joder, macho. Ni ja nazkatuta nago, nire ikastolan beti dago bat. Eta gero, askotan esan die, cuando venga la Seguridad Social, les voy a contar, no sé, misa cantada, porque ya no ves. Nik ez dudan hau lortzen da, amaieran bai, baina zergatik horri guztia.
Eskura honi betozu? Nik erosino kanpoan. Ura. Bueno, kaixo berriro ere, espero dut indar berrituta egotea kafea ondoren. Bueno, ondorengo tarte honetan, planteatu duguna da, mainguru moduan, lantzea ekonomia sozialeko estrategiak euskalgintzaren erronkei aurre egiteko, bai? Orduan hemen elkartu ditugu euskalgintzako 4 eragile desberdinen ordezkariak, hemendik hasita, alde honetatik hasita, Aitziber Balantzategi, AEK-aren izenean, bere aldamenean Jasone Mendizabal topagunetik, urrengoa dugu Iker Salaberria kontseilutik, eta hango iskinan Aritzerain Bertsozale elkartetik. Bueno, lehenik eta behin, eskerrak matea laurei hemen egoteagatik, eta orduan, dakizuen bezala, planteatzen dizueguna da, zuen iritzia ematea, 3 gai desberdinei buruz, lehenengoa izango da lan duina, bigarrena interkooperazioa eta 3. komunitatea. Nahi duguna da nolabait 3 ardatz horiek lantzea, bai. Orduan, lan duinarena, nik moderatuko dut, interkooperazioa Ariane Kareagak, lankiko ikerlaria, eta komunitatearena Idoia Atelleriak olatuko peko kidea. Bakoitza prestatu dugu testu labur bat, bai lan duina, bai interkooperazioa eta bai komunitatea nola planteatzen dugun, pixka bat hemen daukagu Bertsozale elkartekoa eta guzti, esan banun pixka bat puntua jartzeko bezala, eta gero zuek ikusi. Orduan, lan duinaren inguruan, nik planteatu eta hau, lan zuzenbideako nahi zelako, baina hemen kontua ez da zuzenbidea hitz egitea, are gehiago esango nuke igual ies egitea, hau da, lanaren zentzu oso zabaletik heltzea, ez? Lan duinarena azken urteetan, esango nuke nahiko modan jarri den ideia dela, berez dator lanaren nazioarteko erakundetik, eta agian kontzeptuak bide polita egin du, oso simplea eta eraginkorra delako, mundu mailan gehiago ezagutzen da inglesez decent work bezala, gero hori hasieran itzuli izan trabajo decente gazteleraz, azkenean errotu da lan duina eta gazteleraz trabajo digno gehien bat. Agian honek balio du pixka bat helburua betetzeko, hau da, lanaren ikuspegi zabaletik gehien bat kontutan eukita, goizean ere atera da eta denok ondo dakigu, euskalgintzaren barruan badago elementu politiko, elementu militante, elementu konstiente, borondatezko oso garrantzitsu bat, baina horrekin batera noski daude hainbat langile, bere soldata euskalgintzako enpresetatik, ikuspegi hortatik jasotzen dutena. Ez da orduan pixkat horren inguruan zen, nahi genuena pixka bat hausnartu, lan duina, zer da lan duina, lanan nazioarteko erakundeak eman du bere definizioa, baina oso lausoa da, eta idea ez da hemen definitzea zer den lan duina, baizik eta bakoitzak nola ulertzen duen nola baitez. Plantea genezake besteak bestea lan duina neurtu daiteken, duintasuna neurtu daiteke, zer da orduan lan duina, intuizio bat. Orduan, oso modu birekian planteatu nahi genuen, Euskal Herrira eta Euskalgintzara etorrita, lan duinaren ideia hau ze punturaino, edo lan duina ze punturaino dagoen, edo ez dagoen, edo zein den egoera Euskalgintzan, ezta? Orduan, hori sarrera bezala berez 3 galdera egin nizkizuen,
Eskatuko izuet, pixkate berandutu zaigu, 3 tarte gera, orduan, ideia da, tarte bakoitza egiten dugun ordu erdin, bai? Orduan, mesedez zuen ideiak sintetizatzeko gai baldin bazarete, hori ere gaitasun bada. Bertsolariek oso ondo dakite hori. Orduan, zera, lehenengo galdera, egia esan hainez eskatzen laburtasuna eta hemen galdera nahiko luzea daukat. Lan militantea eta lan duina. Euskalgintzako erakunde gehienetan diharduten pertsonak herri mugimenduetatik datoz, kultural militante baten jabe dira, bueno. Zuen erakundetan lan baldintzen gaia, ordutegiak, soldatak eta bar, kontziliazioa, lana eta zera, bizitza pertsonalen artean, zuen erakundetan nola bizi dezue gai hau, nola lantzen dezue gai hau, zuen erakundetan bi motako langileak, soldatapekoak eta bolondresak aldaude, ze horrek noski eragiten du, gogoeta egiten duzuen inguruan, ekimena jarri dituzu abian, hori izango litzateke puntua. Bueno, eta igual hemendik hasiko gara itzi ber? Hasiko gara, ba? Bueno, gurean aekan hasieran elkartea ginen, ez da, eta 2002 geroztik kooperatiba. Eta, bueno, gurean argi izan genuen kooperatibako bidea hartu genuenean, herri honen euskalduntzea voluntarioen esku soilik ezin zela utzi, ez da, eta profesionaltasun bidea hartu behar genula. Eta horriekin genion, kooperatiba bitartez esan bezala, baina nahi genulako ere bermatu pixkat parte hartzea, danon parte hartzea nolabait bermatzea, ez? Orduan, momentu honetan, gehienak langile kooperatiba gara, langile zoilak iaia bat ere ez daukagu, oso gutxi izaten dira, eta voluntarioak momentu honetan ere ez. Voluntarioak oso unek zehatzetan, ez da, denok eukiko buruan adibidez korrika garaian, orduan bai, ze korrika voluntario eta herri barik ezingo litzateke egin. Eta berezak ere, herri eta voluntario gabe ezingo litzateke bizi, ze oraindik ere gaur egun korrikaren beharra daukagu bizi irauteko. Eta hala ere, voluntarioak izan ezarren gure lana militantziatik oraindik ere asko dauka, ze gure lanaren ardatza euskara da, ez da, eta euskararekiko konpromesu horretan basarri gure lan baldintzak ordutegiak aipatu dituzun horiek guztiak ahaztu edo alboratu egiten ditugu, eta hor etortzen dira batzutan lanak, ez da. Jendartean bezala, gurean ere orain gutxi hazi ditu agian aspaldi hazi behar ziren eztabaida batzuk zaintza, adibidez, zaintza pertsona erdigunera ekartze hori, eta adibidez berdintasun gaiak, ez da. Berdintasun diagnostikoa eta plana egin genituenean, esaterako militantzia ereduaren gainean hausnarketa sakona egin genuen eta oraindik hortxe gabiltza. Baina gero eta kontzienteago hori zer den lan duina, zer eskatzen duen, eta zenbat lan daukagun egiteko oraindik esparru horietan. Oso ondo, eskerrik asko Itziber, Jasonekin jarraituko dugu. Bai, bueno, eguerdion. Nik igual pitxin badenpora gehiago beharko dut, azalduta ze komplexua dan topagunea ulertuko dozu ezegatik, ez da? Topagunea sortu zuten tokiko hainbat euskal elkarteko 25 euskal elkartek 1997an, eta topagunea federazio modura dago eratuta, irabazi asmorik gabeko elkartea da. Une honetan, bereiztuko ditu 2 maila, bata nazio mailako egiturarena, topagunea esaten dutenean nazio mailako egiturari buruz arituko naiz, eta gero euskal elkarteak eta elkarrekin zela egiteko mugimendu bat osatzen dugu, ez, topaguneko mugimendua. Orduan, gure topaguneko jabeak, gure elkartea dira,
eta zelabait, erabaki gune nagusiak elkarte bazkidek dauzkate, batzar orokor bat egiten da beraiekin urtean behin, eta gero zuzendaritza batzordea osatuta dago bazkideen ordezkariekin. Eta topaguneko egituran gaude une honetan bulego orokorrean 33 bat langile, eta gero herrietako zerbitzuetan beste 30-40 bat garaiaren arabera. Orduan hori da apurtxo bat gure argazkia nazio mailako egiturari dagokionez, eta barriz herrietan garrantzitsua da azpimarratzea tokiko elkarteak autonomoa direla, bakoitzak bere erabakimen independentea dauka, bere organoak, bere zuzendaritza batzordeak, eta oso egoera anitzak topatu alditugula herriz herri. Datu batzuk aipatzearren, 183 berriki egin dugu galdetegi bat bazkideen artean, bereizten ditugu toki komunikabideak eta euskara elkarteak, eta toki komunikabideetaz ez dut horren beste hitz egingo, tokikomen daudelako erakundetuta eta gorputz profesional oso homogeneoagoa eta koherenteagoa daukatelako, komunikabideek ardaztuta, 200 bat langile daukate, eta barriz euskara elkarten eremua, kulturgintza, sentsibilizazioa, euskaraldi, aisialdia danetik egiten da, eta gero bestelako proiektu komunitario askotarikoak. Eta hor, egunerokoan, modu iraunkorrean 183 langile zenbatu ditugu erantzun dutenen artean, eta 182 erantzun du, beraz, baina badago gorputz handi bat, elkarte askok, eta 144 esango naukerala, ez dauka liberaturik, ez dauka zera profesionalik. Orduan, antzerako proiektutan ari dira lanean, baina maila txikiagoan, borondatezko lan utzarekin. Eta, bueno, esan beharra daukat, oso zaila zaigula argazki orokor bat egitea, ez dau bataz besteko bat, ez dau zera bat, baina bai gehienak elkarte moduan daudela eratuta, badira kooperatiba, badira bestelako enpresa egiturak, eta topagonari dagokionez, ni 2001etik nago zuzendari lanetan bertan, da 2002an lehen barne araudia landu zen, gaur egun genero plangintza daukagu, langileon garapenerako kompetentzia plan bat garatuta daukagu, baina bai egia da sentitzen dutela mugimendu moduan, aldaketa prozesu oso potentean gaudela sentitzen duten moduan, barrura begirako eraketari dagokionez, badaukagula zerrobetu mordo bat, ez da? Badago nolabait berria bultzaka eraketari dagokionez, eta esango neuke gure lana duina dela, baina hobetzekoak badaudela, eta bereziki argitze aldera nik egisa esan ariketa indot propio ez da gaurkora etortzeko, eta oso egitura horizontalak dauzkagula esaten dugu batzutan, baina badago jerarkia bat baita ere, ez da, hemen aipatu diran ereduekin alderatuta, eta seguruenik etorkizun baten gure lanaren jabeago izateko formulei begira jartzea interesgarria izango da, baina egia da, gurean, lehen aipatu duten oinarri sozialagatik, 20.000 bazkide dauzkagu, herriz herri, ez nazietasunetan sartuko, ezkeldiatu aldaz, eta oso orpo lan egiten da herrietan, batzutan profesionalagoa dira lantaldeak, beste batzuetan oso elkarrekin egiten dira proiektuen diseinu eta plangintzak profesionalen eta borondatezko lanean dabiltzanen artean, eta hori, aniztasun horrek guztia bizi gaitu, baina topagunetik egiten dugun alegina da, gurea, gorputz profesional, sendoxeagoa dan einean, bai gure barne araudien lanketak, bai gure lana duintzeko proposamenen lanketa betipe, bazkidekin partekatzen ditugu, eredu moduan sarri erabilia dira, eta nolabaiteko hobekuntza prozesu baten kokatzeko lan egiten da. Hola, beste argazkitxo bat da gurean 170, mugimendu osoan langileen 170 emakumeak garela, eta beste bat lan jardunei dagokienez, gutxi gora bera esango dutzuet, baina 183 langile daudela elkartetan aipatu dut, baina 140 bat izango da jardun osoz,
eta hortik bera, portzentai ezberdinak ez da, orduan, duintasuna, segun nola begiratzen dugun, uste dut, garai batean oso ezberdin bizi zela, eta adibidez, nire aitan ere herriko harakina zen, ez? Eta maila batean horrek markatzen zuen bere leku herrian, bere nortasuna maila batean, eta herriko harakina bezala, zegoen herriko igeltserua, herriko liburuzaina, udaltzaina eta barrak, ez? Eta inpresioa dut, gaur egun, bizitza eta lanan arteko dikotomia bat eraikitzen ari direla maila batean, bi gauza aparteko balira bezala, eta dikotomia horretan maila batean provokatzen ari dena dela, zuk egintzazu gogoz eta erruz lana baliabideak eskuratzeko eta baliabideekin ondo bizitzeko. Orduan, bitasun hortan kokatzen dute gure bizitza, eta zentzu horretan eraikitzen dute gainera industria oso bat gero ongi bizi ahal izateko, aisialdiari begira, kulturari begira, oporrei begira, eta barri begira, ez? Orduan, nik uste dut kokatu egin behar dela pixka bat, ez? Nola ulertzen dugun lana eta nola begiratzen digun lanari, eta zentzu hortan uste dut, begistakoa da, nire ustez, dikotomia hori falsua da, lana bizitzaren parte bada, eta parte garrantzitsua noski, eta zentzu hortan asmatu beharko duguneke lana eta bizitza nola josten ditugun behar bezala, ez? Baina eta daukatarrean, eta askotan entzun izaten dugu bizitza bizigarriak lortu behar ditugula, eta horretarako lan bizigarriak izan beharko ditugu. Nik uste dut hor, pentsatu behar dela, ez? Nola begiratzen diogun lanei eta nola eraikitzen dugun lan bizigarri hori, ez? Eta zentzu hortan lan duinaren ideia iruditzen zait, askotan ikuspegi nahiko ekonomizista bat begiratzen dela, eta askotan numeroa begiratzen dira eta barra begiratzen dira, ez? Uste dut hori behar dela, baina hori ez dela nahikoa, ez? Eta pixka bat, hor ikuste ditugu hainbat errealitate, nolabait lan baldintza egokiak izan ditzaketenak, eta jende mordo bat, lan baldintza duinak izan arren, ez dagoela gustua lanean, edo dituen nagusiagatik, edo egin behar du lanagatikan, edo dagoen enpresan dagoelako lanean, ez? Orduan, horrek begiratu da pixka bat, zabaltzera, eraman behar gintuzkela, iruditzen zait. Eta horri begira, niri zerrekarri, hori pentsatzen aritu nintzen, niri zerrekarri didan herri mugimendu bateko kide izateak, edo kasu honetan Euskalgintzako kide izateak, ez? Niri ekarri dit Euskalgintzako kide izateak, sentitzea edo ikustea, nire lana egiten duan lana balioan jartzen dara, ez?
nire komunidadeko behar batzuei erantzuten dion lan badela, ez? Komunidade horrek balioan jartzen duela egiten duda lana. Eta ni komunidade hortako parteide izaten laguntzen nagoela, eta eta komunidade hortan leku bat izaten laguntzen didala, ez? Eta zentzu hortan, niretzako behintzat, nire bizitza espektaktiban arabera, komunidade hortan leku apropos edo, niretzako behintzat, balio asebete egarri bat, ez? Orduan, ikusten dudana azkenean, lan baldintzez aparte, horra daudela beste behar sozial batzuk, beste behar afektibo batzuk nolabait, lan baldintza duinaren inguruan hitz egiten dugunean, kontuan hartu horrekoak, ez? Eta pixka bat, nimentzat hor kokatzen dut nolabait, lan duinari buruz hitz egiten dugunean, pixka bat, zabaldu behar dugula ikuspegia, eta lan duina ez duela soilikan lan baldintzek nolabait, lan baldintza ikusten ditugun horiek bakarrik osatzen, ez? Eta uste dut, herri mugimenduan gabiltzan gehienok, bokazioz gabiltzela herri mugimenduan, eta zentzu hortan lan baldintzen ikuspegi itxi horrek ez dula laguntzen, ez dela nahikoa behintzat gure realitatea ulertzen laguntzeko. Gero jarri joko. Zunean. Bai, egun onden hoi. Bueno, nik ariketa bat edo egingo dut, batetik kontatuko dut pixkat lan duina Bertsozale elkartean nola definitu izan zen 2007an, eta gaur egunean Bertsozale elkarteak gogoeta fase bastante potentian dago, zuk esan duzu bertsolarik konkretizatzen eta arira joten oso azkarra diala, Bertsozale elkartea ez da hain azkarra, eta Bertsozale elkartean gogoeta faseak 3 urte irauten dute, eta bueno, gogoeta bat eginda dago 2008 pixkat, lehen beinatek esaten duna, zer egin nahi dugu edukian ingurun, baina nola egin nahi dugu oain nahi da gauzatzen, orduan hausnarketa Ikerren, hausnarketa landuinaren hausnarketa gaur egungua ezin dut kontatu, ez? Bai, zer kezka sortzen zaizkigun eta hori bai, ez? Orduan pixkat, landuina da Bertsozale elkartea, Bertsozale elkarte bezala esaten dugu, baina 6 elkarte diferente gara, kooperazioan gaian sartuko gehiago, ez? Euskal Herriko Bertsozale elkartea dago, eta herrialdetako Bertsozale elkartea daude, juridikoki diferente diana, baina bateratu egiten dianak, eta denon artean 2500 bazkide dauzkagu, eta ia 100 langile dauzkagu. Eta Bertsozale elkartean funtzionamentua guk askotan erabiltzen duen zea da borondatezko eta langile profesionalen arteko uztarketa bat, ez? Baina badu, lehen hori atea da, elkarte bezala sortu zen, da guk halako dimensioa hartu arren elkarte bezala jarraitzen deu, sinistuta, bazkide oso aktiboa dauzkagu, parte hartze oso handikoak, eta elkarte guzti hoien indarra nola eman, batetik izan leike lana, dago borondatezko lana, eta besteago enplegua, ez? Bueno, ez gira sartuko lan duina enplegua eta hortan, eta hori bateratzeko egia da, karga handia jarri izan zaiola beti, borondatezkoetara egokitu behar du Bertsozale elkarteko langileak, ez? Uste, herri honetan askori gertatu zaion zerbait izan dela hori, eta herri honetan proiektu asko atera dian, indar bat izan dela, baina poleki ikusten joan gehala, hor badaudela talka desenteak, eta hor sortzen diala norbanakoentzat egoera zeak, ez? Hori dena zehatzeko, Bertsozale elkarteak bai hasieratik oso garbi eukizun langile profesionalen lan baldintzak, beti hain naiz lehengo burutik lan baldintzak duinak behar zutela eta baldintza onak behar zutela, ez? Da batipat, ekonomikoki behintzat Bertsozale elkarteak baldintza oso onak ditu, Euskal Gintzan konparatuta, herri honetan egin duen akatsetako bat hori ere izan dalako, ez? Proiektu asko langileen bizkar utzi ditugu eta lan baldintza horiek ez ditugu zertu, ez? Bueno, hori lantzeko langileen eskubide eta betebeharren dokumentu bat edo intzun barne dokumentu bat, borondatezkoek eta langileek landu zutena, eta hor zehaztu ziren, ez? Ordutegiak, kategorizazioak, 100 langile horietatik daude, eragilea dianak, lan oso teknikoak egiten dituztenak, irakasleak dianak, hori dena bateratu, berdintzen saiatu, alegin handi bat egin zen, ez? Eta hortatik, ikuste oso emaitza honak eman dituen zerbait izan dela, baina denborarekin, eta zer asko berandu, konturatzen jungea horrek berritu behar handi bat daukala, ez? Eta hor sartzen naiz, bigarren fase hontara, hortan nahi dira hoain, lehen esan dago, ez? Zer egiten dugu, adostu genuen, 2018,
Eta nola egin nahi dugu hori, gogoetan nahi ginala, pandemia honek arbatu gaitu, horrek beste faktore batzu sartu ditu, eta hor, ekonomia sozialak ematen dituen betaurrakoak oso ondo etorri zaizkigu behintzat guri, zer baldintza lan duina eta baldintza berri horietaz hitz egiteko, ez? Gero beste puntu bat aipatu nahiko nuke, guretzat, Bertsozale Elkartean kontraesan handi bat badaukagu lan duinaren gaiakin. Esaten bezala, elkarteko langilek oso baldintza onak izan dituzte, 2007ko betaurrekoekin begiratuta, baina gure proiektua bertsolaritza bizi berritzea da, eta bertsolarien lanatan ikeragarri oinarritzen dana, ez? Eta bertsolarien lan duina, oraindik oso urrun dago, ez? Hor, elkarteak egin ditu bere zeak, lanku sortu zuen, baldintza horiek hobetu nahian, baina oraindik ibilbide ikeragarri badago hor egitea, orain sortzaileen estatutuen gaia hor dago, eskubideen gaiak hor dago, eta pixka kontraesan hori badaukagu, ez? Eta langile izan gehan, Bertsozale Elkartean, honi 12 urtetan izan naiz, baina ez nago, periferiatik hobeto ikusten dira gauza gaina askotan, hori sentitzen duzu. Zu dakazu lan baldintza oso duina, eta bertsolari batek, txapeldunak ez dauka. Txapeldunak, edo beste edozein bertsolarik ez dauka, ez da hori kontraesan hori bastante gogorra ere egiten da batzutan, ez? Eta, hortan egin ez dut. Oso ondo, eskerrik asko Aritz. Nik, zeran, itun prestatuta, zuei pasa nizuen, esan dugu hemen bertsoan puntuak, baina galderak eta pasa genizkien lehendik. Orduan, pasa nizuen arabera, agian prestatuko zenituztenez erantzunak, aukera nahi eta ukitza, esateko bakoitzak esan nahi zuena, baina falta ziren bi galderak elkartuko ditut multzo bakarrean eta pixka bat arinago egiteko asmoarekin, bai? Gainera zuek ere, naturaltasunez, normala den bezala, 3 galdera bezala plantatuta zuen nahastu dituzue eta eskertzekoa da. Hau da, idea nagusi izango litzateke, berriro lan duina, hemen kontua ez da hori aztertzea hitzarmen kolektiboak aplikatzen dien edo ez, lan duina bere zentzu zabalenean, ez? Pixka bat horra adibidez, bota duen ideia Ikerrek, ez? Bera nola sentitzen den, langile bezala, ase betetzen duela komunitate baten parte aktibo izateak, eta horrek berak sentiarazten duela komunitateko kide dela. Esan nahi dut, falta ziren bi galderak lotzeko nolabait, zuen erakundetan nola garatzen den langileen parte hartzea, ezta? Eta hori nik uste lotu dezakegula berriro ere eta borabiltzeko lan duinarekin. Esan nahi dut, langileen parte hartzea, parte hartzea berdin zait formala, informala, langileen nahia, langileen kezken arabera zer da benetan estimatzen dena, eskatzen dena, zer da lan duina edo zer da lan baldintzetan langileek lehen etxiko luketena deitu diezaiogun lan duina edo lan desiragarria edo nire zuen bizar, bai? Orduan ingo dugu azken olatu bat, hori izango izateke 6. uste, bainat, eta hemendik hasiko gara berriro Aitziber. Bai, gurean lehen ez dut aipatu, oso erakunde onditsua gara, ez da, egun 500 bazidetik gora gara, eta lurraldetasunean ere Euskal Herri osoan aritzen gara, pixkat berezitua iparralde hegoalde oso saia dalako oraindik ere batera lan egitea, baina hegoalden behintzat oso egoera bertzuan, bai? Mantentzen dugu lurraldetasunari begira, zein lanaldiei begira, berdintasuna lanaldian eta soldatan, eta horri eusten diogu, egin batean ere, lanbaldintza horiek danontzat berdintzu izateko gure lanean, ez da? Zan bezala, erakunde oso handia gara eta oso sakabanatua, hegoalde osoan, egun herritik gora dauzkagu euskaltegiak, baina hala ere, parte hartzea bermatua daukagu, bai? Azten gara batzar txikienetatik, erabakigune txikiena euskaltegia litzateke, ez da? Eta amaitzeko gure batzar nagusia. Azken finean, erabaki guztiak, erabaki esanguratzu guztiak eta batzar nagusitik pasatu behar dira, eta batzar nagusian eztabaidatu,
eta onartuak izan, bai? Orduan azken finean bazkide guztie daukagu parte hartzeko modua. Egia da, iaz pandemiarekin ere oso zaila egin zitzaigula eta horrekin bat egiten du lehen okepak ezan dauenarekin, ez da? Onlineko hori oso ondo dago, asmatu behar izan ditugu bideak eta tentazioa ere egon da, noizbait, honek funtzionatzen du eta danok elkartu beharrean online aldugu bozkatu, euskaltegian eztabaidatu eta gero, baina guk presentzia horri eutzi nahi diegu, uste dut oso garrantzitsua dela bertatik bertara eztabaidatzea, bestela bidean gauza asko galtzen dira, eta gainera elkartzeak ere badauka ez da zerbaiten parte garela sentitze hori, eta erakundea ez da zerbait bizia eta pertsonak osatua dela gogoratzea. Lehen esan bezala gurea nahiko sektore prekarizatua da, ontxe zer egiten hasi da, eta hain zuzen ere egiten hasi da batetik urtetan zehar sektoreak egindako aldarrikapenei erantzuna emateko, baina baita ere egin den ikerketek argi utzi dutelako gurea euskaldun euskalduntzearen sektorea badala pixka kinkan dagoen sektorea, ez da? Sartzen ari dan sektorea da, ateratzen direnak, sartzen direnak, baino gehiago dira, eta hor, zen esan handi eukiko du, lan duin horrek, ez da? Jakina, gustora aritzea, euskalgintzan aritzea, herri proiektu batean aritzea, guztiz betetzen gaitu, baino jakina batzutan ere bizi egin behar da, bizigarri hori ez da, bizitzak bizitzeko daude, eta hor galtzen ditugu, beti oraindik ere profesional asko, zoritzarrez galtzen ditugu urtean eta urtero, eta hori ezin dugu ahaztu. Jarraitu behar dugu lanean duintze horretan, gure lana jarraitzen dugu modu profesionalean egiten, aekan irakaskuntzaz gain modu integral batean aritzen gara, erabilera lantzen dugu, praktikatu, aholkularitza, hainbat esparrutan aritzen gara, eta lurraldetasunak edo nazio mailan lan egiteak hori doko ere, ez da? Administrazio desberdinekin egin behar dugu lan, erritmo desberdinetan, eta nahiko zaila izaten da hori guztia uztartzea. Bueno, galdera parte hartzeari buruz zijoan nagusiki ez da, eta duintasuna horren arira, gure oso beti gorako erakunde mugimendua izan da, elkartek sortu zuten federazioa, eta esango neuke 2011ko gureak ere 3 urteko prozesuak izan ziren, 10-tik 12 izan zen, gure oinarri parrak eta eraldabideak txostenak onartu zituzten kongresuen mugarriak 3 urteko prozesua, eta ordura arteko topagunearen bokazioa zen gure elkartei zerbitzu ematea, laguntzea euren lanean. Eta hori izan nagusiki tokikoak zuen indar nagusia, eta horri begira egiten geuen lantaldetik baita ere, eta gure organoetatik. Orduan eskatu zitzaigun, onartu zen, eta gogo eta horren emaitza nagusinetako bat izan zen, behar zela bebai nazio mailako proiektu bat, behar zela lidergo bat, behar zela Euskal Herria ere irudikatu, ez da, mugimendu moduan, eta hor lan baten hasi ginen. Eta zelabait harremana beti gorako hori eta topaguneaz nolabait elkarteen zerbitzura osatu egin zen, ze lan horrekin jarraitu egin dugu eta gure muinetako bada, herriei eustea, gure gorputza da, baina osatu zen baita ere nazio mailako proiektu, praktika berriak, esperimentazioak eta topagunetik lantzetik, ez da, orduan, hori da, nolabait, egitura gure federazioarena, lantaldeari dagokionez, nola antolatzen garen, momentu enten topaguneko lantaldean, arloka antolatzen gara, sentsibilizazio zera lantaldea,
kultura eta isialdikoa, mugimendukoa, horren baitan euskaraldikoa, eta gero zeharkakoak, eta 4 urtean behin, bazkideekin prozesu bat egiten dugu gure estrategia adosteko, eta hor langileek eta bazkideen ordezkari parte hartzen dabe, beraz, estrategia partekatua eraikitzen dugu, eta gero, 4 urteetan zehar, horiek urteetara eramaten ditugu, eta hor, ja, pixu gehiago hartzen dugu profesionalok. Ja, nola egin, zer egin elkarrekin adosten dugu, eta nola egin, hor gehiago esku hartzen dugu geuk, baina gure antolaketan ere oso txertatuta daukagu proiektu zehatzetarako, ero helburu zehatzetarako batzordeak, lantaldeak, eta danetarako lantaldeak sortzen ditugu gure bazkideekin horren. Etengabe gaude eurekin kontaktuan. Bueno, askoz gehiago egon gintezke, hori be bada. Gure zeran batzutan baliabide falta, eta baina nolait, harreman horretatik edaten du lantaldeak, eta lantaldeak nolait proiektatzen duena bere urteko plangintzatan, eta oso konektatuta egoten da herriko zerarekin, alegintzen gara. Alegintzen gara bentzet hori bermatzen, eta zuzendaritza batzordea gehiago dago nolabait babesa emateko, norabide mailako jarraipena egiteko, gogoeta bereziak bidean sortzen diren harreman mailako gaiak zuzentzeko, baina nik esango nauke parte hartzea oso handia dela, eta gero lantalde bakoitzak autonomia oso handia dauka helburua, eta egin. Hor, autogestioarena, proiektuka lan egitearena, gurean aspaldikoa da, eta parte hori bada esango neuke nahiko gure jabetzakoa. Baina beti partekatze bat, goiti betik eta bazterretatik behar izaten dugu, adosteko bazkidekin egitera goazen hori, lan hori, ondo bideratuta dagoela. Eta beste leku batera noa, lehen ez duten aipatu, gure lanaren izaera oso eremu ez formalean kokatuta dago, desordutan kokatuta dago, gure ofizioa alakoa da, asteburutan, ilunkaratan, eta gero borondatezko lanean dabilan jentearekin euren lan ordutatik kanpo. Orduan horrek ere eragiten dio gure lanaren izaerari, baina hori da egin beharrekoa, beraz hori ez dugu zalantzan jartzen, eta topagunetik egin izan dugun ariketa izan da, nola horri lagundu, pertsonon eta bereziki, 170 emakumeak izanik, kontziliazio eta gai horri guztien nolabait irtenbide bat emateko. Eta, telelanarena, COVID-aren aurretiko aukera bat zen gurean, gure urteko lan egutegiak antolatzen ditugu personalak, bakoitzak bere lanaren arabera, adostuta gero lantaldean, koordinazioa, baina geureak egiten ditugu, lan ordutegi flexiblea dauzkagu danok, malguak, eta lan batzarrak barrukoak behintzat, saiatzen gara, goizeko 8etan ez izaten, hobe 9 aurrera, eta lehenago ez dira aldeitzen, eta ilunkaraten ere ez. Hortarako baditugu bestelako lan, proiektuko lanaia badira ez, nahiko exigenteak zentzu hortan, da orduen malgutasun hori gurean behintzat duintasunari begira, da gehien eskertzen dena. Oroar. Hoxe. Bai, jarraituko nik nire lizentzia txoarekin, gero datorren bloketan ez ella hor lotuko nazaio kontseiluko esperientziari, baina batez ere landuina eta kalitatezko lanaren ardatzak edo aipatu ziren, nik hor batetik pixka bat gogoeta egin azkeneko urteetan lan merkatuan eman den bilakaerarena, ez? Eta hor pixka bat 3 elementu behintzat aipatzearena bai, bat sortu den ziurgabetasun maila izugarria, sortu den mugikortasuna, maila batean lutu denak, eta gero bilakaera bat eman dena eskulana izatetik nagusi lan intelektuala edo bestelako lan batzuk ere leku hartzea, ez? Orduan, nik uste testuinguru hortan ere bai ikusi dela, nola enpresak ere ikasi egin duten eta balioan jarri duten langile konprometitu eta motibatuen izaera, eta enpresak ere hortarako politika garatzen dituzte, langilea motibatzeko eta enpresako proiektuarekin bat egin dezaten. Hori zerbaiten seinale badalakoan nago, eta testuinguru hortan uste dut, oro har, zaildu egin dela, bizkat, leheno ekakoak esan duen bezala, proiektuarekiko konpromisoa, ez? Bizkat, gizarte joera orokor bezala, zaildu egin dela, konpromiso hori, langile bezala, proiektu batekin bat egitea. Eta horri lotu bertzaio segurazki, eta hori maila batean autokritika bat izan beharko da ere bai, euskalgintzak ere bai, bere burua egitasmo zabalago baten, herri proiektu baten parte gisa irudikatzea, eta zentzu hortan ere bai, hor ahuldu egingo zen segurazki maila batean ikuspegi hori, eta horrek ere zailtzen du konpromiso hori lortzea, ez? Hori alde batetik. Bestetik esango nuke,
Garai batean, herri mugimendutako kidegoa, militantzia, hein handi batean gizonezko ez osatuta zegoela, oso maskulinizatu zegoen esparru bat zela, eta horrek ekartzen zuela ere bai, zaintza lanak beste batzuen bizkar joatea, ez? Eta gainera, garai batean ere, nolabait koherenteena eta iraultzaileena eta egokiena jotzen zen, ordu mugari gabe ibiltzea zehatan, ez? Herri mugimenduetan eta militatzen eta barrean. Bueno, uste dut gauzak aldatzen ari direla zorionez, esango nuke zaintza lanak eta lan erreproduktiboa balioan jartzen ari dela, eta nolabait ikusten ari dela gizartean lan produktibo ez aparte, lan erreproduktiboan ere beharra dagoela gizarte behar izanei erantzuteko, ez? Eta pixka bat, alde hortatikan, garai bateko militantzia ereduak edo herri mugimenduetan aritzeko ereduak, sortzen zuten desoreka eta bar, auzitan jarri behar dela eta problematizatu egin behar dela, ez? Lagun batek esaten zian, gaur egun gizonek egin dezakegun militantzia ekintzarik iraultzaileena zaintza lanetara dedikatzea dela, ez? Orduan, pixkate, espazio publikoa irikitzeko emakumei, ez? Orduan, hor, horiek esan da pixka bat, nik lau ideia aipatuko nituzke, lan kalidadezko lana eta lan duinaren inguruan, batetik hasieran esatakoa, lana bizitzaren parte bada, parte garrantzitsua, nolabait lana ulertuta gainera, gizarte bezala ditugun behar izanei erantzuteko jarduera bezala. Bigarrenik aipatuko nuke, lanak gizartean gure ekarpena egiten eta gizartean gure lekua egiten laguntzen digula, eta gustoko lana den neurrian horrek asetu egiten gaitula. Gustoko lana ez dela norbere autu personal hutsa, gizarte joerek ere hori markatu egiten dutela, eta gaur egun orain arteko joerak pisu nabarmena lan erreproduktiboan jarri dutela, eta hor lan produktiboan markatu, eta hori orekatu inberko litzatekela, pixka bat, eta joera izan berko lukela balioan jartzea bai lan produktiboa eta erreproduktiboa, eta pixka bat horri buelta bat ematea. Eta azkenikan lan baldintza duinen definizioari begira, baldintza materialez gain edo, hor ikuspegi sozialak eta afektiboak ere bai leku bat izan dutela. Eta horri buruz, hausnarrean nenbilela etorri zitzaidan esaldi bat, gare batean ezkerrak eta asko erabiltzen zuena, ez? Eta lanari begira ere, uste dut bakoitzari ere duen gaitasun eta ahalmenen arabera eskatu bertzaiola, eta dituen beharren arabera eskaini egin bertzaiola, ez? Orduan pixka bat, lanaren kalidadea eta lan duina zitze egiteko araian, uste dut, parametro horiek kontuan hartu beharko liakela. Bai, pixkat, nik labur egingo dut. Nik duintasuna, nik bi jarriko nituzke, bi eskala, ez? Bakoitzak duintasuna denok marra bat jarriko genuke, eta gero da bakoitzak beak sentitzen duna edo beste marra bat hor jarriko nintzak, ez? Orduan pixkat, lan mundura pasata edo duintasun hori lanera egokituta pixkat, norbea eroso sentitzen dana edo norberak bere motivazioak asetzeko balio dion lana izango litzake, ez? Azkenean parte hartzerik egokina eta ez. Alde hortatik, Bertzale Elkartean proiektua pixkat esparru oso zabaleko proiektu bada, motivazio ezberdinak izaten ditu, azteko kultur proiektu bada, hizkuntza proiektu bada, hezkuntzan sartuta dago, aisialdiare asko lantzen da, orduan esparru ezberdinak badaude eta jendeari ematen zaio aukera, ez? Eta aukera hori pixkat uztartzen dugu lehengo bikote hortara du, ez? Bertzale Elkartean proiekturik egongo da ziur asko, eta hemen bada Bertzaleko jende bat esku altxa lasai. Ez da egongo proiekturik langileek bakar-bakarrik ematen dutena edo borondatezko bakar-bakarrik ematen dutena, ez? Beti saiatzen gea lotur hori egitea eta bi ikuspegi horiek bateratzea, ez? Eta alde hortatik espazioak, parte hartzeko espazioak eta zeak izatea, ez? Motibagarriak izatea, erosuak izatea, aipatu dituen gaiak, ez? Gurean ere, lehen hori izan, Bertzale Elkartean bertsolaritza oso lotuta egon da, ez? Otordu garaietara, orduan gurean beti aldarrikatu izan da. Zuzendaritza bilera diken du eta gero afaltzea juten geha, kristona da, baina gara afaltzea batzuk juten dira eta beste batzuk ezin dute jun, eta horiek pixkanaka, militatzeko erak, proiektu elkarte gintza iteko erauek aldatzen dihoaz da egokitzen dihoaz, eta horiek duintasunaren barru daude denak, ez?
Bizkat guri gertatu zaiguna, iruditzen zait askori, aisialdia, militantzia, lana, esparru hori asko trinkotzen dela, eta askotan bereizten ere kosta egiten zaigula, eta kasu batzutan hori kaltegarri ere bihurtzen dela norberarentzat, ez? Eta, bizkat oreka horiek mantentzen, horregatik da, gogo eta prozesu mantxo hontan, baina hori jarri beharko genuke oinarri, ez? Vale, oin bai. Vale. Eso te repikauko, ezta? Idatziz pasa, bai. Bueno, enpresa autoeratu eta autozentratuak burujabeak dira elkarte eta kooperatibak eta baita euskalgintzako autoeraketa ekonomiko osatzen duten enpresak ere. Baina izaera autozentratu eta burujabe horrek ez du aztertzen besteekiko lotura. Autodependentzia interdependentzian formulatzen dugu. Autoeraketen arteko lankidetzari interkooperazio deitzen diogu. Kooperatiben nazioarteko printzipioetan agertzen den ideia da, baina maila batean errealitatea izan da elkartzeko joera aipagarria erakutsi dute enpresa autoeratuek. Elkartzeak indarra ematen du eta askotan biziraupen desafioi erantzuteko arma izan daiteke. Beraz, erakunde bakoitzaren autonomia eta identitatea errespetatuko dituen loturak sortzea da interkooperazioaren funtsa, kooperatzaileen arteko kooperazioa. Sare egitura da enpresa autoeratuen elkartze modu naturala, eredu deszentralizatua, erabakinguneak oinarrian dituena eta horrek autonomia gainegituraren esku jartzea dakar, eta hortik eskuzabaltasunarena. Zirkulo txikiak, zirkulo handiagoekin artikulatzeko saiakerak hainbat dira autoeraketa ekonomikoan eta euskalgintzan baita ere. Badakigu eta praktikak erakusten digu sektoreko enpresa autoeratuen loturetatik haratago elkartzearen potentziala eraldatzaileagoa izan daitekela jobide anitzeko sare gisa egituratzen bada. Plano ezberdinetan eragiteko bokazioa izan dezake elkarketa edo eta interkooperazio sistemak. Plano politikoan gizartean eragiteko eta komunitate gisa jarduteko. Baliabide materiala konpartitzeko. Elkar lagundu eta elkartasun tresna eta mekanismoak kudeatzeko. Eta horrekin lotuta, eta zuen proiektuak ulertuta, nere buruan ulertuta behintzet, batzunak, ez? Elkarte kooperatibak izanik, AEK eta Bertosore elkarteak igual, lurraldean interkooperatzen dozuela, eta kontseilua eta topagunea, bere horretan saretela sare, ez? Galderak, lehenengo galdera izango litzake aritzen dako eta aitzi berren dako, eta, hola, dino,
AEK eta Bertsozale elkartea bata kooperatiba eta beste elkarte izanek erakundea autozentratu eta autonomoak zarete. Baina era berean lurraldeko interkooperazioa praktikatzen duzue. Euskal Herri osoa duzu eragin esparru eta horrek artikulazioa komplejizatzen duela imaginatzen dut. Nola antolatzen zarete? Sare izaera duzuela esango zenukete? Modu deszentralizatuan antolatzen zarete edo zentralizatuan? Zertarako modu baten eta zertarako beste moduan? Zein koordinazio mekanismo dituzue? Zein zailtasun, desoreka eta erronka parte hartze instituzionali dagokionez? Hori bakarrik. Sintetizatua. Bagu lehen esan bezala, erakundea gara eta onditxua, kidetik gora. Artikulatzea zaila da, baina iten dugu. Badaukagu koordinazio gutxienekoa edo gehiengo bat, denok hildo berean jarraitzeko, baina badaukagu ere gero tokian tokiko errealitateari egokitzeko aukera eta erantzun desberdinak emateko modua, ez da? Izan ere bestela errealitatetik kanpo biziko ginen. Guk hartzen ditugu batzar nagusian, zuzendaritzan, artezkaritzan, lan hildo batzuk eta guztiek aurrera eramaten ditugu, baina gero eremu txikiagotan, euskaltegietan edo ikasgu batek, toki bateko euskaldegi bat baino gehiago lotu ditzake, tokian tokiko errealitateari erantzuteko beste modu batzuk gara ditzake. Eta gero herrialde mailan ere koordinatzen gara. Herrialde bakoitzak badauka bere koordinazio esparrua. Arabako batzordea, Bizkaiko batzordea, lurralde guztiek daukate bere batzordea. Esan bezala egun herritan baino gehiago gaude, orduan horrek eskatzen du autonomia maila txiki bat ere. Guk ere oso erabakitze, hausnartze prozesu luzeak eta etengabeak izaten ditugu, eta badaukagu hor bat ikasguen autonomiaren gainean oraindik amaitu gabe daukaguna, ez da? Realitatea esan bezala oso anitza da gurean, hiru administrazioekin egin behar dugu lan, laukin zarri, astu barik Saraban esaterako, eta ni bertatik nator, Trebiñu ere badaukagu Burgos, ez da, Gaztela Leoirekin horre ibili behar gara ere borrokan, horrek badaukala zailtasun handiak. Zentzu horretan, jarraitzen dugu lanetan administrazio guztietan Euskararen ez dut esango ba. Aldarri egiten, ez da, eta normalizazio bideak eskatzen administrazio guztiei erritmo, baina gure eskaera maila ezin da paldu horren arabera. Gu horretan jarraitu behar dugu. Eta hildo horretatik esaterako, aurten, ez da, korrika barik bizi izan dugun urte honetan egin genuen ekimena, zeiruditzen zitzaigun kalea euskara galdu zuela, ez da, eta lehen aipatu dudan hildo ekonomikori ere, dana bultzatzeko eta administrazioi ere beste ikutu bat emateko, bultza euskaldegia, bultza euskara dinamika esaterako eratu genuen lurralde guztian. Eta hori, pixka bat, labur. Bai, bueno, guria, patu ezela, bertsolaritza bizi berritzeko kultur proiektu bada, eta sorreratik oso garbi izan ditu Bertsozale elkarteak, eta horiek mantentzen dira gure gogo eta potolo horietan ere, aldatu gabe, kokatzen gea kultur gintzan. Bertsolaritza kultur sorkuntza bada, kultur gintzan kokatzen gea, baina hortik eragiten dugu euskal gintzan, euskeraz egiten den kultur badalako, eta beste hirugarren hanka oso garrantzitsua lurraldetasunarena da, ez? Eta, bueno, hori Euskal Herriko Bertsozale elkarteak oso presente eduki du sorreratik eta gaur egun ere, bai, ez? Ez dakit zorte kontua izan zen, ala behartzun edo, nik uste, oso ondo etorri zitzaiola Euskal Herriko Bertsozale elkartea ez da izan lehenengo elkartea, Bertsozale elkartea sortu zana. Lehenago sortu zian Nafarroko Bertsozale elkartea,
Bertsolarien Lagunak elkartea eta Bizkaiko Bertsozale elkartea, ez? Eta bakoitza sortu zen egiteko konkretu bati erantzuteko edo behar konkretu batzu erantzuteko, ez lehen aipatu dugun, ez? Tokian tokiko ikuspegia, tokian tokiko beharrak, ez? Eta hori mantendu zen. Gero Bertsozale elkartea Euskal Herrikoa sortu zanean oso garbi edukizun jadanik existitzen ziren Bertsozale elkarte horiek, Euskal Herriko Bertsozale elkartean egon behar zutela, eta zuzendaritzan partea izan behar zutela, eta sorreratik hala da, ez? Eta gero beste elkarteak sortu ala junda. Lurraldetasuna oso printzipio garrantzitsua da, ez? Lurraldetasun hortan Euskal Herriko Bertsozale elkartetik zentralizatuta, deszentralizatuta egia esan, ez nuke jakingo erantzuten, ez? Gauza batzutan zentralizatuta da, Euskal Herriko Bertsozale elkartean zentralizatzen da, zerbitzu administratibo orokorrak edo dokumentazio zentroa edo hemen ikusten ditudan lankide batzuk ikusentzunezko zerbitzua edo gauza batzuk zentralizatzen dira, baina gero erabakimenak ere oso zatzen dira, gero ikuspegi orokorrak eta gero nekoitz aipatu duna, ez, erakunde publikoetan nola ez daukagun Euskal Herriko ikuspegi orokorra ematen digun erakundeik, pixkat Euskal Herriko Bertsozale elkarteak hori ere egiten du, ez? Askotan hori ere izaten da, Euskal Herriko Bertsozale elkarteak zer lur du. Arabako Bertsozale elkarteak oso garbi du, Bizkaikoak ere bai, Gipuzkoak ere bai, baina askotan Euskal Herrikoa hor gelditzen gea, ez? Alde hortatik ikuspegi zentralizatu bat eman nahi da, baina gero oso deszentralizatuta da, ez? Bakoitzen lekuan bertsolaritzaren egoera, hizkuntzaren egoera, bertsolaritzaren funtzioak oso diferentia dialako, eta hori dalako azkenean indargune nagusi bat, ez? Hor saiatzen gea, aldera hori ere bazan, sare izaera hori indartzen, 6 elkarte proiektu bateratuan, askotan erabiltzen duen zea da, hori egituratan, esan dut bezala Euskal Herriko Bertsozale elkarteko zuzendaritzan, herrialde guztitako lehendakaritzak ordezkaritza dute, kudeaketa batzorde edo langileen batzordetan ere eskema berdina errepikatzen da, ditugun batzorde guztitan ere eskema berdina errepikatzen da, eta horrela saiatzen da, gero, horreka horiek ez dira beti erresak izaten, baina, itzaplikazioz da, horrela funtzionatzen da. Oso ondo eta bigarren galdera igual zuek erantzuteko, Iker eta Jasone. Topagune eta Kontxoiua elkarte eta enpresa sortutako sare egituratuak zarete, zuen kasuan koordinazioa eta egituratzea nola egiten da, zein erronka eta desafio dituzue horregi dagokionean, bestalde interkooperazio ekonomikorako tresnari, mekanismorik badituzue, sareko kideren eragileen egoera ekonomikoak lantzeko elkartasun edo mutualismo mekanismoak badituzue, horien kudeaketa nola egiten dan, zein zailtasun eta erronka dituzuen horri dagokionean epe hurbilean edo. Samurran beste galderari erantzutia. Igual, gureko nauke lehenago aipatu ez duten Topagunearen misio eta bizio apurtxo bat aipatzia, ez da? Topagunearen etorkizuneko ametsa izango litzake Euskararen erabilera erosoa eta ohiko izatea Euskal Herri osoan, eta misio moduan 3 dauzkagu zehaztuta, euskaltzalen mugimendu osasuntsu bat sustatzea eta hori sendotzea. Hortaz horregatik gure bokazioa da borondatezko lanean dabilanaen zera, motivazioak eta lanak aktibatzea. Herri proiektu ilusionagarri bat sortzea euskaratik eta euskararako eta euskararen aldekotasuna lantzea badirelako hainbat herrialdenun horren premia handia dagoen oraindik ere, ezta? Eta egia da, 3 hau barri-barria dela. Azkenengo estrategian txartatu genuen, aldekotasunaren gaia ez genuen aurrez lantzen, eta apur bat gure tokiko izaera den zera, txamponaren bestaldean da, Topagunea zentralizatuta dago zeharo. Erabakigune bakarra Euskal Herri osorako, bai? Eta esango nauke historikoki nola egin dugun lurraldetasunaren zaintza hori egiteko eta estrategiak egokitzeko, bai saiatu garena da, nahiz eta bereziki behar handiena egon diren lurraldeetan, Araban apenas babesi gabe Nafarroakin, indela 3 urtera arte, Euskaraldiaren etorrerarekin, ez genuen diru laguntza zuzenik iparraldean, oraindik ere ez daukagu inungo harreman ekonomiko hori, beraz Euskal Herriak bizi behar zuen Gipuzkoako eta
bizkaiko baliabideekin, eta gero gure lanaren izaera, parte bat, bai da, nolabait esateko sektoriala, ez da isialdi jarduere badaukate jarduera ekonomiko bat, baina beste askok kulturgintzak ez du dirurik ematen, eta gure mugimendua indartzeko eta sendotzeko jarduerek ere ez dute dirurik ematen, eta hori da aktibazioari lotzen zitzaion horrenbesteko sustapen lan hori eusteko instituzioak ez zeuden. Orduan, zer egiten nuen? Egiten genuen trampa. Egiten genuen trampa, eta egiten genuen, Nafarroan ez daukagu bulegorik, lortzen genuen hitzarmen bat mintza praktika sustatzeko, eramango dugu Nafarrora, eta handik, ordutxo batzuk izango dira bazkidekin egoteko, eta beste proiektua lortzen genuen, kokatuko dugu Araban, eta handik, eta hori izan da gure barne zera, ez da, baliabide gutxi, zer egin handia, eta zentralizatuta dugu hori, ze utzi izan bagenu autonomoki eusteko tokikoek ez zeukaten baliabiderik. Orduan, horren egitura, bigarren mailako egitura bat egiteko, Araban, Nafarroan, ezinezko zera zeuden. Eta baditugu, instrumentala baditugu, Araba gara, da Araban nolabait harreman instituzionala errazteko instrumento bat, Nafarroko topagunea ere eratuta dago, baina zuzendaritza batzorde bakarrean nolabait hartzen dira erabaki guztiak, baina hori, esango neukena da, lurraldetasunaren elkartasun mekanismo guztiak Euskal Herriko begiradatik egin izan diela eta alzan einean. Barkatu, galderen zeran? Guk berriki onartu dugu elkartasun kutxa bat eratzea. Lehenago egiten genitxun, proiektu zehatzetarako zailtasunak zeuden kasuetan baliabide apur batzu jarri, baina elkartasun kutxaren sorrera igazko batzar nagusian onartu zaren topaguneak, eta orain falta zaiguna da dirua. Elkartasun kutxaren kontzeptu bat azera badauzkagu formulatuta, lehen diru sarrera lortu geuen igaz saldu genitxun bandero latatik, eta hortik tokiko proiektu batera joango da diruaren erdia, eta izan zen hori bat, eta gero beste lortutako etekinen beste erdia, une honetan bizi gaitzuen beste eraketa prozesu baten estrategikotzat jodan aisialdi sektorea artikulatzeko proiektuan inbertitzea erabaki da. Orduan, mekanismo txikia dauzkagu, hiru gutxi daukagulako, baina horiek martxan daude, eta uste hemen utziko dut. Nik ere... Zer geratu da erantzun barik, ez da? Nik nire lizentzia bokatu, orduan kontsilioa ere buruz izan gut, eta saiatuko naz motxian ikan gaina. Kontsilioa daukionez, hizkuntza politiketan are egiteko bilgunea da, kontsilioa dakizuen bezala, eta hemen alboan ditudanak gure bazkia dira, eta guk beti esaten dugu hori dela kontsilioaren handitasuna, alegia hainbat eragile, euskalgintzako eragileak bere bazki izatea, eta hori dela bere konplexutasuna, hori guztiak kudatzeak konplexutasun bat ere suposatzen duela, konoski. Beti aldarrikatu izan duena da, azkenean kontsilioa sortu zela, bazkideek euren kaxa egin ezin zuten hori egin ahal izateko, eta azkenean bazkideek euren kaxa hizkuntza politiketan eragiteko eragin mugatu izan zezaketen ez, batuta, elkar hartuta edo nolait, eragin ahalmena handituko zen ikuspegiarekin ez. Guk beti esaten dugu, gure proposamen politikoak zilegitasun dutela atzean duten babes horregatik. Ez dela idazkaritza aldetikan hizkuntza politiketan oso aditua garelako eta horrek ematen diolako garrantzia, baizik eta ulertzen delako kontseiluak hitz egiten duenean, kontseiluak proposamen bat egiten duenean, horren atzen badagoela beste bat erakunde euskalgintzako hori babesten dutenak. Orduan pixka bat, hor kokatzen dugu kontseiluaren izaera eta handitasuna, ez. Alde hortatik hori lantzeko nola egiten dugun, bi esparru aipatuko nituzke, batetik handakaguna da zuzendaritza batzorde bat, nun bauden irizpide batzuk zuzendaritza batzorde hori osatzeko, ez. Bai bazkideen tamaina desberdinetako bazkideak parte hartzen dute,
eremu geografiko desberdinetako parte hartzea bermatzen saiatzen gara, eta horrekin batera ere bai, arlo desberdinetakoen arteko oreka bat ere mantentzen saiatzen gara, izan kulturakoak, edabidetakoak, aholkulitza sektoreakoak, eta barrez. Oda pixka bat, hor kokatzen gara, edo horren bidez egiten dugu, batetikan interkooperazio lanketa hori, eta bestetikan lantalde espezifikoak edo sortzen ditugu, izan dizkenak arlokoak, aholkulitza sektoreko lantaldea, hezkuntzakoa, edo edabidena, ekimenek egiten duelako, baina gure kasuan lan munduko adibidez. Eta horrekin batera, eremu geografiko espezifikoetan ikusiko balitz behar bat hori lantzeko, adibidez orain Nafarroan daukagu, batzorde bat sortu da, Nafarroko errealitateei erantzutei begira. Orokorrean zuzendaritza saiatu izan du da beti pixkat ikuspegi nazionalekin jokatzen eta zentzu horretan zuzendaritza bakarra izaten, baina ikusten duguna da, sortzen direla errealitate bereziak eta eskatzen dutela erantzun espezifiko bat ematea, ez? Eta erronkari begira, nik hor ikusten dut, ez? Gure erronka dela azkenean bilgune izaera hori, maila kanpora begira zein barrura begira ere ikustaraztea, ez? Azkenean, askotan gertatu izan zaigulako, kontseilua hartu izan dela, Euskalgintzako beste erakunde baten gixen, ez? Guk aldarrikatzen duguna, bilgune izaera hori behar bezala transmititzen asmatu behar dugula, eta horren bidez edo lortuko dugula gure eragina areagotzea, ez? Horretarako, kanpoko eragileek ere horrela hartzea bultzatu behar dugu, baina bazkien aldetikan ere bai behar duguna da pixka bat lanketa bat egin, denak ere oinarrizko adostasun batzuk izateko eta bateratasun bat izateko gure jardunean, ez? Eta horri begira ere bai guk askotan aldarrikatu izan dugu, ez? Kontseiluaren proiektuan maila batean bazkidek euren proiektu bezala ikusi eta bizi behar dituztela, horrela ulertzen dugulako kontseilua, ez? Eta momentu batzutan ikusten badute proiektu horiek ez dituztela ikusten edo sentitzen eurena bezala, agian pentsatu behar dugula beste proiektu batzu garatu behar direla, ez? Baina pixkat ikuspegia guk lantzen dugunean bazkidekin hori da. Paperean eta RS idazten da, baina gero praktikara eramateko bere konplexutasuna ditu, ez? Nik zozer gehitu gure nauke, banakizuen zozer importantea aztu dutela, aipatu gure nauke Euskaraldearen esperientzia. Oiko elkarte sarearen baitako deskribapena indot, baina topagunearen ikuspegitik Euskaraldia antolatzearen arrazoia bat, hizkuntza praktika barriak lantzatzea gizartera hori bazen, baina bazen euskaltzaleen mugimendu zabalago bat eratzea eta Euskaraldiko lauren herri batzordeak sortu izan da, guretako izan da ikaragarria, eta hori izan da nolabait aldez aurretik propio bilatu dugun zerbait, eta hor osagaiak ezaguna dituzu, oinekaz urra honditan sartuko, lankidetza sozial instituzionala askotarikoen eragileen parte hartzea hori guztia ezaguna duzue, baina joango nazapura gure muinera barriro, ez da, eta hortik zer nahi genuen arrantzatu baita ere, arrantzatu nahi genuen azan, baita be, ia herri batzorde horietatik autoeraketa prozesu barriak sortzeko energia sortzen dan. Eta hori ez da evidentea, hori aipatu nahi nauen, ez da, badaukagu jente mordo bat lan bat egiteko prest, voluntario sare oso zabalak, baina autoeraketarako behar dan energia askoz potenteagoa da. Eta hori gaurkoan iruditzen jaten, badazala ideia garrantzitsua, ikusi dugulako, nola aktibatu diren herri batzorde horiek gero desaktibatu diren, gero aipatzea gure eraketaren konplexutasuna ikaragarri izan dela, eta hor koordinazio mai propioa daude, koordinazio maila Nafar gobernuarekin, jaurlaritzarekin, EP eta Euskal Elkargoarekin, hor nolabait hartzen dira, onartzen dira erabaki nagusia, baina gero lantaldean egozten dira, 3-5 batzordeko gure bazkiden foroan landutako proiektuak, eta gero saiatzen garena da, adibidez lurraldetasunean gu daukagun gabezia handienetakoa da, bazkide bakarra daukagu Hendaian, Intzaian elkartea, eta orduan hango erabileran arrazutako mugimendu zabalik ez dago, badaude Euskal Elkarte batzuk, baina Euskal Konfederazioarekin gaude nolabait lankidetza hitzarmen badaukagu, eta eurekin batera adosten ditugu estrategiak, egiteko erak, eta euren bidez egiten dugu lan nagusiki iparralden. Eta gero elkartasun kutsaren zeran arira ere, lehen aipatu dute
aixialdi zererako, artikulazio berrirako, inbertsio bat egingo dela, mugimendutik lortutako diru horrekin, baina iparraldean beste egin dugu azken 2 urteetan baita ere. Eta egia esan ez dauzkagu mekanismo oso arautuak eta horretan ari gara, arautze prozesu horretan ari gara, baina lehentasunetan eta guretako lurraldetasuna ere bada, horiek parean jartzen zaizkigunean, egin behar da. Eta, barkatu, eski asko esango nitu, azkena. Lehen, argazkian aipatu dut, gure oinarri sozialean 20.000 baski dauzkagula, eta ez dut aipatu datu badala, kalkulatzen dugula, 1.400 voluntario daudela, lan aktiboan, erdia lan jarraian, 700 bat, eta beste erdia lan puntualetan, ezta? Hor, lan puntual baterako, ero aldi baterako, lanerako prest egon daiteken jendarte asko zabalagoa da. Hori nola bideratzen dugu? Horrek dauka zer ikusizia komunitateakin, eta Idoiak idatuko da hori orduan mote jau, hitza Idoiak. Kaixo, eguardion denoi. Idoia Telleria Maritxarar naiz, eta olatukopen izenean nator komunitatari buruz hitz egitera. Olatuko aipatukoet, Euskal Herriko ekonomia sozial eraldatzailean saretutako proiektu, kooperatiba eta elkarteak osatzen dugu. Orduan, hemendikan, datoz pixkat estu inguruan jartzeatikan. Lehendabizi komunitatearen definizioa irakurriko izuet, eta denoi pixkat jartzeatikan, egunien jartzeatikan, bai? Olatuko betik, komunitatea eta izaera komunitarioa lotuta ulertzen ditugu. Norbanakotasunari, pertsonari garrantziak kendu gabe, komunitate baten beharra du gizakiak bizirauteko. Badakigu gizakia esentzialki soziala, kooperatiboa eta taldean aritzekoa dela. Komunitate batean jaiotzen gara eta komunitate horren barruan pertsona izatera iristen gara. Hau da, komunitateak egiten du gizabanakoa eta norbanakoak egiten du komunitatea. Komunitateren sorrera eta oinarria lankidetza da. Eta gizakiak komunikaziotik harago doan hartu eta eman baten baitan harremantzeko beharra du. Ondorioz, gizakiaren oinarrizko ezaugarri den heinean, beronen atxikimendu eta konpromisoa bereganatzeko sare komunitatearen eraikuntzak duen garrantzia eta tresna gisa duen potentzialtasuna azpimarratzekoa da. Ildo beretik, uste dugu komunitatearen lanketa kontzientea proiektu kooperatibista eta komunitarioetan beharrezkoa dela. Gizakea kooperantea eta kolektiboa den izakia da. Izaera horren baitan oinarritzen da. Ein batean, proiektu kooperatibo eta komunitarioan jarduna ere. Elkar kooperazioan komunitate oso baten biziraupen eta bizi kalitaterako balore justuen baitan. Kolektibo ikuspegia txertatuz. Taldeak inez, norbanakatasun utxetik beharrean. Eta kooperazioan lurralde komunitateri dagokiona, hau da, lurralde ekosistemari dagokionean, ekarpena eginez eta eraldatuz. Kooperatiba eta elkarteen baloren ardatza pertsonan datza, kapitalaren gainetik. Komunitaterako interesa eta eraldatu zein eragiteko nahia ageri dira. Kooperatiba proiektuak beraz, esentzian, komunitatetik eta komunitatearentzat sortua izan da, izaera komunitarioa dute. Finean, pertsonak erdigunean jartzen dituen ereduazari gara. Bizigarria eta bideragarria den proiektu baten baitan eraiki asmoz egina. Komunitate izaera landu gabe nekez egingo du aurrera oinarri horiek dituen proiektu batek. Oain galderai paus emanen diot, bai? Bidia. Lehendabiziko galdera Aitziber eta Aritzeri eskainetakoa da, bai? Zuen kasuan ba al dago komunitatea lantzeko estrategia kontzienterik? Zein da zuen erakundetako komunitateko parte? Zeinek osatzen du komunitatea ekan? Zeinek bertsozale elkartean? Zein da tresna edo dinamika konkretu dituzue zuen jardunean zuen hurbileko komunitatea indartzeko? Bizirik mantentzeko? Parte hartze modu edo mekanismoak? Ea ba, gu badaukagu ez da gure misioan komunitate zen hori eta lehenengo eta behin zein da AEK-aren komunitatea uste dut oso anitza dela ez da, lehenengo eta behin
Segurazki ekideok sartuko ginen komunitate horretan, baina ezin dugu ahaztu, gure gertukoenak, gure ikasleak, gure bezeroak, Euskara Planetan eta ibiltzen diran guztiok, ezta? Eta gure misioan izaten dugu, gure herri auzoetan parte hartze aktiboa izatea, alde batetik Euskararen normalizazioaren bidean kaleratera eta komunitate hori proiektu horretan implikatu, baina baita euskaltegira ekarri kalean sortzen diren proiektuak edo direla auzoko jaietan parte hartu, direla lankidetza puntualak. Uste dut euskaltegietako bateak zabalik egoten diela komunitate gertuen horren zerbitzura nolabait, bai, eta herri ekimeneko hainbat proiektutan parte hartzen dugu euskaltegietatik bertatik. Eta gero badago, nik uste dut, agian ja aeka beste makro batera eraman da, ez da, komunitate oso zabala eta lankidetzarako bide ematen duena, bai? Hainbat proiektutan hartzen dugu parte, esaterako Garabiderekin ere sinatuta daukagu hitzarmena, Kitsua hizkuntzan laguntzeko, kideak joan izan dira ara, laguntzeko, hortan gure esperientzia, ez da, helduon euskalduntzen esperientzia pixkat helarazi eta zelan lagundu asmatzeko. Eta uste dut komunitate handi horretan eta lankidetza mundu horretan korrikak ezaterako sekulako bidea zabaltzen digula, bai? Korrikan ikustut badala Euskal Herri mailan euskararekin ez da egiten den ariketa potentena edo potentenetarikoa, ez da, oso indartsua da, eta ematen digu bide hainbat arlo lotzeko, batetik aldarrikapena eta administrazioi begira eta abar, hainbat ekimen eta bultzatzen ditugu, baina baita herritarrekin, herritarrak auzo edo herri batzordetan antolatu, lanean jarri, hor bai voluntario sare sekulakoa lotzen da urtero. Aurten ere aipatu du, korrika atzeratu behar izan dugula eta horreuki dugu ez da elkartasunerako bide maitagarriak, iparraldean antolatu zen herrika, ez da, herritik sortua, eta gu aekari laguntzeko nahian, guk ezkatu gabe, eta hori itzela da, lortzea indar hori komunitatetik, itzela da. Gero ematen digu parada, beste urrutiagoko komunitate horrekin, diasporarekin lan egiteko, Euskal Herritik kanpo bizidan euskaldunen komunitate horiek, desberdinak, oso anitzak dira, eta zaila izaten da danak bateratzea, baina sikira 2 urtetik behin edo batzuk luzerago elkarlan hori, ez, azkenean lankidetza hori da, ez da, harremana mantendu, eta zerresanik ez, korrika aizpak, ez da, Bretañan, Korsikan, Katalunian, zabaldu diren korrika hoiekin lan egitea, gure komunitatea, hizkuntz gutxituen komunitate hori zabaltzeko eta lankidetzan aritzeko ematen digu parada. Ez da soilik karrera garaiko horretara mugatzen, esaterako iparraldeko kideak egoten dira harremanetan Bretañako korrika aizparekin, didaktika proiektu batzuk aurrera eramateko, eta abar, edo aurten Bilbon izan den hizkuntza gutxituen jardunaldietan parte hartzeko. Orduan nik uste dut oso komunitate zabala dela, zeintzu txikian ekideok eta egunerokotasun horretan ikaslok osatzen duguna, baina lehen esan bezala, benetan aekak momentu honetan herri barik ezingo litzateke bizi, eta hori ez da hola lausogarri izatearren errealitatea da. Guk oraindik herria behar dugu, eta
komunitate hori zabaldu, trinkotu eta harremanak egunerokoak dira. Bueno, bai, Bertsozale elkartean ere komunitateak garrantzi handia dutako. Zabala da, anitza da, askotan esan izan dugu barrutik erdi txiste bezala, eta kanpotik ez dakiz txiste bezala edo sekta bat gerala, baina, bueno, zein ez da sekta bat euskalgintzan ez, eskerrak batzutan. Baina, komunitate izaera hori sorreratik etortzen da, ez? Bertsolari behar hartzen dute, bertsolaritza bizi berritzezkeroz, garai hartan, 1985ean, antolatu behar dutela, eta berehala konturatzen dira, Imanol Azkanok anekdota kontatzen du, behaie bakarrik ez dutela lanik egingo orduan bertsozaleak behar dituztela. Baina hori ere erditxiste bezala kontatzen dana da, azkenean bertsolaritza zaintzeko, bertsolariak eta zaleak bilak behar dituzu. Horra hasten da lehenengo komunitatea eraikitzen, eta hori zabaltzen juten da, bazkidetzara, eta lehen aipatu duan bazkidetza horrek dituen ezaugarri parte hartzaile guztira, eta poliki-poliki bertsolaritzaz arduratzen dian beste eragile guztiekin elkarlana eskaintzen dula jartzen du, Euskal Herriko Bertsozale Elkarteak bere zehatzen, Badago ikuspegi bat ere, Bertsozale Elkartea dimensioz da handia da, eta badirudi bertsolaritza dan guztia bea kontrolatzen dula eta bere esku dagoela, Eta ez dut uste hori ala denik eta ez da ona litzatekenik ere, Lehen esan dugun hori, lekuan lekuko realidadea lekuan lekukoak ezautzen dute, eta alde hortan oso garrantzitsua da, eta komunitate garrantzitsuena esango nukenik bertso eskolen sarea eta bertso eskolen komunitatea da, Azkenean, lehen Maialen aipatu du baten batek, eta Maialenek botazun baita ere bertsolaritzaren kanpamentu basea diala, Eta, mekanismotaz galdetuta, Bertsozale Elkartea bertso eskolekin duen harremana zaintzea da gure komunitatea zehatzeko zeik nagusiena, Bestalde, bertsolaritza anitza da, gero eta anitzago, eta azkeneko zean, azterketa soziologikoan hori nabarmendu da, eta, karo, komunitate bateko parte gea, baina aniztasun hori denak kudeatu behar da, oso garrantzitsua da horren kontzientzia hartzea ere, Piskat hori izango litzake bertsolaritzak duen komunitate sekta hori. Eta gero beste sektatara pasata, hemen aipatu dira, euskalgintzako komunitateko parte sentitzen gehiago, kulturgintza, piskat hori gertatu zaigu, euskalgintzan oso kokatuta sentitzen geha, baina kulturgintzan ez dago hainbesteko sarerik, ez daukagu hainbesteko harremanik, eta gure azken gogoetan kulturgintzako komunitate horren falta somatu dugu. Eta piskat hor lanketa bat egoitea, Eta, guretzako ere garrantzitsua dana, nazioartean ere baduko beste komunitatea, gure azkenean ahozko improvisazio kantatuaren euskal adierazpidea, eta mundu mailan erreferente izan gintezkenak baita ere, bere bilakaerangatik eta Eta hor askotan eskatu izan dut zaigu, piskat komunitate hori saretzeko ahalegin bat egitea, Eta guk ez dugu asmatu izan, eta hemengo erakunde publikoek ez digute asko lagundu, bide batez, esango dut. Baina, piskat gure komunitatea hori da. Tresnatara junda, piskat, komunikazioaren gaia arbatza da, kohesiorako, gardentasuna eta gertu sentitzea eta iristea beste geruza, ahalik eta geruza zabalenea. Eta leheno, piskat ez dut aukera ikizan, Jasunek aipatu du elkartasun kutxa, guk ere elkartasun kutxa 2006-tik daukagu, eta bada ez elkartasun kutxa bea bakarrik, eta egitura ekonomikoari ere begiratzea gogoeta iteko garaian, beste gogoeta hirugarrena hori dugu, bat edukia da, bestia nola egingo dugu, bestia da zerekin egingo dugu. Eta horren gainean gogoetatzea, eta horren bueltan tresnak eraikitzeare oso komunitate egiteko modu garrantzitsua da, azkenean egitura deno dakigu, ekonomiak izaerak aldatu ditzake, helburuak aldatu ditzake, eta guk horretan elkartasun kutxarekin esperientzia oso ona izan dugu, elkarteen artean desoreka handia zeolako finantziazio gaitasunean, hori orekatzeko tresna bat sortzeak izugarri trinkotu du komunitatea, eta are gehiago bain kontuatu geha, beste behar batzuk ere badiala, behar bertsolarien egoera oain pandemia garaian, horri nola erantzuten dio, zeinik erantzuten dio, eta baita ere lehen esan dakoa ekonomiak behar, gu elkarte izatetik, 6 elkarte, 100 langile izatera pasatzean, zure helburuak, zure egiteko moduak, zure ausardiak ere aldatzen dijoaz, eta batzuk ausartago izango dira eta beste batzuk ez, baina pixkat mekanismo batzu landu behar ditugu,
horiek bermatzeko zure izaera. Bazkide kritiko batek behin bilera batean esan zian, lehen bertsozal elkarteak egin behartzan egiten zuen, eta baina aldun egiten du. Eta, bueno, ez dago gaizki esana ez, baina, bueno, orduan ikustet, komunitatean ere egitura inguruko hausnarketa horiek egitea eta nolako egitura ekonomikoa nahi dugu hausnartzea oso elementu kohesionatzaile izan daitekeela baita. Da, bigarren galdera, Topaguneko Jason eta Kontseiluko Ikerrentzat. Interkooperazioa eta eragileen arteko lankidetza komunitate moduan ulertzen badugu, zuek Euskal Hiztunen komunitatearen parte eta eragile zarete eta era berean Euskalgintzako komunitateko kide eta eragile ere. Zein da zuen iritzian, hizkuntza komunitateri egiten diozuen ekarpen nagusia? Topagunearen komunitateko kide zeintzuk dira? Zatikatu eta diseminatuko bagenu, zeineko osatzen du? Eta kontseiluari dagokinean? Bai, nik bereiztu gura nituzke bi plano, eta muinean jarriko nauke lehena dela euskaltzale jentea artikulatzeko, trinkotzeko, komunitatea nolabait artikulatzeko okazioa dauka Topaguneak bere sorreratik, lehen euskal elkartea sortu zenetik, euskaldunan nun daude, euskaltzalean nun daude, bildu gaitezen, eta zer behar dugun euskaraz bizitzeko antolatu daigun. Eta, bueno, horren baitan kabizen zan baita be, aldarrikapena, exigentzi maila, kontzientziazioa, ez da? Eta gero, ziklo ezberdinak egon dira horretan guztian, baina euskaltzale jentea biltzea da. Gero etorri ziren sektoreak, gero etorri ziren, da zer egingo dugu, komunikazio sistema bat antolatu geuretzat, ez da? Geure burua ikusteko, gertuko komunikabideen zeratan, ez da? Gure herrialdizkarietan, geu kontatuta, eta geure hizkuntzan, erose sortuko dugu, isialdia, horreta gazteentzako, mila gauza egin di horren bueltan, esango nuke sistemikoki nagusiki euskal elkarteak kulturgintzarekin lotuta, kulturgintzatik dator euskal elkartea eta euskalatik dator, baina kulturgintzarekin zeharo lotuta egon dia gure euskal elkarteak, eta kulturgintza landuko dagoeneko 85 seguruenik, danak espadia, beste sektorea leku batzutan bai, beste leku batzutan ez. Baina pertsona norbanakoak saretzeko eta trinkotzeko eta alduntzeko jaio ginen eta horretan gabiltza. Nola edatu zen gure mugimendua? Lehengoko euskara elkartea sortu zen eta esango nuke bi lanketa berezi aipatu aldirela, ez da? Aedek eman zuen alde batetik pentsamentu mailan eta adorez eta atzeginezen lana eta txepetxen teoriaren zabalkundea eta egon zen hildo bat eta bestea praktikaren eremua, ez da? Eta gure buruari izan diogu baita ere Topagunea praktika komunitate badala baita ere, bai? Pentsamendua partekatzen da, leku batzutan gehiago garatu da, beste batzutan ezain beste, baina praktika komunikatearen idea ere bada, nolabait guretako urteko proiektuen azoka elkarrekin partekatzea zer egiten ari garen, eta hori leku ezberdinetara hedatzea, hori da egunerokoa, eta gero azpimarratzea sortu diren behar horiek ez direla, alde batetik badagoela berariaz euskara lantzeko hildo bat, baina gero komunitateak ze behar du hori sortu daigun euskaraz, orduan oso lotu izan da egiten dena, eta seguruenik zera arlorik ikusgarriena toki komunikabidena izan da eta prestigiatuena, eta horrek bai nolabait ematen zion prestigioa egiten ari zen lanari, baina gero halako loraldi bat aipagarria prestigio hori auki duen zerik ez da egon, ez bada oin euskaraldiarekin etorri dena, baina ja ez da sektoriala, ez da ja beste gauza bada. Eta barriz komunitateen lurzoru horretan ikusten ari garena, banetako posgarria da, une honetan egosten ari dan labako proiektua, ez da, hemen Gaztelu plazan irekiko dan proiektuarena, hori ere txikia izango da, baina dago, Iruñako bihotzian, eta hor bildudan komunitate anitza askotarikoa, aurpegi berriak, eta nolabait, bai bilgune bat emateko euskaltzale jenteari, bai kultur sektore moduan, bai bertako produktuen lanzamenturako, eta badakit ideia gehiago ere badaudela, Aiaraldeko entzun dugu, ikaragarria, ez da?
gauza xumeagoak ere, baina oso lotuta horeretakoak, laba izaterakoak ari dira, odole mailen zera hori antolatzen ez da, orduan zer behar da komunitateak, hori oso lotuta dago, eta topagunetik egiten duguna da antenatxoak. Ez, gero elkartrukeak egon daitezen, ze hori guztia ezin da antolatu Euskal Herri mailan, baina bai alda, nolabait zabaldu eta lagundu aldan einean, ikusten danean zorze gorputza hartzen dauela. Orduan nik horri erreparatuko nioke alde batetik, gero dau Euskaraldiko komunitatea. Eta horia da gizarte zabala, ez da inbeste euskaltzale jentea eta muineko pertsona hoien nolabait antolatzea herrietan, bada Euskal Elkarteak ez dauden herriak askoz gehiago dira, Euskal Elkarteak dauden herriak baino, ez da, eta hor alde batetik Euskaraldiak antolatu duen tresneria hori guztia eta hor komunitatea oso zabala da, eta enpresak ere hor daude, entitateak, askotarikoak, eta hori ia asmatzen dugun, hori artikulatzen, eta horrak kuldu lana egiten, baina aipatu gure neuke, guretzat, eta lehen aipatu dut, aldaketa zera sakonean sartuta gaudela, esperimentaziorako gaudela orain, ez da, oso zaila dela, komunitario jentea modu iraunkorrean aktibo aukitzea, gizarte baldintzek ez dago laguntzen, eta une honetan buruan daukaguna da, euskaltzale aktiboen sare bat osatzeko, proiektu bat lanean gabiltza, Euskal Elkarterik ez dagoen lekuan ere, modu jarraian, pertsona horiek, sarri Euskal Elkartek ez daukate ez liberazioak, ez baliabideak, etengabe bazkidekin harremanetan egoteko, euskaltzale jentearekin harremanetan egoteko. Baina topagunetik modu bateratuan eta herriko lanaren osagarri hori egin liteke. Eta hori antolatu guran gabiltza, hori ikusiko dugu nola gero josten ditugun elkarten lanak egituratu gabe, baina euskaltzale sare aktibortako kide egiten diren euskaltzaleen lanak, eta hortxe daukagu erronka, ez? Nola beraien baliabidea denporak eta antolatu, herriko elkartetara zeratu, eta hori da apur bat ikusten dugun esperimentazio bide bat ikusteko ia militantzia modu barriak eta harinagoak, likidoagoak nahi duenak asko eman, nahi duenak gutxiago emateko hori elikatzeko gai garen. Gure kasuan esan dut ez, hizkuntza politiketan eragiteko bilgunea garela, eta zentzu hortan, askotan aipatzen dena gurean da, alderdikeriak eta saihestearen ikuspegia izan da, euskararen beharretatik hitz egiten dugula, ez? Guk kontseiluak hitz egiten duena, euskararen beharretatik hitz egiten duela. Uste du zuzenagoa litzatekeela esatea, euskaraz bizi nahi duen komunitatearen beharretatik hitz egiten dugula, luzeagoa litzateke, baina... Uste dut zentzu hortan, komunitateari zer eskintzen diogun, gure bokazioa azkenean komunitatearen behar eta interesak politika publikotan eragina izan dezaten eta politika publikotan gauzatu daitezen eragitea, ez? Orduan pixkat, kontseiluak hor egiten du, hor egin nahi du dintzat bere ekarpena, ez? Eta zein den gure komunitatea edo, gure komunitatearen oinarri nagusia gure bazkia dira, gure bazki erakundea dira, hor esan dut, arlo desberdinetako bazki daude, 25 bazki dira, eta, hori da oinarri nagusia. Uste dugu eta gure nahia ere bada, bizka bat, bazkide horien ordezkari nagusietatik aparte ere bai, bazkide horien kidegora ere iristea, eta bizka bat horiek ere kontseiluko komunitateko parte sentitzea, ez? Eta uste dut hori badela, badukagun erronka etengabeko bat, hori landu beharrekoa. Eta gero, beste bi kontutxo aipatzeagatik, bat, hemen ere aipatu delako batean eta bestean, nazioarteko komunitatea, hizkuntza gutxiagotuetako ordezkariekin, bat, estatu mailan badako gusaritxo bat osatu da, eta haiekin badabiltza lankidetzan, eta bestea, Europa mailako hizkuntza gutxiagotuen sareko kide gara, heleneko, eta bertan parte hartzen dugu, eta horrela aritzen gara, ez? Eta azkeneko kontu bat aipatuko nukena, leheno hasieran Paulek ere esan duena, ekainan 19 egin genuen ekitaldi bat, batuz aldatu dokumentua edo aurkeztu genuena, eta bertan plantatzen genuena zen azkenean, hizkuntza normalizazioaren auzia zehar lerroa gotzak jotzen badugu, eta azkenean guztion erantzukizuneko kontu bezala ulertzen baldin badugu, bestelako eragileen parte hartza eta erantzukizuna ere hor behar dugula, eta zentzu hortan, nahiko genuke, lanketa honetan, bestelako gizarte eragileak ere, maila batean, dinamika horren parte sentitzea, eta bereena ere badela ikustea, ez?
Eta horrek, noski, planteatu duena da, guk hainbat eragile interpelatu ditugula, bereiek ere osatu dugun proposamenarekin bat egin dezaten, eta bueltan ekarri dezakena noski, gu ere interpelatzea, eta gu ere beste komunitate bateko, batzuetako partaide izateko planteamenduak egitea, eta hori ikusiko dugu zer datorren, baina uste dugu bide hori arakatu beharreko dela, eta landu beharreko dela. Osongi, eskarrik asko denoi, ez dakitu hain itxiera emateko. Bueno, iztera joko deu, nahi baldin badezue altxata... Martxa. Azkenengo itxieratxo bat eman egin nion jardunaldiari, pixka eguna bete-betea doa, ez? Astelena izateko ere nik uste txute on bat eman digula gure buruai. Bi helburu ere euskan, jardunaldi honetan, barruranzko begirada bat izan nahi izun euskalgintzakoa, eta begiratu horri ekonomia sozialaren betaurrekoa jartzea. Uste dut bi helburuak betetzen asmatu deula, uste dut egin degula ariketa polit bat barrura behirazkoa, eta gure desira izango litzateke, ez da hila hontan gelditu. Izan da hila zerbait berriaren ernamuinare, bai. Itxiererako ekarri dugu Txakur Gorria kooperatiba, pixkat itxiera ere, harina eta ikutu artistikoarekin egiteko, lau neska dauzkagu hemen, ilustratzaileak eta bertsolariak, orduan nahi baldin baduzue, jun ekartzen zuen, ez dakit nola ilustrazioa jarri eta azaldu nahi dezuen, zuek. Eta eskerrak ematen itxi nahi den, dozki, torri txaten guztiei, bai entzule, bai izlari, uste eskuzabaltasun handiak egindako ariketa indeula, eta izan da hila zerbait berrian hasiera, bai. Horren beste lur, hainbeste laino, biztan eta ezkutuan, zubitenteak, zubi jausiak, badira elkar puntuan, gai pila utzi duzue gure, margotaitzen enbutuan, ea bostordu nola laburtzen, diren 20 minutua. Bai bostordutan kabitzen dira, beharra dina bizipen, marinek eta malenek egin dute alik ta politen, tagu ondoan hasiko gera, mingainari eragiten, ea asmatzen degun nerea kuadernoa desegiten. Aipatu dute lehen Mariluzek bota zuen esatea, politikoa bihurtu dela presentzialitatea,
Gaur katakraken azemimoa, hau da aukalitatea, ona etorriz ere egiten dugu komunitatea. Horrela ere egiten dugu hemen edo zeinek daki, atera gera zuen aurrera, gu ausart baino lotxati. Ez dakit ziur zer jardun geran, astelen goiza izaki, gu egon geran presentzialki, edo erdi presentzialki. Gutxienean bakarren batzuk eutsi dute parez pare, komunitate sendo baikara, egiten gaituna talde, ta berdin dio izan astelen, ta egon lo egin gabe, hauta gehiago egiten dugu guk gure sektaren alde. Gure lekua egin nahi dugu guk gure sekta xumean, bitz gaurkoan entzun ditugu, hogei aldiz egunean. Igual txupito bat hartu behar, berriz entzun degunean, ez dakit baina zehazki zer da bizitza erdigunean. Milaka aldiz esango zuten aldi guztiak batuta, igual hobeto ginateke bai txupito bana hartuta. Nik ere pozik jarriko nuke hitz hori tatuatuta. Hori da ondo bizi nahia eta alba da ondo kobratuta. Beraz nik orain ez dut jarriko zure esana aldrebes, gure kasua gaur izpidera ekar dezagun mesedez. Ogi bidea, bizi bidea, aipatu litezke berez, rokan roletik ezin da bizi, ta bertxotatik ere. Nahiko sufritu beharko dugu, bai bizigaren artean, bertsolariok jarduten dugu horren zen militantean, baina apurka zartuko gara ta urteak bitartean, aritz toki bat gorde zaiguzu bertsozale elkartean. Igual toki bat gordeko digu ze horretan da jakintxu. Guk gure bate sortuta degu badakit ta badakizu. Euskal Herrian militantzia, indarreta konpromisu, zerbaitegatik da gure lurra, elkarteen paradisu.
Hainbat elkarte sortu baitira beharra izan den gixan, gu urte baten sartuko ginen kooperatiben gerizan, eta polita dirudi baina erraza ezin zen izan, gure aurpegia ikusi behar zen bai goiz hartan notaritzan. Ezin da hemen argia saldu gu joan ginen eguna, gogoan garri izan zen oso zuk badakizu laguna. Lehen kuadernoan hortxe jarri dut, esandakoen albuma, ta maiuskulaz apuntatu dut, hanka sartzen bilduma. Guk ere hanka sarritan sartu dugulako honezkero, baina ikasiz goaz bidean elkarrekin ta urtero. Berriz ez dugu sarri izan nahi notarioen bezero, ia musu bat eman genuen ura sinatu ta gero. Txikira pasako naiz, ta ez gabiltza oker bota beharko hainbat, ondorio eder badaudelako hemen, nahiko bide laster, teoria oso ondo, eta praktika zer. Teoria oso ondo, eta praktika zer. Gauzak zailtzen baitira horraino heltzean, praktika uzten dugu sarritan etxean, taldana egiten dugu parean jartzean, eskultura, bi eskultura gara kamino ertzean, bi eskultura gara kamino ertzean. Ta batzuk pasa dira, ondotik autoan oso argi ikusi da, amaiketakoan dena hain horizontal parez parekoan, batzuk hor eserita besteak kanpoan, batzuk hor eserita besteak kanpoan. Gero ere izango da, hortik mila kexa berdinak omen ginen, ta gero sorpresa, hau zer da elkartea, hau zer da enpresa, beti bereiziaz langile eta bolondresa, bereiziaz langile eta bolondresa. Bat beti bolondresa, bestea printzea beharrezkoa orain, hortaz aritzea eta etorkizuna, hobe oraintzea, bazkaltzera joatea, da elkar zaintzea, bazkaltzera joatea, da elkar zaintzea.
Elkar mimatzea da guk dugun mania, bereizi eta ez bereizi, gua eta nia. Irasuegik ere bazuen mamia, noiz etorriko zaigu gure tsunamia, noiz etorriko zaigu gure tsunamia. Tsunamia badator, dardarka okotxa gaurkoz behintzat ederki, pasadegu goizatanik ekarri nahi det, estitxun ahotsa partekatu dezagun, borrokaren poza partekatu dezagun, borrokaren poza. Bidean izan arren mila kriki-kraka, mugimendu bizi bat garata aparta, segiko dugu tente edo arrastaka, pausu baldarrez baina txirrikitxarraka, pausu baldarrez baina txirrikitxarraka.